Hasiko gara udal batzarra, azkeneko udal batzarra, abendukoa. Hasi aurretik Bildosola jauna eta Uribe dela Espeia anderea ez daudela adierazi. Eta besterik gabe, 180. puntuan, Getxoko udal batzak 2022ko azaroaren 24an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez dago komentariorik, beraz 181. puntura pasatuko ginateke. Kudeaketa, zerga bilketa eta ikuskapenari buruzko udal ordenantzaren aldarrastapena behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamena da lehenengoa, behin-behinean onetziko da kudeaketa, zerga bilketa eta ikuskapenari buruzko udal ordenantzaren aldaketa espedientean erazkin gisa jasota dago, aldaketa proiektuan. Bigarrena, aldatutako testua behin betiko onetzi ostean Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo egunean sartuko da indarrean toki ogasunak arautzen dituen abenduaren 16/9/2005 foru arauaren 15. eta 16. artikuluetan xedatutakoa betez. Hirugarrena, ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki organo 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala interesdunek espediente aztertu eta komenigarria jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jende aurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da, baita lurralde historikoko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin betikotzat jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Ugarte jauna. Egun denei, alkate Andrea, eskerrik asko. Kudeaketa, bilketa eta ikuskapenerako udal ordenantza 2006. irailean onartu zen, eta partzialki aldatu 2014. azaroan. Eremu horiek arautzen dituen foru araudia aldatu eginda aldi horretan. Administrazio elektronikoak ere bilakaera izan du. Ikuspuntu materialitik, herritarrek eta administrazio publikoek eskura dituzten bitartekoak, eta legearen ikuspegitik, oinarrizko araudia. Asimismo, la ley barra... Era berean, Euskadiko toki erakundei buruzko apirilaren 7ko 2/2016 legeak lehen xedapen gehigarriaren 2. zenbakian alkatetzak gaitzeko aukera aurre ikusten du. Ordenantza fiskalak aldatu ahal izateko, nahita ez aplikatu beharreko lege aldaketetara egokituz. Baldin eta baldintzak aldatzea edo zenbatekoak eta ehunekoak automatikoki egokitzea badakarte, eta osoko bilkurari horren berri ematen dio, berretz desan. Proposamen honek 2.2 artikuluan jasotzen du gaikuntza hori. Gainera, ordenantzaren testu osoa hizkuntza inklusibora egokitzea proposatzen dugu. Hasierako proposamenean bide telematikoa nahitaezkoa zela ezarri zen. Proposamen hori puntu honetan bertan zuzendu egingo da eta beste aukera batzuk ere jasoko ditu. Hala nola aurrez aurrekoa. Gainera, herritarrek udalangile gaituak izango dituzte hala eskatzen dutenei laguntzeko. Halaber, ordaintzeko moduak eguneratzea proposatzen dugu. Ordenantzak gaitutako ordainketa modu guztia jasotzea da helburua. Hau da, banku eta kutxa laguntzaileetan aurrez aurre edo telematikoki, Getxoko udalaren administrazio elektronikoko bulegoaren bidez, Eusko Jaurlaritzaren ordainketa pasabidearen eta bertatik eskaintzen diren bitartekoen bidez, eta azkenik ordainketa gutunean bertan esarritako beste ordainketa modu batzuen bidez. Gaur egun adibidez 2 suma sartzen da. Geroratzeko eta zatikatzeko prozesuak, kartaren bidezko ordainketak edo diru sarrerak itzultzeko eta banku helbiratzeak modu argiagoan idazten dira herritarrentzat. Proposamen honetan. Azkenik, premiamendu providentzian sartzen diren ordain agirien gutxieneko zenbatekoa 9 eurotik 12 eurora igotzea proposatzen dugu, helburua foru ogasunak ezarritako prozeduarekin koordinatuta joatea da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, amiga Anderea. Bai, eskerrik asko alkatea, egun on denoi. Bueno, como en muchas otras ordenanzas... Beste ordenantza batzuetan bezalase beharrezkoa zen hauze berritzea. Esan den bezala ordenantza 2006koa da eta horregatik berritzea beharrezkoa zen. Proposatutako aldaketen barruan eskertzen da esfortzu egitea hizkera inklusiboak gehitzeko eta guk hori beti azpimarratu dugu. Faltan botatzen dugu hala ere beste aldaketa batzuk egitea eta horregatik guk 3 emendakin aurkeztu ditugu. Lehenengoa lotuta dago botere batekin. Alkateak boterea dauka aldaketak egiteko ordenantza honetan eta guk proposatzen dugu osoko bilkurara ekarri behar izatea honesteko eta soilik kontu ematea ekartzeko. Horrez gain proposatzen dugu behe
beherantz egokitzea kopurua ordaintzaileentzat. Izan ere, uste dugu krisialdian gaudela eta ezin dugula 150 eurora arte pentsatzea ordainketa erraza egitea erraza dela pertsona horientzat. Horregatik, 80 jaistea proposatzen dugu eta hirugarrenean eskatzen dugu gainerako taldeek bezalase bermatzeko zuzeneko arreta izapidetxeetan, ez soilik arreta telematikoa. Horrela, arrakala digitala handiagotuko genuke eta ez da bidezkoa kontuan hartuta gizartea sarkituta dagoela eta sarbidea murriztua dela. Hori arazo bat da eta denok ikusten dugu, baita gobernu taldeak ere. Eta horregatik emendakin asko daude osoko bilkura honetara proposamenak ekartzeko. Hala eta guztiz ere pozik gaude, azkenengo hori kontuan hartuko delako. Eta gure emendakinez gain, gainerakoek proposatutakoari erantzungo diot. EAJ-ari dagokionez, esan beharra dago eskertzen dugula aitortu izana emendakin honekin jasotzea beharrezkoa dela egin daitekeela gaitutako langileen bidez, hau da gaitutako langileekin egin ahalko direla izapideak. Oraindik ere esaten da ezin dela paperean egin horrelako izapiderik, baina ez daukagu oso argi. Posiblea izan beharko litzateke arrakala digitala, eten digitala hor dagoelako eta batzuek ez dutelako identifikazio elektronikorik. Zer eskatzen dugu ba? Eskatzen dugu pertsona horiei errasteko izapidea, berme berberekin. Eta gure ustez emendakinak ez du hori argi usten. Alderdi Popularrari esan behar diogu alde gaudela. Guk epea handitzearen alde gaude ekitaldi osorako eta gainera bizuma sartzearen alde gaude ordainketa modu bezala beste administrazio batzuek eta udalek hori egin dutelako. Garaia delako gobernu taldeak esan bezala modernizatzeko. Baina zalantza bat daukagu. Ez dakigu zuek zuzeneko izapideen alde egiten duzuen, espero dugu eta uste dugu baietz, baina hori ala balitz, ados egongo ginateke eta EH Bilduri gauza bera, hildo beretik. Aurreko emendakinetan bezala, ados gaude zuen proposamenekin, gure emendakinen helburu berbera dutelako. Horregatik alde bozkatuko dugu horietan ere bai. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Díaz Andrea. Mi esker, alkate Andrea, egunon denori. Bueno, como se ha dicho, esta Esan bezala, de gestión, recaudación y ordenantza hau aldatuko da, eta gobernu taldetik esan den bezala, inspección, perdón, que se propone para su aprobación proposatzen da ordenantza aldatzea behin-behinean, eta dentro del calendario normativo para este araudiaren egutegian sartuta zegoen ekitaldi honetarako aldaketa hori. Eta 2021 bateko tokiko batzordean onartu zen eta proposamen honekin hori betetzen da besterik gabe. Guk uste dugu proposamen teknikoak betetzen dituela eguneratzeko helburuak. Arauak hori esartzen du eta nabarmentzekoa da ordainketa moduak eguneratzen direla ordainketa gutunean jasotakoaren bidez. Horrez gain, alkateak ahalmena izango du nahitaz bete beharreko aldaketak egiteko eta idazketa hobetzen da testu osoan eta batez ere hizkera inklusiboa gehitzen da, nabarmentzekoa dena. a las enmiendas. Emendakinei dagokienez positiboa da ikustea talde guztiak ados egon garela. Beharrezkoa delako 4. puntua aldatzea 17. artikulua. Horrela, administrazio prozedura erkidearen legea beteko dugu administrazio publikoetan. Eta gure ustez gobernu taldearen proposamena egokiena da helburu horiek betetze aldera. Izan ere, garrantzitsua da lehenestea telematikoki izapidetu ahal izatea eta aldi berean zuzeneko arreta bermatuko da izapide guztietarako eta hori garrantzitsua da. Alderdi Popularraren emendakinei dagokienez txosten teknikoan azaltzen da ez dela bizuma jasota dagoelako beste ordainketa modu batzuen barruan. Hala ez da beharrezkoa epea zabaltzea helbideratzeko zergak izan ere. Txosten teknikoan jasotzen den bezala, emendakinei dagokienez, esaten da arloak epea zabalik duela epemugarik gabe. Epemuga bakarra da ekitaldian bertan egitea. Eta ez da horrela berandutu behar hurrengo ekitaldirako. Eta Elkarrekin Podemosen proposamenei dagokienez, zorrak zatikatzeari dagokionez, guk uste dugu ez dela beharrezkoa araudia horrela aldatzea. Izan ere, arauak berak errasten du salbuespenezko mekanismo bat, pertsona batzuentzat baldin eta malgutu behar badituzte bere ordainketak egoera ekonomikoa kontuan hartuta. Eta horregatik guztiagatik, gobernu taldearen emendakinaren alde bozkatuko dugu eta ez dugu besteen alde bozkatuko. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, bueno, ordenantza honen egiten den moldaketa da moldaketa teknikoa. Ustez,
baina bai nahiko esanguratsua da 17. puntuari lau talde politikok, edo 5 talde politikok, zuzenketa bat egitea eta zuzenketa egitea zentzu berean. Azken finean, lau zuzenketa berdin horiek edo berdintzu horiek adierazten dutena da, zer nolako garrantzia ematen dion udal gobernu talde honi batzorde informatiboei. Batzorde informatiboetan entzun beharrekoak entzun genituen, justo hau esaten genuelako beste izapide batzutan salatu dugun bezala. Hau da, ezin zaie herritarrei izapide telematikoa inposatu. Legeak ez baituelako horretarako baimenik emoten. Baina, hala ere, gobernuak eta gobernuko ordezkariek behin da berriro esan digute horretarako badaudela udal teknikariek eta udal teknikarigu baino beto jakingo dituztela gauzak, eta beti bere horretan tematu izan dira, eta bere horretan tematu izateak nora eraman gaitu, batzordean ezin izan dugu jarrera amankomun bat adostu, eta talde bakoitzak aurkezten dau bere zuzenketa. Egia esateko aurkeztu zentzu horretan, 17. puntuari aurkeztu zaizkion lau zuzenketen artean, gobernu taldearena eskazena iruditzen zaigu. Eskazena iruditzen zaigu aurrez aurreko izapidetze aukera ez aipatzea ordenantzan bera, eman ditzakelako beste ikuspuntu batzuk ordenantza irakurtzen duen herritarrei. Decíamos que sería deseable Desiragarria izango litzateke informazio batzordeak baliagarriak izatea eta lau talde politikok emendakin berbera aurkeztu behar ez izatea batez ere kontuan hartuta informazio batzordeetan ukatu dela guk esandakoa. Ordenantza puntu honetan ez dagoela ondo idatzita ez duelako legea betetzen. Hori gertatu da beste kontu batzuetan eta beste izapide batzuetan udal honetan eta hori komentatu dugu orain dela 3 hilabete. Adibidez hori gertatu da dirulaguntzen ordenantzarekin edo etxebizitzarako dirulaguntzekin, baina beno, suposatzen da teknikariak hor daudela udalean eta oposizioko taldeok ez dakigula ezer horren inguruan. Informazio batzordeak lanerako lekua izan beharko lirateke eta ez gatazkarako eta ziurazki hori izango balira benetan ez lirateke emendakin hauek aurkeztuko. Eskazena da gobernu taldearena esan bezala. Izan ere hori da bakarra lehentasuna aipatzen duena eta beste kontu bat alde batera uzten duena. Izapide modalitate bat aipatu gabe uzten du eta ez du esaten pertsona fisikoek eskubidea dutela izapideak zuzenean aurkezteko eta horrek interpretazio okerrak eragin ditzake beste emendakinek aipatzen dute. Horregatik guk beste emendakinen alde bozkatuko dugu eta ez dugu gobernu taldearen emendakinaren alde bozkatuko. Logikoak direlako beste onak. Babestuko ditugu Alderdi Popularraren beste 2 emendakinak gure ustez herritarren ulermena eta izapidetzeak egiteko gaitasuna hobetzen dituztelako eta gauza bera egingo dugu Elkarrekin Podemosen emendakinen aurrean. Izan ere, uste dugu legea betetzen dutela emendakin horiek guztiek eta ez dutela eskumen guztien eskuordetzea errazten. Batzuetan besterik gabe honesten ditugu puntuak eta galdezkeak egiten ditugu. Horregatik emendakinak babestuko ditugu eta abstenitu egingo gara ordenantzan bertan. Ederto, eskerrik asko, Andre jauna. Gracias, alcaldesa, egunon guztioi. Eskerrik asko, alkate anderea. Lehenik eta behin, eskerrik asko. Eskerrik asko hizkera inklusiboak gehitzea eta egokitu izana hizkera berrira. Bigarrenik, araudi honek akatsak ditu. Gu ez gaude hemen arazoak sortzeko, eta nik uste dut araudiak ez dituela arazoak ebasten eta berriak sortzen ditu. Adibidez, banku helbideratzeari dagokionez, emendakin bat aurkeztu dugu epea urte osora luzatzeko. Ordainketa bat helbideratu nahi duzunean ez dizute usten edo noiz helbideratu 21. mendean. Ez bazaude zerga egutegian, eta hori soilik teknikariek dakite, ez dizute usten helbideratzen. Helbideratu nahi dut, aizu, utzi behar didazu, ordainduko dut bankuan eta gero kobratuko didazu. Ez dizute usten hori egiten, ez dute onartzen papera, eta hori oso larria da, eta deitzen duzu bankura eta bankuak esaten dizu. Ez dute zer nahi udalaren inguruan. Ez dut erantzukizunik hartuko horren inguruan batzuetan, haiek egiten dute eta udalak ez du ondo kudeatzen eta hurrengurtean ez dizute kobratzen. Beraz, bankuek ez dute onartzen, ez direlako fidatzen udalaz, eta hau ez da hemen konpontzen.
Udalak edozein momentutan egin behar du helbideratzea baldin eta herritarrek hori nahi badute. Beraz, arautegi honetan ez da hori onartzen. Beste emendakin batean bizuma gehitzea proposatzen dugu. Naiz eta hori esaten du ordainketa gutuneko beste modu batzuk onartuko direla, baina bizuma jarri beharko genuke ohikoa delako eta jaso beharko litzatekelako. Jasotzen bada gutunean ondo eta bestela ondo ere bai, baina ordenantzan jaso behar da. Ordenantzan badago gutunen agertuko delako, baina ordenantzan jartzen ez bada ez da agertuko. Beti ere egongo da teknikarien menpe eta horrez gain arazoak sortzen dira eta nirekideek esan dute araudia sarri duzue. Eta salbuespenezkoa da 17. artikuluan obarietarako beste ataletan aitortzen dituzue formula guztiak administrazioarekiko harremanetarako. Esaten duzue soilik egin ahalko dela telematikoki eta hori ilegala da, argi eta garbi. Legeak esartzen du argi eta garbi telematikoki zuzenean egin daitekeela eta egin daitekeela Korreosen bulegoetan, Espainiako edozein tokitan, egin daitekeela kontsulatuen bulegoetan, beste udal batzuen bulegoetan, beste autonomia erkidego batzuetan. Hau da, administrazio prozedura erkidearen legea bete behar da eta horrek beste prozedura batzuk esartzen ditu. Beraz, egin duzuen bezala beste atal batzuetan arauketa honen barruan ez dakit zergatik mugatu duzuen kasu honetan. Eta itzitik emendakin batean jarri duzue lehentasunez erabiliko direla izapide telematikoaek. Lehenik eta behin egainatzen dituzue herritarrak. Hauek dira bitartekoak, telematikoa, presentziala eta bar. Hori guk aurkeztu dugu gainerako taldeok eta honek engainua sortzen du. Beraz egin beharko litzateke eta gainera sinadura elektronikoarekiko ezagutzarik eza sustatzen du. Batzuetan sinadura elektronikoa eskatzen da, izenpe, ziurtagiri digitala, nan elektronikoa, PIN, hori guztia existitzen da, baina horrek behartzen zaitu administrazioarekin lotzera eta bai, behartu alzaitu funtzionarioak, baina zuk eman behar duzu zure nana, zure izenen egongo delako. Beraz, berari helduko zaio posta elektronikoz eta gian ez dauka. Ezagutzarik eza dago, ez dakizuen nola funtzionatzen duen. Ez dakizuen nola funtzionatzen duen sinadura digitalak. Administrazioa, karpetaren bidez edo espedientearen bidez erantzuten duelako sistemaren arabera. Baina batzuek ez dute posta elektroniko horik, ez dakite telefonoa erabiltzen. Beraz, naiz eta aholkatzen duten eta teknikariak dauden. Horretarako, atera behar diozu sinadura elektronikoa eta horretarako posta behar da eta besterako gauza batzuk behar dira eta ez du esertarako balio. Oso ondo iruditzen zait eta sinadura elektronikora joan behar gara, baina horrela nahasmendu handiagoa sortzen duzu. Legeak oso ondo esaten du zeintzuk diren komunikabideak administrazioarekiko eta zeintzu berean aurkezten ditugu gure emendakinak eta EAJaren emendakinak ez du hobetzen. Izan ere, okertzen du eta legea aurratzen du. Legeak esaten duena oso argi dago eta badago artikulu bat bete behar dena. Eta hemen argi eta garbi agertu beharko litzateke. Ezin duzuelako ukatu herritarrek eskubidea dutela bere eskabideak egiteko Korreosen ezin dute ukatu. Ilegala delako hori ukatzea eskubide bat delako. Eskerrik asko, Eguren Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea, egun on guztioi. Simplemente creo que... Besterik gabe, uste dut argi daudela denon jarrerak. Ikusi dugu ados gaudela gauza batzuetan. Beharrezkoa da telematikoki aurkeztea. Uste dugu lau emendakin aurkeztu direla, taldeen eskutik, eta hori arintzen saiatu direla emendakin horiekin. Gobernu taldeak bat aurkeztu du eta guk uste dugu horrela behar bezala betetzen dela lege guztien espiritua eta guk horren alde bozkatuko dugu noski. Gaizki ulertu ez badut, gustatuko litzaidake aukera baliatzea zerbait esateko. Ordenantza honetan, helburua zein izan da, zinegotzi arduradunak azaldu duen bezala, gure helburua da ordenantzaren testua egokitzea hizkera inklusibora. Eta gaizki ulertu ez badut, Alderdi Popularrak esan du oso ondo iruditzen zaiola hizkera inklusiboa jasotzea. Beraz, hala bada, pozik gaude, apurka, talde politiko guztiak ados gaudelako eta bide berean gaudelako hizkera inklusiboran txeltzeko.
Y con respecto a la parte que recoge el apartado Eta 2 de la propia edicional primera de la LILE, también se ha mencionado... Bigarren atalari dagokionez, talderen batek aipatu izan du bere hitzaldietan, Euskadiko tokiko erakundeen legeak aurreikusten duela aukera dagoela alkateari ahalmena emateko ordenantza fiskalak aldatzeko, nahita ez bete beharreko aldaketak egiteko. Betekizun batzuk aldatzen dira eta automatikoki aldatuko dira zenbateko batzuk eta horretarako ematen zaio ahalmena alkateari. Beti ere kontu ematea eginez osoko bilkuran horrek berresteko. Eta guk uste dugu egokitzapen legal hori garrantzitsua dela eta horregatik agertu behar dela gure ordenantza fiskalean. Izan ere, horrela aukera gehiago izango ditugu alkatearen kudeaketarako zentzu horretan. Eta azkenik, ordenketa modua eguneratzeari dagokionez, Alderdi Popularrak emendakin bat aurkeztu du eta aipatzen da oso ordenketa modu zehatza bizuma, hain zuzen ere, baina txosten teknikoek esaten duten bezala eta gu gure ordenantzan jasota daukagun bezala, aukera hori badago sartuta, aukera dago bizun bidez ordaintzeko edo beste bitarteko batzuen bidez ordaintzeko. Etorkizunean sortzen diren bestelako bitarteko batzuk ere erabili ahalko dira. Teknika asko aurreratzen ari da eta guk baino gehiago aurreratzen du teknikak eta horrela guk aukera izango dugu egokitzeko. Beraz, guk geldoago jartuten dugunez, teknika legegintzailegatik uste dugu hobe dela ordenketa modu guztiak barne hartzea. Besterik gabe, gure gobernu taldearen emendakinaren alde bozkatuko dugu. Eta ñabardura honekin guztiekin egingo dugu onespen hori. Mi esker. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Bai, bigarren txanda zabaltzearren. Lehen hasierako aurkezpenean esandakoa ez dut errepikatuko eta emendakinetara joango dugu. Los grupos EAJ, PNV, EAJ, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra taldeek zuzenketa bat aurkeztu diogu ordenantzaren 17.4 puntuari, izapide telemaktikoak presentziaren aldean duen lehentasuna zehazteko. Kudeaketa eraginkorragoa izan dadin, hala ere, aldi berean udalak herritarrei laguntza presentziala emateko bete beharra sartzen da. Hala eskatzen badute herritarrek, langile horiek horretarako bereziki gaituta egongo dira. Taldeek artikulu horri buruz aurkeztu dituzten zuzenketen aurka bozkatuko dugu, zentzu berean dazalako, baina ñabardura desberdinak dituen idazketa batekin. PPren biak, bigarrenak bizuma ordaintzeko metodo gisa beraria sartzea eskatzen dugu. Metodori dagoeneko sartuta dago, esan den moduan, eta normaltasuna zerabiltzen ari da. Hala ere, ez dugu ekok ikusten ordenantzan beregi aipatzea metodo mota horiek nahiko azkar evoluzionatzen dira eta. Horrek, ordenantza aldatzera behartuko gituzke hori gertatzen den bakoitzea. Proposamenaren idazketari eustea erabaki dugu. Bertan, ordainketa gutunean bertan jasota dagoen edozein ordainketa metodora igortzen da eta gaur egun bizuma sartuta dago. Ez hori bakarrik, hor irakurri daiteke moduan, también está la APP de mi pago wallet, que es la que desarrolla el gobierno. Mi wallet app bat dago, Bizum, kreditu txartela eta banka elektronikoa, Eusko Jaurlaritzaren ordainketa pasabidea, banku elektronikoa, kolaboratzaileekin baldin eta bezeroak badira, webgunearen bidez eta udalaren webgunearen bidez kasu honetan zehazki, eta gainera beste edozein txartel erabil daiteke ordainketak egiteko kutsazainetan edo kolaboratzaileen kutsazainetan kreditu txartelarekin edo finantza entitatearen bulegoetan baldin eta kolaboratzaileak badira. Kolaboratzaileak dira Kutxabank, Laboral Kutxa, Navarra, CaixaBank, Banco Santander eta Banco Sabadell besteak beste. Eta horiek dira noski estaldurak gehien dutenak gure lurraldean. Onartuta dago, hau da edozein momentutan egin daiteke horko presidenteen aldaketa, egia da, tarte batean edo pandemian garaian hori ez zela gertatzen, baina aurten bertan eta hori iragarrien zen aldaketa hori genuen eta gaur egun edozein egunetan egin daiteke moldaketa. Beraz, baina bestalde ordenantzan mantentzen dugu idatzita dagoen moduan, ze hori kudeaketaren gauza da eta horrela mantentzen dugu. La número 1 Elkarrekin Podemos. Elkarrekin Podemosen lehenengoari dagokionez, proposatzen da Euskadiko tokiko erakunden legean araututakoari kasurik ez egitea.
Halaber, aurkezpenean aipatu duan alkatetzaren ahalmenei buruzko administrazio arintasunaren aukera kentzea proposatzen da Elkarrekin Podemosen lehenengo emendakinean. Elkarrekin Podemosen 3. emendakinean zorrak geroratzeko eta zatikatzeko ezarritako epe eta zenbateko batzuk aldatzea proposatzen da. Horri dagokionez, esan behar dut ekarri dugun proposamena udaleko diru bilketako unitatetik bizi izandako benetako eta eguneroko kasuistikan oinarrituta dagoela. Gainera ordenantzak ahalmena ematen dio diru zaintza arloko zinegotzi arduradunari geroratzeak eta zatikatzeak beste epe eta zenbateko batzuekin ezartzeko. Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko alkatea. Bueno, la verdad es que... egia esan, berriro ere esan beharko genuke. Gauza bat da eskertzea, aitortzea, akatsa egin duzuela eta ez duzuela aitortu izapide presentzialak gehitu behar zila, eta beste kontu bat da, eta bat egiten dut EH Bildurekin eta Alderdi Popularrarekin, beste kontu bat da zuen testua zuzena izatea. Berriro ere esan duzuen bezala, herritarrek izapideak telematikoki egin beharko dituzte, besterik gabe, gehitzen da aukera laguntza jasotzeko bulegoan. Baina Andrade jaunak esan bezala, mundu guztiak ez dauka posta elektronikorik, telefonorik, eta mundu guztiak ez daki sinadura elektronikoa erabiltzen. Eta oso garrantzitsua da hori eten digitalaren eremuan. Ezin dugu jarraitu mugatzen eta jendea behartzen gauzak telematikoki egitera. Lehentasuna izan daiteke eta gure helburua izango litzateke horretara heltzea, bai. Baina ez gaude unerik egokienean hori inposatzeko, eta bizumari dagokionez udal desberdinek espreski jaso dute testuan eta bankuek dagoeneko jasotzen dute normalizatutako gauza bat bezala. Gure proposamenei dagokienez esaten duzu legearen aurka goazela eta agian Uriarte jaunari ahaztu zaio, baina ziurez ez. Txosten bat bidali digute eta ondorioak hauxe esaten du. Aurkeztutako emendakinak bat datoz zergak arautzeko ahalmenarekin eta foru arauarekin ere bai toki ogasunei dagokienez. Hori egiten dute foru araua betez. Eta hortaz, onespena aukera erabakia da, ez goaz legearen aurka. Eta esan behar dut, ematen duelako beti goazela legearen aurka eta beti esaten dugula, desorekatu nahi dugula udala. Ba ez, txosten teknikoan esaten da, gure proposamenak egokiak direla, eta bat datozela, eta honetzi aldirela, erabaki politikoa hori bada, ez goaz legearen aurka. Beste kontu bat da, zuentzat egokia ez izatea, edo soilik geratzea zuen proposamenarekin beti bezala, baina horrek ez du esan nahi, gu legearen aurka goazenik edo egokiak ez direnik eta kontuan hartu behar ez direnik. Mila esker. Eskerrik asko. Díaz Anderea. Yo pensé que con todo lo que se había dicho... Esandako guztiarekin pentsatzen nuen esela beharrezkoa txanda hau hartzea, baina ematen du baietz. Elkarrekin Podemosek esan du behartzen ditugula herritarrak izapideak telematikoki egitera. Eta guk esaten dugu ezetz, lehentasunez esan dugu, eta horrek esan nahi du, aurrera egin nahi dugula telematikoki izapidetzeko. Eta ados egongo gara talde guztiak izapideak telematikoki egiteak errazten duela kudeaketa eta hobetzen duela ingurumena. Lehentasuna da, eta lehentasuna denez bitartekoak emango dira horretarako, baina ez dugu inor behartzen eskubideen aurka doalako hori lege bat dago eta denok aipatu dugu. Kudeaketa administratiboko legeak ez du baimenik ematen hori inposatzera, eta berriro ere irakur dezakezue testua, eta guk ez dugu hori esan bezala. Nola ez? Bermatzen dira herritarren eskubideak presentzialki kudeatzera eta izapidetzera. Bizumari dagokionez ez dakit zer nahi duzuen. Ezin gara osoko bilkurara etorri ordainketa tresna berri bat sortzen den bakoitzean. Gutunean dago jasota eta herritarrek hori erabil dezakete ordainketak egiteko. Beraz, informazio hori hor dago, ez da informazio hori kentzen eta ez du interpretazio okerrik sortzen. Hala, administrazio prozedura erkidearen legea betetzen da eta badago beste kontu bat nire ustez tortizeroa dena. EH Bilduk etengabe esaten du osoko bilkurari eskumenak kentzen zaizkiola. Alkatetzari errastasunak ematen dizkiogu horrela egin beharrekoa egiteko lege aldaketetara egokitzeko. Gero berretzi ahal izateko osoko bilkuran. Beraz ez dut ulertzen non dagoen eskumenen galera hori.
Pentsatzen nuen hori nahiko argi zegoela. que está bien gestionada. Nire ustez ondo kudeatuta dago proposamena eta ordenantza, proposamen teknikoan oinarrituta, eta Bilduk dioen bezala, emendakinak ez doa araudiaren aurka, nik uste dut ez dugula hori esan, emendakinak ez doa araudiaren aurka, ez dugu hori esan, baina besterik gabe, esaten ari gara, bai, badaudela aukera irizpideak, politikoak direnak, eta hori guztiek obedezaketela kudeaketa, eta horren arabera egiten dugu gure proposamena, mila esker. Eskerrik asko. Nosotros entendemos que Jauna. todo el mundo tiene derecho a la... Guk ulertzen dugu guztiok dutela okertzeko eskubidea, baina horren kontziente garenean eta berriro akats berdina egiten denean arazoa sortzen da. Eta ordenantza horretan hori gertatzen da planteatzen den aldaketarekin. Hain zuzen ere, nahasketa sortzen da aldaketa horrekin, eta Alderdi Popularrak esan bezala, ez da nahikoa udal funtzionarioak, gaituta dauden udal funtzionarioak, azkartzen aritzea tramite elektronikoa, horrek gauza asko barne hartzen dituelako, ordenantzak, imailen bidezko jakinarazpenak, gakoak eta beste hainbeste. Baina bitxia da baita ere ikustea EAJaren bozeramaileak eta proposatzailea dena kasu honetan, gaientzea, ordenantza honen kasuan, herritarrei lagundu nahi zaiela. Baina hori ordenantzan ez dator. Eskubide hau legerian dator. Beste kontu balitzateke honako hau. Udal honek zergatik behar izan ditu 7 urte, lege batean, 2015ko lege batean jasotako eskubide bat, ordenantza batean jasotzeko. Bestalde, Alderdi Sozialistaren ordezkariari zera esango dio, ez dut inongo arazorik esandakoaren inguruan eztabaidatzeko, zuzen nagoen edo ez. Baina, klaro, batzuetan ez dugu ezer esaten eta zuk esaten duzu esan dugula, eta horren inguruan aritzea komplikatuagoa da. Gu badakigu zer ez dugun esan eta zer esan dugun. Esan duguna da proposatu den aldaketa honetan eskumena ematen diola alkatetzari eta gero osoko bilkurara ekarri behar dela erabakia. Eta hobeto iruditzen zaigu. Egia da, baita. Momentu honetan eskumenen trasbase bat ikusten dugula. Ilegala edo legala ez dakigu. Baina, alkatetzaren eskumenen kasuan ikusi dugu trasbase bat dagoela, eta gaur egungo batzordeetan gertatzen da gero beste edozein kontu inutilizatu egiten dela alkatetzak dituelako eskumenak. Baina, zilegi izan daiteke, guk eskatzen duguna ere bai, guk eskatzen duguna eta gobernu taldeak eskatzen duena biak zilegi izan daitezke. Baina, zera diogu, ez kritikatu norbait esan ez duenagatik, esandakoagatik baizik. Eta gero gauza da, Alderdi Sozialistatik esan da gauza batzuk esan ditugula, beste zez guzurrak esan dira. Eskerrik asko, bozketara pasatuko gara, beraz, enmendakinen bozketara pasatuko gara. EAJ, PNV eta PS Euskadiko Ezkerraren enmendakina lehendabizikoz, lehenengoa. Alde, PS Euskadiko Ezkerra. Una duda. ¿Por qué en otros? Zalantza bat, zergatik ez dugu txikitik, normalen txikitik handira egiten dugu, eta hemen zergatik gobernu taldearen emendakina bozkatzetik hasi? Horrela daudelako registratuak, bai? Ez dago arrazoi konkretu bat, horrela daude listadoan horrela ditut, nebaizu azkena bozkatuko dugu, baina... Pero el Estado es el que tiene usted, no es el que tenemos todos. Emendakin bat bozkatzea, bozkatuko dugu azkena, baina horrela daukat registroan eta horrela dago jarrita. Bai? Bigarren Elkarrekin Podemos, gero dago PP eta azkeneko EH Bildu. Horrela daudez, hontan. Bale? Beraz, jarraituko dugu bozkatzen? Bale, ez dago arrazoi konkretu bat. Ez pentsa... Bale. Bueno, bozkatuko dugu beraz. Gobernu taldearen enmendakina, alde, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak. Kontra, ez dago, eta abstentzioak EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularrekoak ditugu. Oain Elkarrekin Podemosen enmendakinak bigarren zenbakikoa, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Hirugarrena, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta
Partido Popularra. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Laugarrena, bai. Laugarrena. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak, Partido Popularra. Orain Partido Popularren enmendakinetara pasatuko gara. Bosgarrena. Alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Seigarrena. Alde, Partido Popularra, EH Bildu, es vuestro. No, el del Partido Popular, el número registro telemático 1121... 11:21 erregistro zenbakia daraman emendakina bozkatzen ari gara, ni ordenean irakurtzen ari naiz. Erregistratu ziren ordenean. Sí, está bien, vale. Ondo dago ordena, ezta, bai? Berriro egingo dugu, vale, seigarrena, la 11211, telemáticamente, o el número de registro de entrada, el 40857, ¿vale? Entonces, alde, Partido Popular, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Orain urrengoa, zazpigarrena izango litzateke, 48-57 zenbaki duna, ¿vale? Partido Popularrarena. Alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta orain EH Bilduren enmendakina, 8. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra eta abstentzioa Partido Popularra. Eta honekin proposamena bozkatzera pasatuko ginateke, proposamenaren alde, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV, kontra, ez dago abstentzioak Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Beraz, onartua geratzen da proposamena eta 182. puntura pasatuko ginateke. Udal artxiboaren araudiaren hasierako onesteko proposamena. Batzordearen proposamena, hau da lehenengo hasierako onarpena emateak etxeko udal agiritegiaren araudia espedientean erazkin gisa ageri den dokumentuaren arabera. Bigarrena, informazio publikoko eta entzunaldiko izapidea irekitzea interesunentzat gutxienez 30 eguneko epean, erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko Bizkaiko aldizkari ofizialeko dagokion iragarkiaren bitartez. Horrelakorik aurkeztuko baliz, udalbatzak alegazioak eta iradokizunak baztea eta hala badagokio behin betiko onartzea. Erreklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez bada, behin-behineko erabakia behin betiko hartu dela joko da. Hasieran onartuko testua udalaren webgunean ikusi izango alda. Behin betiko onartutako testua Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. Egunen Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea, egunan berriro. Debido al tiempo transcurrido desde la entrada en vigor de la vigente ordenanza municipal... Gaur egun indarrean dugun ordenantza indarrean sartu zen momentuti denbora luzea pasu da eta ordudanik erreforma handiak egin dira aplika daitekeen legerian. Horregatik ordezkatu egin behar dugu egungo ordenantza. Testu berri bat behar dugu. Indarran dagoen araudira gokituko dena. Ekainaren 23ko 57/2022 legeak ezarritakoaren arabera, ondare dokumentala pertsonek administrazioaren jardunean aurtean izan beharreko eskubide eta bermeen araubideari lotuta dago. Eta gainera arau edo lege horretan arautzen da gaur egun arlo publiko eta pribatuan ematen ari den trantsizioa. Horren beste sistema hibridoa ditugu gaur egun, papera eta euskarri elektronikoa kombinatuz. Eta biak behar ditugu. Lehen, artxiboen kasuan dokumentuak kudeatzeko ziren, baina zerbitzu
prozesu hau gaur egun kudeaketa integrala bihurtu da, eta dokumentua bera diseinatzeko pausutik ere hasten da. Aldaketa estrategiko honek izugarrizko eragina du udalaren funtzionamenduan, eta honako hauei eragiten die besteak beste. Zerbitzu publikoen informazioaren kudeaketari, gardentasun printzipioaren garapenari, ondare dokumentalaren babesari, eta informaziora sarbidea izateko eskubidea gauzatzeari. Bestalde, beste arau batzuk ere baditugu, datu pertsonalen babesari buruzko legea, edo administrazio erkidearen prozedurari buruzko legea, eta hoiek administrazioa behartzen dute tramitazio elektronikoa egunerokoan erabiltzera. Hori guztia helburu honekin, administrazio prozeduren arintasuna eta eraginkortasuna bermatu eta hobetzea. Beraz, erronka bat daukagu aurretik. Ez da kudeaketa dokumentalaren kasua bakarrik, kudeaketa dokumental integrala bermatu behar da. Horregaitik indargabetu behar dugu egungo araudia eta erregelamendu berria onetsi behar dugu. Proposatutako postua indarrean den legerira egokitzen da eta oinarrerotzaile berriak gehitzen ditu udalartxiborako. Hala, karga administratiboak ezabatu nahi ditu eta simplifikatu egin nahi da guztia. Kudeaketa simplifikatu eta razionalizatu. Aplikazio esparruari dagokionez, honako hauei aplikatuko zaizkie dokumentuak, bildumak eta artxiboko funtsak edozein garaikoak. Getxoko udalak sortu eta jaso dituenak, eta horretaz gainera, ordenantza hau izapidetu bitaztean gardenak izan gara, kontsulta publikoa eginda, eta ez da ekarpenik aurkeztu kontsulta publiko horretan. Era berean ez da inongo ekarpenik edo zuzenketarik aurkeztu udal talde politikoen partetik. Bukatzeko erregelamendu hori hasierako onespena emanez gero, bete egingo dugu 2022ko araudia egutegiaren epigrafeetako bat, eta horrela izango dugun erregelamendua indarrean den araudiera gokituta izango da, eta beraz errespetatu egingo da gure udalaren kudeaketa dokumental integral berrirako plan estrategikoa. Bukatzeko eskerrak eman nahi dizkiot langile tekniko orori testu hau idatzi izanagatik, batez ere artxiboko langilari eskerrik asko. Eskerrik asko. Amiga Andrea. Eskerrik asko alkatea. Bueno, la verdad es que queremos agradecer... Egia esan lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu langileria tekniko guztiari egindako lanagatik eta parte politikoari baita aldez aurretik bilera bat egin zelako teknikoen eta politikarien artean. Teknikariek gainera azaldu egin ziguten zehetasun ororekin ezinbestekoa zela erregelamendua berritzea. Uste dugu horrela argi erakusten dela gardentasuna bermatu behar dela parte hartzean eta legea zaratago joan daitekela, beraz mila esker. Bestalde ekarpenak egin genituen bilera horretan eta testu honetan jaso dira. Orain zer geratzen zaigu, martxan jartzeko orduan beharrezko zuzkidura ekonomikoa eta langileak jartzea. Hori egin bitartean zuhurtziaz jokatuko dugu erregelamendua aplikatzen den ikusita. Eta espero dugu oroar lagungarria izatea udal barruan zentzu honetan lan egiten dutenentzat. Eta ziurrenik gero eta pisu handiago izango du erregelamendu honek. Eskerrik asko berriro egindako lanagatik, inplikazioagatik eta batez ere digitalizazioaren alde egindako apustuagatik. Ez da bat ere erraza. Dokumentu asko manilatzen direlako maila guztietan. Espero dugu gobernu zinegotziak esan bezala, gaur planteatzen dugun erronka hau errazagoa izatea erregelamendu berri eta eguneratu honen bitartez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mila esker. Beste norbaitek bilutik. Jarrubi Andrea. Bai, eguna guztioi. Bueno, guri araudia ona iruditzen zaigu, baina uste dugu araudia betearazteko ezinbestekoa dela baliabide gehiago jartzea. Uste dugu ere antolaketa ere aldatu behar dela, erakundetarekinen arteko koordinazioa egon dadin. Orain arte artxiboak kudeatzeko eraman den prozesua zarkituta da, zalantzari gabe, eta horren ondorioz udalaren zaile ezberdinek berauen erara kudeatu dute artxiboa. Horrek barnelana oztopatu du dakarren eragin negatiboarekin. Artxiboa eguneratua izateak bai udal funtzionamenduari eta bai herritarren informaziorako sarbideari zuzenan eragiten die, beraz ezinbestekoa da artxiboa baliabideekin hornitzea eta eguneratzeko behar den inbertsioa egitea. Aurretik esan dakoa ez dugu kasualidadez esaten, izan ere zarautzeko artxiboa eguneratzeko 4 urte behar izan dira. Argi dago araudia lehen urratsa dela, baina gero honek benetan araudia betearazteko eta araudia aplikatzeko denbora behar dugu, planifikazioa beharko da eta inbertsioa ere bai.
pentsa zelan dagoen aurretik Getxoko artxiboa eguneratzeko, arautzen 4 urte behar izan badute, Getxon ere agian gehiago. Espero dugu beraz, ordenantza berritze honek artxiboaren aldeko inbertsio serioa izatea, eta uste dugu datozen hilabetetatik ura betearazteko urratsak eman beharko direla, eta horren zain egongo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Uriarte jauna. Jotan entzan da bakarrik esateko, eskertzeko arloari egindako lana, araudia hobetzearren, entzunen moduan, eta bakarrik puntualizatzeko, inbertsioa egingo dela, aurreikusita dago, artxiboan egingo dela, finantzatuta dago, proiektua egina dago eta martxan dago, eta dakizunez moduan, berrian ere sartuko dugu, baina, zoritxarrez, talde batzuk erabeko horren kontra joan dira, eta gero hemen eskatzen da, inbertsioa egin behar dela, baina bide hori egina dago, hasita dago, erabakita dago, eta esatu moduan, biratuta dago. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, beraz. Proposamenaren aldeko bozkak. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko... Barkatu ez, uste nun baietz. EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta JPNV. Kontra? Ez dago abstentzioak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin ondalaro eta 3. puntura pasatuko gineatekeen Getxon turismo ibilgailuetan bidaiaria garraiatzeko hiriko zerbitzu publikoari buruzko ordenantzaren hasierako onesteko proposamena. Batzordaren proposamen hau da, lehenengoa hasierako onarpena ematea Getxon turismo ibilgailuetan bidaiariak garraiatzeko hiriko zerbitzu publikoari buruzko ordenantza, espedientean eranzkin gisa ageri den dokumentuaren arabera. Bigarrena, informazio publikoko eta entzunaldiko izapidea irekitzea interesdunentzat, gutxienez 30 eguneko epean erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko Bizkaiko aldizkari ofizialeko dagokion iragarkiaren bitartez. Horrelakorik aurkeztuko balitz udalbatzak alegazioak eta iradokizunak ebaztea eta hala badagokio behin betiko onartzea. Erreklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez bada, behin-behineko erabakia behin betiko hartu dela joko da. Hasieran hartutako testua udalaren webgunean ikusi ahal izango da, eta behin betiko onartutako testua Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. Eguren Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Como ayuntamiento, contamos con Udal modura badaukagu inscripcional de automóviles de alquiler de viajeros que es muy oso zaharkituta geratu zaigun erregelamendu bat Getxon turismo ibilgailuetan bidaiaria garraiatzeko hiriko zerbitzu publikorako. Baina denbora igaro dugu indarrean sartu zenetik eta orain indarrean den legerira gokitu behar dugu. Era berean, aniztasun funtzionalen arloan indarrean diren politikek zeharkakotasun printzipioa jarraitzen dute. Horren arabera, administrazio publikoen jardunean kontutan hartu behar ditugu mugikortasun urria duten pertsonen eskaerak eta beharrizanak. Eta zehazki neurri espezifikoak hartu behar ditugu irisgarritasun unibertsala bermatzeko garraio arloan. Bestalde, administrazio publikoetan konturatu gara, are neurri gehiago hartu behar direla ingurumen jasangarritasunaren arloan, hiribarruan, eta horretarako hainbat neurri hartu ditugu garraioen alorrean. Hala, gutxiago kutsatzen duten ibilgailuen erabilera sustatzen dugu, gutxiago kutsatzen duten garraio bide publikoaren erabilera baita ere. Horregatik guztiagatik ikusi genuen beharrizana bazegoela udal ordenantza berri bat onesteko. Eta 2022ko araudi egutegian sartu zen. Hasierako onespen eman behar diogun testu honen kasuan, araudian aurreikusitako irizpideak jasotzen dira eta horrela ezinbesteko arauak jasotzen ditu indarrean den legeria betetzeko hori bai koherentzia mantenduz ordenamendu juridiko guztiarekin. Horrekin guztiarekin errazagoa izango da erabakiak hartzea arlo honetan. Honako kontu hauek arautu dira, sedea, baimenak, ibilgailuak, geltokiak, taximetroa, ordutegien kontrola, zerbitzua emateko baldintzak, tarifen araubidea,
gidarien udal baimena, ikuskaritza eta zehapen araubidea eta bar. Bestalde, izapidetu bitartean gardentasunez jardun dugu. Hala, kontsulta publiko bat egin genuen eta bere garaian ekarpen bakarra aurkeztu zen. Getxoko taxisten elkartearen izenean, Bizkaitak ziren izena hain zuzen ere. Gainera, testua idazteko orduan, lankidetzan aritu gara sektorearekin, baita udal talde politikoekin ere. Hainbat ekarpen egin baitituzte zirriborrorako. Ekarpen hoiek jasota daude espedientean dagoen txosten luzean, eta hoien ehuneko 50, ia onetsi egin dira, testuan sartu dira gainera. Eskerrak eman nahi dizkiet ekarpenak egin dituzten guztiei. Izan ere, taxien sektoreak zein alderdi politikoek egindako ekarpenei esker testua osatuago dago. Adostuago dago. Era berean, ekarpen batzuk kanpo utzi dira, zergatik oroar etxirelako araudiaren sedea. Etxirelako udalaren eskumenekoak. Batzordean, emendakinak aurkezteko izapide prozesuan ezen bakar bat ere aurkeztu, baina osoko bilkurarako 6 aurkeztu dira, eta gero erantzungo dietorri. Era berean, 2 puntu berri gailendu nahi ditut testu berria. Taxiaren sektoreak eskatu zigun, hoiek barne hartzeko, eta sartu dira. Taxien publizitatea eta kolorea. Taxietan publizitatea egitea baimendu da eta arautu eginda nola jarri behar den publizitatori taxi barruan zein kanpoan. Eta publizitaterako euskarriak, ezaugarriak eta edukia ere sartu dira. Kolorearen kasuan adostu dugu ondorengo hau. Gris metalizatua erabiltzen zen lehen, taxietarako, getxon behintzat 2001-etik, horrela onetsi zelako edo erabaki zelako osoko bilkuran, eta gris ilunago baten alde egin dugu, ibilgailuen fabrikante gehienek eskaintzen dutelako. Horrela, erosi berri den ibilgailu bat ez da berriro margotu beharko. Hala, 12 urteko tarte transitorio bat ezarriko da, kolore berrira egokitzeko. Besterik gabe gaur osoko bilkurara dakargun hau, ordenantza berri bada onetsi beharrekoa, indarrean den araudia egokitzeko hainbat zentzutan. Horrela arauduta geratuko dira taxiaren zerbitzu publikoaren oinarrizko alderdi batzuk, eta hori guztia helburu batekin, ahalik eta zerbitzu publiko hoberena eskaintzea getxostarrei. Eta bizitatzen gaituzten pertsonei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Amiba Anderea. Eskerrik asko, alkatea. Bueno, y se trae para su votación finalmente esta ordenanza tras ser solicitada. Gaur ekarri dugun ordenantza hau hainbat espaziotan eskatu izan da, taxiaren sektoretik hasita ordenantza hau eguneratu behar zen duela urte asko, ezinbestekoa zen, hain zuzen ere taxiak ondo funtzionatzeko getxon. Ordenantza obsoletoa daukagu, eta etzen praktikoa zerbitzua emateko, eta etzen sektoraren errealitatera egokitzen. Gu badakigu positiboa dela azkenean onestea, baina ezin dugu aldeko botoa eman, zergatik gauza asko ez direlako sartu, eta uste dugulako proposamen honek ez duela agerian uzten taxiaren sektoreari eman beharreko benetako babesa VTC-ren lehiaren aurrean. Guretzat eta taxien elkartearentzat ezinbestekoa zen lehiaren aurrean babestea. Gainera, emendakinak aurkezteko prozesuan kezkatuta geratu gara. Izan ere ikusi genuen zerbitzu orokorren arloaren eta gremioaren artean nolabaiteko banaketa edo distantzia zegoela, eta honek gainera kezkatu gaitu beste arlo batzuetan eta beste udaleko beste atal batzuen artean zuzeneko lankidetza egon badagoelako, enpresen fororako esate baterako. Eta ez da gauza bera gertatu honetarako. Uste dugu arloa edo atala gehiago enplikatu beharko litzatekeela eta sektorera gehiago hurbildu. Egia da ekonomi sustapen ataletik ere landu izan dela taxien kontu hau, baina oroar guk uste dugu ordenantza hau abia puntua baino ez dela izan behar komunikazio hobea egoteko atalen eta sektoraren artean eta taxien elkartearekin harreman sendoagoa izateko. Bestalde uste dugu langile teknikoek lan handia egin dutela eta udal talde politikoen ekarpenak batzuk behintzat kontutan hartu direla eta taxilarienak ere bai. Beste asko atzean geratu dira eta interesgarri izango ziteken horiek batzea horregatik berriro erregistratu dugu gure eskaera. Gure emendakin guztiak berriro bozkatzeko osoko bilkuran. Horietako baten kasuan baimenez ari ginen, VTC baimenez. Hain zuzen ere Bilbon esate baterako egoeraren inguruan eztabaidatzen aritu dira eta duela gutxi taxientzako ordenantza bat onetsi dute.
Kontua da jende asko ez dituztela legeak, udalaz gaindiko legeak edo araudiak ezagutzen. Eta uste dugu advertentzia modura esan daitekela edo jaso daitekela taxi aukeratu behar dela antzeko beste zerbitzu batzuen gainetik. Publizitatearen kasuan baita ikusi dugu zer eskaditzen duen Bizkai taxik. Bi pantaila jarri nahi dituzte baten ordez, finantzaketan handiagoa lortzeko. Eta bestalde langile teknikoek txosten luze horretan emandako erantzun ulertzen dugu, baina ez gatoz bat funtsarekin. Etenik gabe zerbitzua eskaintzeari dagokionez ere kontutan hartu behar dugu VTC taxi horiek ezote dituzten gaur egun taxientzako diren espazioak erabiltzen. Eta bestalde baterako prestazioen kasuan uste dugu mugapenen eta eskumenen baitan aldugun guztia egin behar dugula aireportuko espazioa gure ganatzeko. Ez dira kontutan hartu emendakin horiek, baztertu dira, eta esan bezala txostenean erantzun digute bai, baina uste genuen egokia zela berriro planteatzea. Eta, aukera aprobetxatuko dut erantzuteko EH Bilduren emendakinari zer esan, ulertzen dugu emendakin honen helburua gardentasun gehiago lortzea dela, VTC-en funtzionamendurako, eta horrela, taxiaren gainetik onura handiago ez lortzea, eta horregatik bat gatoz zuek egindako proposamenarekin, eskerrik asko. Bai, Aioana jauna. Sí, muchas gracias. Buenos días, egunon. Egunon guztioi da eskerrik asko, gaur osoko bilkurara hasierako onespena emateko dakargun erregelamendu honetan, zerbitzu publiko baten inguruan ari gara getxorentzat. Eguneratu nahi dugu araudi egutegian sartzen delako. Koaliziotik aurre ikusten genuen eta gainera lehentasunezkoa da eguneraketa lan hau egitea. Izan ere indarrean den ordenantzak 35 urtetik gora ditugu okerrez banago. Horregatik ezinbestekoa zen egokitzea garraio publikoaren legera. Eta ostean ura garatzeko ateratako araudira. Gainera beste araudi bat agertu da irisgarritasun baldintzen inguruan eta horretara ere egokitu behar gara. Gainera kontzientziatu behar gara ingurumen jasangarritasunaren inguruan eta horren inguruan dagoen araudiaren inguruan baita. Baina horrez gain zera diogu berriro. Modu positiboan baloratu behar dugu eguneraketa lana nola egin den. Hasiera batean, proposamen bat jaso genuen taxilarien elkartetik, gero testua hasi ginen idazten, 4 kontu nagusiren inguruan, intrusismoa regulatzea, publizitatea, taxien kolorea eta lan ordutegiak zabaltzea eskaera handia den tarteetan. Ordenantzan kontutan hartu dira ekarpenak, funtsean behintzat, publizitatearen eta taxien kolorean inguruan, eta era berean errespetatu eginda autoantolakuntzarako eskumena, beti ere zerbitzua etenik gabe eskainalizateko. Ostean, udal gobernutik eta beti irizpide teknikoa kontutan hartuta ordenantza honetan 4 ekarpen jaso ditugu Alderdi Popularraren aldetik, eta geralekuen tamainari eta proportzionaltasunari buruz, gero oinezkoen eremuan auto hau ikustearen inguruan, beharrezkoa denean, gero baimenen inguruan, eta gero lizentzia emateko orduan, edo baimena emateko orduan, getxoren inguruko jakintza duela egiaztatzea. Guztiz ados gaude, ekarpenen inguruan, eta badakigu baita ere lizentziak emateko orduan faktore batzu kontutan hartu behar direla, eta Bizkai taxik egindako ekarpenak zentzu horretan kontutan hartu behar dira. Kolorea, ordutegien kontrola ere, horiek guztiak babestu dituzte EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek esaterako. Intrusismoaren kasuan, txosten teknikoetan esaten da ez dela udal eskumena. Autonomia erkidegoko araudiak zehatzen du intrusismo hori. Eta gu hori betetzen saiatzen gara. Gainerakoari dagokionez badaude beste plataforma batzuk, hori ere aipatu da, eta testunguru ematearren. Pedro Sánchezen gobernuak 2018an legegintzako errege dekretu bat eman zuen autonomia erkidegoak eskudunak izateko zerbitzu hauek arautzeko orduan. Hori garatzeko Eusko Jaurlaritzak, sozialistak barnartzen duen Eusko Jaurlaritza honek, 2019an dekretu bat atera zuen eta bertan jaso ziren hainbat mugapen. Eta prekontrataziorako beharra, 30 minutu lehenago egin berzela gutxienez, geolokalizazioarako baldintza, eta arautu zen baita ere bezero bila bueltak ibiltzeko
aukera. Oroar guk uste dugu plataforma hau eta sari garenean VTZ eta beste plataforma batzuek ezin dutela taxia ordezkatu. Euskal Autonomia Erkidego mailan hainbat arau indargabetu ziren zentzu honetan eta gaur egun taxiaren sektoreak egindako hainbat ekarpen ebazpenaren zain daude Auzitegi Gorenean eta Autonomia Erkidegoak berez eskumenak izan arren zentzu honetan asko dago egiteko. Batez ere lehi askearen inguruan. Une honetan, gaur egun, ez da eskuordetzerik egin gobernuaren aldetik edo autonomia erkidegoaren aldetik gai honetan. Hortaz, egia da udaltzaingoak salatzen duela indarreko araudia urratzen dela, eta bistakoa da, babes politikoa dagoela PSetik. Hau da, PSetik babes eman diogu taxien sektoreari, baina udal bezala ez daukagu ahalmenik orain arautzeko beste zerbitzu honen baldintzak. Izan ere, hori ezin da taxi bat bezala hartu. Egia da, urrapenak egin daitezkela eta udal eskumenak direla, baina agian ez direla sartu behar ordenantza honetan, agian beste tasa batzuetan edo bestelako zerbitzu batzuetan gehitu behar dira, eta gure ustez ordenantzaren helburua izan da irizpide teknikoarekin uztartzea kolektibo nagusiaren asmo guztiak eta lehentasuna, gobernu taldearenak, alderdi politiko guztienak eta sektorearenak. Horregatik, horren alde bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bai, gube nolabait balorean jarri nahi dugu ordenantza hau aldatzeko erabili den prozedura. Prozedura hori beste hainbat gauzetan erabiliko balitz, ziur asko udaletxe honetan gauzak asko hobeto joango lirateke. Baina hortaz aparte ezin dugu ahaztu ordenantza honek harreman handia dakala ekonomiaren bilakaerarekin. Izan ere ekonomiaren uberizazioa sektore batzuetan argi ikusten da eta egitariko bat taxiena da. Izan ere, uberizazio terminoa Uber eztabetzelako zerbitzuetatik jasotzen dugu. Eztabaida horren atzean neoliberalismo basatia dago eta hau ezin dugu begi bistatik kendu. Taxi sistema garraio publiko arautua da. Zerbitzu irizpideak araututa daude. Eta taksilariek zergak ordaintzen dituzte, lizentziak ordaintzen dituzte eta udalak ezarritako zerbitzua eman behar dute araututako moduan. Uber, Cabify edo antzeko zerbitzuak desregulazio basatiaren eredua dira. Kolaboratibo hitza bereganatu dute kapitalismo basatiko enpresa horiek eta horren azpian esplotazioa besterik ez dago. Langileen esplotazio, langileen beharrez baliatzen dira euren eskubideak alboratzeko. Horrelako enpresek ez dituzte langileen eskubideak bere gain hartzen. Horrelako enpresek ez dute zerbitzu irizpidearen menpe lan egiten. Merkatuaren menpe lan egiten dute. Desregularizazioaren basatiaren alde egiten dute. Bi horretan desoreka nabaria sortzen da taxilarien eta Uber, Cabify eta motorretako VTC enpresen artean. Batzuentzat arauak eta beste batzuentzat erabateko arau eza. Gainera lehiaren aldeko agentzia desberdinen babespean. Baina borroka horretan kontsumitzaileek ere ateratzen dira galtzaile. Kontsumitzaileek eta zien erabiltzaileek zen VTC-ren erabiltzaileak eskubide batzuk dituzte eta eskubide horiek bermatze aldera proposatu dugu gure zuzenketa. Produktu eta zerbitzu gehienetan legeak prezioek zerga guztiak barnean izan ditzaten behartzen ditu saltzaileak. Horretara behartu nahi ditugu baita ere VTC enpresak. Kontsumitzaileak aurretik jakiteko zer den ordainduko dutena. Eta ez hori bakarrik, zerbitzua adostu den unetik, ahozko kontratua sinatu dela ulertu dezakegu. Eta berez, VTC enpresa kontratu hori betetzera behartuta daude. Zer esan nahi du horrek, VTC enpresak ezin izango duela botata utzi beste batek diru gehiago eskaini diolako zerbitzu beragatik. En resumidas cuentas. Labur bilduz, taxien eta Uber edo Cabify bezalako VTC zerbitzuen arteko gatazka zerbitzu publikoen eta langilearen esplotazioan oinarritzen den kapitalismo basatiaren arteko gatazka da. Penagarria da ikustea lehiaren agintaritzak taxiaren moduko zerbitzu publiko baten erregulazioaren aurka daudela eta jarduera bat bultzatzen dutela. Elkarlaneko ekonomia izen zinikoaren pean langileen eskubideak zapaltzen dituena, haien premian babesten dena eta errentagarritasun esklusiboko irizpidetan jarduten duena. Zerbitzu publikoa bazterrean utzita. Gatazka horretan langileek galtzen dute. Gizarteak galtzen du eta kontsumitzaileen eskubideak galtzen dira. Eta gure zuzenketak eskubide horiek bermatu nahi ditu. Kontsumoari buruzko legediek presioak erakusten dituzte, zerga guztiek barne. Baita kontratua betetzen dela ere.
Hori da gure zuzenketa, horren ingurukoa da gure zuzenketa. Zerbitzu desarautu horien erabiltzaileak prezioak ezagutzea eta kontratua ez betetzearen aurrean eskaintza altuago baten bidez babestuta egotea. Eta horren inguruan hitz egin dugu gure emendakinen eta horregatik alde bozkatuko dugu Elkarrekin Podemosen emendakinen aurrean. Zentzu berean aurkeztu dituztelako. Gauza bat da lehiaren agintaritzek esaten dutena eta arautzen dutena eta autonomia erkidegoi eskatzen dietena, eta beste kontu bat da zer nolako eragina izan dezaketen lege desberdinek zerbitzuetan eta nola erabil daitezkeen lege horiek zerbitzu publikoak babesteko eta sistemak ekonomiko hauetan erortzeko. Ikusten dugulako zein den gure etorkizuna. Epaiek denbora asko behar dute erantzuteko raiderren kontuan. Denbora hartuko dute uberizazioari aurre egiteko. Hori epaiei dagokienez, baina udalak baditu elementuak bere esku bermatzeko langileen eskubideak eta erabiltzaileen eskubideak eta horretan datza dana. Horregatik guk emendakin bat aurkeztu dugu gaurkoan eta guk alde bozkatuko dugu Elkarrekin Podemosen emendakinen aurka eta emendakinaren emaitzaren aurrean erabakiko dugu zer bozkatu, baina esan bezala Elkarrekin Podemosen emendakinaren alde bozkatuko dugu eta esan bezala gustatuko litzaiguke prozedura hau beste batzuetan jarraitzea. Lehentasuna denez, egintzaldiaren amaieran gaudelako, egokia izan da eta gustatuko litzaiguke prozedura berbera erabiltzea eta guk hori balioan jarri nahiko genuke, mila esker. Eskerrik asko, bai Elorza jauna. Eskerrik asko alkate andrea eta egun on guztioi. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi ditugu. Eskerrik asko lankidetzagatik eta prestutasunagatik. Teknikariak prest egon dira udal honetan taxien ordenantzaren inguruan eztabaidatzeko. Eskertu behar dugu langileen prestutasuna esan bezala, erraztasunak eman dizkigutelako komunikatzeko eta gainera onartu dituztelako gure ekarpenetako batzuk. Eguren andereak esan du jaso egin direla erdia, nik uste dut ez naizela hain optimista. Batzuk jaso dira, baina agian ez garrantzitsuenak. Bi puntu azpimarratu nahiko nituzke garrantzitsuenak direlako niretzat. VTC-en kontua batetik eta bestetik etengabeko zerbitzua. Guk bermatu nahi duguna. Nik uste dut alderdi horiek direla garrantzitsuenak denontzat. Ados egon naiteke gauza askorekin, gauza asko esan direlako VTC-en araudiaren inguruan. Horietako asko zalantzan jarri dira eta arauetan jaso nahi izan dugun nola jardun behar duten. Hori egin nahi izan da, bai estatuko gobernutik, bai hemengo gobernutik, eta zer dago argi. Arau horiek guztiek ezin dutela kontrolatu gaia, edo ezin dutela bermatu taxien zerbitzua. Hau da, arau asko ditugu, eta esaten dugu zer ezin duten egin, edo zer egin behar duten, eta nola, baina azkenean zaila da legea betearaztea VTC horiei. Batzuetan horretarako ikuskapen zerbitzuetan gastatu behar da, eta bestela ez da eraginkorra izango. Arautu dezakegu, baina ez badugu lortzen aplikatzea, ez gara ezertara helduko. Horregatik guk proposatzen genuen, bestela egitea. Guk esaten genuen modurik onena dela bermatzeko taxisten eskubidea plataforma bat sortzea udal mailan. Horrela VTC-en parterik onena jasoko litzateke plataforma horretan eta horrela nolabait emango genieke taxilariei. Taxilariek horrela ez lukete galduko bere funtzionamendu identitatea eta funtzionatu halko lukete VTC bezala. Udalak eskainitakoa eta ez da okurrentzia bat esan diguten bezala. Ez da gure okurrentzia bat. Ez, adibidez Bilboko udalean eta Madrilgo udalean egiten da. Eta zer egin dugu? Proposatu dugunean alegazioetan erantzuna dela ez da kontuan hartu, ez da uste beharrezkoa denik eta hortaz ez da egingo. Eta uste dugu modurik onena dela taxilariak babesteko intrusismoaren gandik. VTC-ek duten onena ematea. Eta azkenik eta garrantzitsuena da, kezkagarriena delako denontzat, taxi zerbitzua izan behar dela taxi zerbitzu etengabea. Etengabeak zer esan nahi du? Egutegiak eta ordutegiak eta lanaldiak ezarriko direla taxi elkarteetatik eta gobernu taldetik onartuko dira lanaldi horiek taxilariek eurek esango dutelako nola antolatu nahi duten bere lana eta hori oso ondo iruditzen zaigu, baina hori gora behera zer uste dugu ez dugula bermatzen
Zer gertatzen den hori betetzen ez denean, nola dakigu hori betetzen den edo ez, nola jakin dezakegu. Dana eskuordetzea ikuskapen zerbitzuari ez da egokia, edo ikuskatzaileez betetzen ditugu kaleak egunero, edo ezinezkoa izango da. Horregatik guk proposatzen genuen beste hiri batzuetan bezala taximetro adimendun batzuk esartzea, etengabe jakiteko zenbat zeuden eskuragarri. Hau da, edo zein momentutan udaletik jakingo genuke taksilariak bere ordutegian dauden eta bere lanaldiak betetzen dituzten. Eta ez da onartu, eta gure ustez modurik onena zen hori jakiteko benetan betetzen diren ordutegiak. Eta horrela, bermatu alizateko guretzat kezkagarriena dena. Etengabeko zerbitzua bermatzea taxiei dagokienez. Getxo bezalako herri batean ez dugu zerbitzu publikorik, herri busa bezalako zerbitzu publikorik, gure ustez modurik onena zen bermatzeko. Nola bermatzen dugu zubietan taxiak daudela? Ez dakigu, ez dago modurik jakiteko. Edo ikuskatzaile ditugu 24 ordu egunero begiratzen edo ez dugu jakingo zenbat dauden. Beraz, konfiantza boto bat emango dugu, abstenitu egingo gara ordenantza honetan, uste dugulako gauza positiboak dituela, baina nik uste dut funtsezkoena dela beste hori. Funtsezkoena da bermatzea zerbitzua etengabe ematen dela, eta hori ez dugu lortu eta ez dugu lortuko ordenantza honekin. Hala eta guztiz ere, honena, opa dizuet, hala izan dadin. Mila esker. Eskerrik asko, Egunen Anderea. Bai, ez. Bai, etxat, bai. Barkatu. Alkatu, Andrea, eskerrik asko. Egunen Andereak argi eta garbi azaldu dugu gaur ekarri dugun ordenantza aldatzeko motivazioa, udaleko talde politikoekin eta taxistekin batera ordenutako proposamena da. Horietatik, guztietatik, ekarpenak sartu dira. Orokorrean, sartu ez direnak, ordenantza honen eremuari ez dagokelako izan da. Así pues, la regulación de las licencias VTC no son competencia municipal y por tanto no son objeto de regulación esta ordenanza. Igualmente sucede con el régimen tarifario. Eta gauza bera gertatzen da tarifa araubidearekin. Ez gara sartuko funtsarekin. Guk besterik gabe uste dugu eremu materialera mugatu behar garela eta ez dugula gainditu behar nazgarria izan daitekeelako. Hala, taxi dagokienez edo publizitateari dagokionez, jaso da ordenantzaren testuan zeintzuk diren proposamenak. Aurkeztutako testuari gure babesa emango diogu. Eskerrik asko. Egunen Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, pues antes de entrar a las enmiendas... Emendakinetan sartu aurretik, emendakinak aurkeztu dituztelako udal taldeek, 6, 5 Elkarrekin Podemosek eta 1 EH Bilduk, horiei dagokienez eta sartu aurretik bi gauza azpimarratu nahi ditut. Batetik, ordenantzaren helburua da arautzea autotaxien zerbitzua. Ondo iruditu alzaigu, kilikolo, ez nahi sartuko. Nik uste dut denok egon gaitezkela ados VTC-en gaiari dagokionez, baina ez da gure eskumena eta alderdi sozialistatik ondo azaldu denez ez dut berriro ere esango, ez da gure eskumena. Eta horregatik ezin dugu arautu ez delako gure eskumena, besterik gabe. Hori esan da, sartuko naiz, emendakinetan denbora gutxi daukadalako erantzuteko. Lehenik eta behin, esan nahiko nuke eta ez dut aipatu gabe utzi, honako hau, Elkarrekin Podemoseko ordezkariari, bozeramaileari, gaizki interpretatu ez badut, berak aipatu du ez dugula harreman onik zerbitzu orokorretatik, ez dugula harreman onik taxien elkartearekin. Eta esan nahi dut hori ez dela egia. Ez dakit oker nagoen, baina oso ausarta da hori esatea. Esan du harreman hori ez dela ona, baina bera esen bileran egon. Esen Elkarrekin Podemosen bozeramailerik edo ordezkaririk egon bileretan. Eta gainera harreman zuzenak izan ditugu zerbitzu orokorretatik taxi elkartearekin. Beraz, uste dut ausartegia dela hori esatea. Eta emendakinetara pasata, bozeramaileak esan duen bezala, Elkarrekin Podemosek errepikatzen ditu bere emendakinetan egindako proposamenak, baina horren inguruko txosten juridikoa eginda, eta txosten horretan xedatzen da zergatik ez diren onartzen. Lehenengoari dagokionez, erantzun zen txosten horretan, eta besterik gabe lotuta dago VTC-en jarduerarekin, eta horregatik ez da onartzen eskumena ez delako. Bigarrenari dagokionez,
lehenengoaren gauza bera gertatzen da. Agertu zen eta laburbilduz, esan beharra dago pantaien kopuruari dagokionez, eskatu zutela taxi elkartetik pantaila bat jartzeko eta kajetin bat jartzeko propaganda emateko paperean. Eskaera hori testuan jaso zen eta ez dago lekurik bi pantaila eta kajetin bat jartzeko. Eta pantailak itzaltzeari dagokionez, egia da planteatzen dela aukera egon daitekeela erabiltzaileak soinua matatzeko. Eskubide bat da, erabiltzaileak eskubidea dauka soinu hori edo publizitate hori etengabe ez entzuteko. Gero jaisten denean noski soinua berrabiarazi alda. Eta hirugarren emendakinari dagokionez berriro aipatzen dira VTC lizentziak eta ez dira udal eskumena eta horregatik ezin dira ordenantza honen bidez arautu, eta laugarren emendakinari dagokionez erantzun zen jada ekarpenen inguruko txostenean eta hortaz ez da onartzen. Eta bosgarren emendakinari dagokionez la limitación a la antigüedad zahartasuna mugatzeari dagokionez, azkenengo txandan erantzungo dugu, baina alkate Andrea, segundo bat, besterik gabe, aurregoan egin dudan bezala ez dut bukatu nahi, nire hitzaldia eskerrak eman gabe. Eskerrik asko langile tekniko guztiei lan egin dutelako ordenantza honetan. Funtzean eta bereziki, eskerrik asko zerbitzu orokorretako arduradunari lan handia egin duelako zentzu horretan, mi esker. Eskerrik asko. Bai, Amio Andrea. Bai, eskerrik asko, Katea. Bueno, lo primero por aclarar. Lehenik eta behin argitzearren, ez dut esan harremana txarra denik. Esan dut ez dela hain ona sustapen ekonomikoaren eta turismoaren arteko harremanarekin alderatuta, baina ziurazki indarrean sartu eta gero hobetuko dela harreman hori. Alderdi sozialistatik VTC-en kontua aipatu da, eta hori egiten dutenean, bai, noski poliziak eta ertzaintzak lege autonomikoak betetzen dituztela, baina udaltzaingoak gida hori edukitzeko jasota egon beharko litzateke nolabait eremu bereko testuren batean, eta horrela aukera egongo litzateke tokiko araudia betetzeko. Badakigu eskumenak ez ditugula, noski, hori badakigu, eta esaten duzue arautu nahi dugula, ez hori gure helburua emendakinekin ez da arautzea lizentzia horien funtzionamendua, badakigulako ez dela posible. Besterik gabe gure helburua da udalak lehentasuna ezartzea, taxia lehenestea beste lizentzia batzuen aldean. Gure helburua da taxi zerbitzua babestea uberizazioaren aurrean. Eta hori errealitate bat da, eta hurbileko hirietan ikustezakegu uberizazioa egia dela, errealitate bat dela. Babestu behar da gure baliabide publikoa, eta eurek hala eskatzen dute elkartetik bertatik. Badakite badaudela mugak, eta guk badakigu mugak daudela udal bezala eskumenei dagokienez. Alderdi popularretik ez ditugu gaur bozkatzen, baina aipatu izan dituzte bere proposamenak. Proposamen batzuk egin dituzte ikuskatzeko eta bermatzeko taxi zerbitzua egiten dela bermeekin. Azken finean zer uste dut, talde guztiok eta taxi elkarteak gauza bera eskatzen dugula, azken finean. Eskatzen dugu gabeziak betetzeko eta proposamenak egin ahal izateko, naiz eta testuan jaso ez diren, naiz eta testua aberastu den, hori hala da. Azkenik berriro ere eskerrak eman nahi dizkietaldei onartzeagatik gure emendakinak, eta eskerrik asko egindako lan politiko teknikoagatik, hobetu ahal izan delako horrela gure testua nabarmen gainera. Mi esker. Eskerrik asko. Bueno, nosotros solo queremos, como a la proponente nuevo tipo de... Proposatzaileak ez du denborarik izan gurearen inguruan hitz egiteko, baina gu besterik gabe esan nahi dugu gurea sartzen dela udalaren eskumenen barruan. Udalak eskumenak ditu ikuskatzeko gai hori, ezin ditu VTC lizentziak arautu, baina herritarren eskubideak araut ditzake, eta horrek eragina izan dezake VTC lizentzietan, baina kontua da eskubideak arautzea, eta VTC kentzen dizkiete herritarrei eskubideak. Bai. Beste norbaitek, ez? Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko, Kat Andreak. Bueno, jarraituz eta EAJaren txandara horiko dugu azaltzeko azaltzeko pendiente lotu diren azken emendakinak, hau da Elkarrekin Podemosek aurkeztutako 5. eta horretan bakarrik esango dugu que la incorporación de una limitación.
muga bat sartzeko eskatzen da eta ez dator bat araudiarekin. Gainera ez dago behar bezala justifikatuta emendakinean. Eta ez dago justifikatuta trafikoko legedia betetzen denik eta egokia izan daiteke hala ere zerbitzu ematen jarraitzeko. Buruzkoa dugu argi, benetan dugu argi, ez dagoelako argi gure ustez ze azaltzen den edo zer proposatzen den horretan, baina esan beharrekoa dela gure ordenantza bakarrik arrutu daitekela beren tarifak ordenantzan barruan dauden behikulei. Ordenantza horren barruan ez dauden behikulei edo zerbitzuari ezin da arautu ordenantza honetan, eta edozein kasutan argi ez daukagun ez zelan dagoen idatzita edo zer proposatzen denez, ezetz esango du. Eskerrik asko, beraz, emendakinen bozketara pasatuko gineateke, hasieran Elkarrekin Podemoseko emendakinak, lehenengoa alde, Elkarrekin Podemos, Bildu eta PP kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Bigarrena, alde, Elkarrekin Podemos, Bildu eta PP kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Hirugarrena, alde, Elkarrekin Podemos eta Bildu. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak, Partido Popularra. Parkatu. Laugarrena, alde, Elkarrekin Podemos, Bildu eta PP. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta bosgarrena, alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak, Partido Popularra eta Bildu. Orain Bilduren emendakina bozkatuko dugun, bat bakarrik dugu, beraz alde, Elkarrekin Podemos eta Bildu, kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV, abstentzioa Partido Popularra. Beraz, honekin batera, 183. Proposamena bozkatzera pasatuko gara, beraz, proposamenaren alde, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV kontra, ez dago abstentzioak Partido Popularra, Elkarrekin Podemos eta Bildu. Eta honekin 184. puntura pasatuko gineateke. Esku hartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzu emateagatik agintzari kooperatibari faktura ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioen arabera zerbitzu emailaren aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala bigadagabea behaztea saiestu aurkeztutako eta duzergo fakturekin bat datorren zenbatekoetan. Faktura guztira da 30.747,67 euro eta da azaroan emandako zerbitzuagatik. Bigarna, faktura horiek onartzea eta horretarako agintzari sozial kooperatibaren aldeko 30.747,67 euroko obligazioa sedatzea eta aitortzea. Beraz, norbaitek hitza, ez? Beraz, alde, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV kontra, Partido Popularra. Eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta Bildukoak ditugu. Eta honekin 185. puntura pasatzen gera, Carolina Uribe dela Espriella Andrearen bateragarritasuna onartzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa zinegotzi Andreari baimena emateak Carolina Uribe dela Espriella dedikazio partzialeko zinegotzi enkarguaren eginkizun eta publizitateko eta harreman publikoetako zerbitzuen jarduaren arteko bateragarritasuna 2022ko abenduaren 13an aurkeztutako eskabidaren arabera.
Eskatzailearen publizitateko eta harreman publikoetako jarduera pribatuak ezin izango du inola ere erakutsi udal ardurei benetan dedikatzea ordainsari publikoak esleitzea eragin zuten baldintzetan. Nolanahi ere, zinegotziaren bateraezintasun funtzionala salbu geratu beharko da beti eta hala ezartzen da toki araubidearen oinarriak arautzen dituen apirilaren 2/7/1995 legearen 76. artikulan eta toki erakunden antolaketa funtzionamendu eta araubide juridikoaren erregelamenduan 21. artikula sektore publikoaren araubide juridikoaren urriaren 1/40/2015 legearen 23. artikularekin lotuta, bai eta administrazio publikoen zerbitzuko langileen batera ezintasunaren araudian ere. Bigarren erabaki hau zinegotzi eskatzaileari legean agindu bezala jakinaraziko zaio, dagozkion ondorioak izan ditza. Egunen Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea berriro, eta labur, creo que ha quedado bien. Uste dut, argi eta garbi azaldu dela, besterik gabe, esan beharra daukat, osoko bilkurari planteatzen dioguna hauze dela. Eskaera bat egin du, Elkarrekin Podemoseko zinegotzia den Carolina Uribe de la Espriella andereak, zinegotzia da, dedikazio partzialarekin, eta zer eskatzen du, bateragarritasuna lortzea bere lanerako. Hori jasota dago bere idazkian, eta bateratzea eskatzen du bere lana zinegotziarekin, besterik gabe. Txosten bat igorri da, horren inguruan, idazkaritzatik eta ondorioztatu egin da, bateragarritasun hori eman daitekeela eta posible dela azaldutako terminoetan, bere eskaeraren terminoetan, eta horrez gain egingo duen lan horretan ezingo da narriatu bere dedikazioa eta beti ere babestuko da zinegotzi bezala duen lana. Eta guk bateragarritasunaren alde bozkatuko dugu, besterik gabe, mila esker. Beste norbaitek hitza. Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra bozkatzen duzute alde, bai, orduan hau batez onartua geratzen da. Eta honekin, 186. puntura pasatuko ginateke, Euskararen nazioarteko egunari buruz bozeramaileen batzordeak 2022ko abenduaren 2an hartu duen erabakiaren berri ematea. Akordio batez onartu zen, bozeramaileen batzordean, eurek izandako abenduaren 22ko abenduaren 2an egindako batzordean. Eta honela dino, 2022ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Adostasuna etorkizunaren giltzarri, Euskararen legetik 40 urte, adostasunaren eraginkortasuna. Autogobernuaren eskutik egin du Euskara milaka urteko bere historian ezagutu duen aurrera biderik sendoena. Euskal Herritarron ezinbesteko kontzientzia eta ekimena oinarri hartuta. Gaur, Euskararen nazioarteko egunean, hain zuzen ere, datu soziolinguistikoak zehatzeetan oinarritzen den baieztapen hori lau haizetara zabaltzeko egokiran baldin bagaude, zintzotasunez aitortu behar dugu Euskararen eta Euskaldunon historian ohorezko tokia duen ekimen bat dagoela aurrera bide horren iturburuan. Izan ere, aurten 40 urte bete ditu Euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko legeak, 1982an onartu zenez geroztik Euskararen legetzat ezagutzen duguna. Ugari biltzen ditu urtemuga horrek ospakizunerako arrazoiak. Arau nagusi hori baitute berme eta oinarri euskarak alor guztietan egin dituen urratzek. Hartan dituzte sustaiak eta ezinbesteko lege babesa administrazioaren, irakaskuntzaren, edabideen, helduen euskalduntzearen, esparru zientifikoaren, lan munduaren eta gizarte erabileraren alorretan besteak beste hartu diren neurriek. Hartan du zimentarri gaurko errealitatera ekarri gaituen arautegiaren lege eraikinak. Baina Euskararen legeari zor dioguna agerian jartzerakoan ezinbestez nabarmendu beharko dugu arau horri benetan indarra eta iraunkortasuna eman dizkion ezaugarria, adostasun zabal sendo baten gainean eraikitako legea da. Eta hortik datorkio besteak beste eraginkortasuna. Asko zor dio Euskarak adostasunari eta deus ere
adostasun ezari. Adostasuna baitu euskararen etorkizuna giltzarri. Hondamendi luke euskarak ordea adostasuna ezari. Eta adostasuna borondatea du oinarri ezinbesteko. Borondatea eta eskuzabaltasuna noski. Behar baitira buru bihotzetan abiaburu eta helmuga ezberdinak ditugunon artean diagnosiak eta aurrera biderako urratsak adostea. Ez da inola ere eginkizun erraza, bai ordea euskararentzat ezinbestekoa. Ausardia eta zuhurtzea orekatzea eskatzen du adostasun eraginkorrak hilda jaiotzen baita neurri bizkorregi zein geldoegi oro. Euskara baitaki aldeko egokierak baliatzen eta badaki era berean behar denean aukera hobearen zain egoten, baina ez du neurri berean denbora inoizko larretan galtzerik. Neurri berean baitu euskarak ezinbestekoa inorezatzean ustea eta aurrera urratz bizi bezain sendoz egitea. Euskararen legea berak eta haren 40 urteko garapenak erakutsi digute hori guztia. Eta zinez dira horiek aurrerantzean mamitzen jarraitu behar ditugun ikasgaiak. Euskararen mesedetan, euskal hiztunon eta euskal herritar guztion onurarako, euskal gizartearen kohesioaren alde, euskal herri izenari izana ematen diolako euskarak. Norabide ugaritan proiektatu ziren euskararen legean adostasunaren hildoa, eta bide horretatik jarraitu behar dugu aurrerantzean ere. Desberdin arteko adostasunean bilatuko baitugu beti elkarrekin aurrera egiten jarraitzea ahalbidetzen duen konpromisoaren puntu kritikoa, giltzarria. Hortik kanpora euskarak galbide lukeen liskar soziala baizik ez. Atzeak erakutsi ohi duenez aurrea nola dantzatu behar den. Aukera paragebea dugu eskura adostasunaren baliagarritasun praktikoa egiaztatzeko. Euskaraldia bizitzen ari baigara aurten berriz ere gure inguru osoan. Izan ere, deigarria da eta zinez pozgarria euskaraldia biltzen duen adostasun sozial eta politikoaren neurria. Baina pozgarri eta deigarria ez ezik, baliagarri eta bide erakusle ere bada adostasun hori, euskararen benetako ardura praktikoa bere gain hartzen duen gizarte eleaniztun bat eraikitzerakoan. Hori da euskararen nazioarteko egunean aurten aldarrikatu nahi dugunaren mamia. Euskararen legeak erakusten digunez hizkuntza biturak aldatzea eta euskararen aldeko atzikimendua bilatzen duten ekimenetan frogatu da zein garrantzitsua den adostasunez jokatzea. Euskaraldiak adibidez denon begien biztan agerian jartzen duenez adostasuna du euskarak aurrera bideko lema. Erabilaren aldeko gizartean eta norbanakoaren konpromiso tinkoarekin batera, ekimen publiko eta pribatuen arteko lankidetzarekin batera, elkarren onespen zintzoarekin batera. Euskarak batzen gaituelako ez inola ere banatzen, adostasunean. Eskerrik asko, norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Gijarrubi Andrea? Bai, egunan berriz ere. Gustatuko litzaiguke EH Bildutik partekatzea batzorde hartan, bozeramaile batzorde hartan egin genituen proposamenak. Izan ere, abenduaren 2an Euskararen nazioarteko egunaren adierazpenari udaltalde honek bozeramaile batzordean eraman zuen proposamena berretsi nahi dugu. Egindako ekarpenak getzuk udalak har ditzakeen neurri zehatzak jasotzen baititu. Lehenengoa, Getzuk udalak egiten dituen kontratu publiko guztien oinarrietan euskaren presentzia bermatzea eta irizpide honi jarraipena ematea izan zen. Bigarrena, Getzuk udalak euskara lanerako hizkuntza izendatzea. Hirugarrena, aurrekontuetan euskara elkarteei diru laguntzak igotzea. Laugarrena, ikasturtean zehar eskaintzen diren euskarazko tailerren aldeko apustu sendoa egitea. Eta hori bideratutako publizitate berezia eginez eta taldeak osatzeko gutxieneko pertsona kopurua jaitziz. Ez ziren onartu proposamen hauek, EH Bilduk egin zituen proposamen hauek, bozeramaile batzordean Alderdi Popularrak esandakoari men egin zitzaion eta euskararen kaltetan uste dugu ez zirela neurri hauek onartu. Uste dugu euskararen normalkuntzaren bidean ezinbesteko neurriak direla proposatutakoak eta horiek aintzat esartzea uste dugu atzera pausua dela. Izan ere, sarri esan dugu, bozeramaileen batzordean onartzera ekartzen diren adierazpenek bertan jasotzen dena betearazteko bokazioa eta sedea izan beharko luketela. Eta ez bakarrik hitz hutsaletan geratzea. Horregaitik, uste dugu, bestelako neurri zehatzagoak onartu beharko liratekela horrelako adierazpenetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, 187. puntura pasatuko ginateke, migratzaileen nazioarteko egunari buruz bozeramaileen batzordeak 2022ko abenduaren 19an hartu duen erabakiaren berri ematea.
Akordioa hau batez hartu zen. Abenduak 18 migratzaileen nazioarteko eguna. Migrazioa oztopoi aurre egiteko eta bizitza hobea bizitzeko pertsonal duen nahiaren adierazpena ausarta da. Migrazioa ez da behin-behineko fenomeno bat. Egiturazko errealitate bat da munduan, Europan eta Euskadin. Gaur egun, globalizazioak komunikazioen eta garraioaren aurrerapenekin batera, ikaragarri areagotu du beste toki batzuetara joateko eta leku aldatzeko gogoa, eta gaitasuna duten pertsonen kopurua. Aro berri honek erronkak eta aukerak sortu ditu munduko gizarte guztietarako. Erantzun egoki bat ematea bete behar bat da barne eta Europako zuzenbidean eta nazioarteko zuzenbide humanitarioan eta giza eskubideen zuzenbidean. Migrazioaren erronkari erantzuteko araudiaz eta etikaz gain, aurrerapenaren alderdia ere aintzat hartu behar da. Gizarterik arrakastatzuenak administrazio kulturala integratzen eta aprobatzen jakin izan dutenak dira. Migrazioa munduan zehar gora egin du, eta Nazio Batuetako Batzar Nagusia 2000 urteko abenduaren 18an migratzaile nazioarteko eguna izendatu zuen bere egoerari buruz hausnartzeko. Migratzaile gizartei egiten dizkieten ekarpenak azpimarratzeko eta gizaki bakoitza plegetzat eta bere familiarentzat bizitza hobea lortzeko duen eskubidea adierazteko aukera gisa. Era berean gizarte baneratzaileak sortzea bultzatzen du, pertsona guztien giza eskubideen babesean eta sustapenean oinarritutako gizartea. Getxoko udaletik uste dugu egun ezin hobea dela harrerak gure auzoetako aniztasun gorakorrak eta kulturen arteko bizikidetzak gure gizartean adierazten dituzten erronkak eta aukerak aldarrikatzen jarraitzeko. Zaila da giza mugikortasunaren balio erantziaz hitz egitea gorrotu diskurtsoak entzun gabe, atzerritarrak deabrutzen dituztenak, heldu berri direnak edota duela urte batzuk gure artean eta gurekin bizi direnak. Oro har, gizarte osoan jasaten ditugun arazo sozialaren, ekonomikoen eta erlijiosoen errudun bihurtzen dituzte. Faltzukeriaz, arrazakeriaz eta populismoz betetako kaltea beldurraren azalduratik etekin alderdikoia atera nahi duena. Horren ondorioetako bat da, Europako idealak eta balioak ustekabeko zalantza egoeran daudela. Sintomak kezkagarriak azaleratu dira, kanpoko eta barruko mugen berrezarpen faktikoa, erreflexatuen eta etorkinen giza eskubideen onarpenean atzera egitea, gorroto diskurtsoak, xenofobia, adierazpen politiko instituzional idearekin eta migrazio politika komuna erekitzeko ezintasuna. Horregatik, hain zuzen ere, garrantzitsua da migratzaileen egun honetan kulturartekotasunaren eta arrazakeriaren aurkako balioak eta printzipioak aldarrikatzea, gure gizartearen ardatz egituratzaile gisa. Guztiok, gure jatorria, arraza nortasuna edo pentsamendu edozein dela ere, proiektu komun bat erekitzeko aukera emango digun gizarte batean bizitzeko aukera dugu. Eskubide eta bete behar parekotasunean oinarrituta dagoen elkarbizitzarako oinarri den gizartea zurrumurrik eta aurre iritzirik gabekoa. Getxoko udala migraziorako euskal itun sozialaren batu zen eta zehazki migraziorako euskal itun sozialeko proposamen horri erronken eta aukeren testu inguruan kokatzen da. Bere helburuek proiekzio etikoa, preventiboa eta proaktiboa dute. Itunaren helburu etikoa, erantzun solidarioa eta erantzunkizunekoa indartzen laguntza da migratzaileen premien aurrean. Helburu preventiboa zeharkako gizarte eta politika batasuna konfiguratzea da aitzakia xenofoboko populismoen asmoak antzu geratzeko. Helburu pragmatikoa migrazioaren erronkari aurre egitea da gure gizarterako gazteko eta aurrera egiteko prozesu baten barruan. Ezinbestekoa da ezagutza eta topaketa hori lortu ahal izateko. Hori dela eta Getxoko udalak eta gure udalerriko erakundeek abenduaren 18 ardatz hartuta migratzaileen nazioarteko eguna hainbat jarduera antolatu dituzte eta denak gonbidatuta zaudete batzera eta parte hartzera. Getxoko udalak migratzaileen nazioarteko egunean lanean jarraitzeko eta Getxo harrera hiri gisa sendotzea lortzeko konpromisoa berretsi nahi dugu aniztasuna eta arrazakeriaren aurkako balioak partekatuta. Euskal Gizarte Itunaren eta tokiko harrera planaren esparruan.
Getxoko udala gainerako euskal erakundeekin koordinatzen eta lankidetzan jarraituko du migrazioaren euskal ituna indartzen jarraitzeko eta itun horretarako jarduera Getxoko udalaren esparrura zabaltzeko. Getxoko udalak xenofobiaren erabilera populista ororen aurrean gehiengo demokratikoaren pisua izango duen batasuna mantentzeko konpromisoa hartuko du. Eskerrik asko, norbaitek hitza hartu nahi du? Ez, beraz, honekin onda 88. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, kreditu transferentzien erabilaren bidezko aurrekontu aldaketeari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea, bertan zerrendatzen diren ebazpenak. Norbaitek hitza? Ez, beraz, 89. puntura pasatuko ginateke, kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu finalista gaikuntzaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenaren jakitun geratzea, bertan zerrendatzen da. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, mozioetan sartuko gara. Lehenengo mozioa, 150. puntua, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, udal lanek ukitutako auzotarrei eta merkatariei tasak jaistea. Bai, zorri Alekerika jauna. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon. Egiten diren obra handi guztiek eragozpenak sortu aldizkiete horiek gauzatzen diren guneko herritarrei, oinezkoei eta merkatariei. Obrek sortzen dituzten arazoetako batzuk dira oinezkoen edo ibilgailuen zirkulazioa oztopatzea eta zaratak sortzea. Kale nagusian egiten ari diren obrak dira adibiderik berriena, bizilagunak etengabe kesatzen direlako eta udalak emandako informazioa eskasa izaten delako. Obrek sortzen dituzten arazo horiek aintzat hartuta, uste dugu udalak neurriren bat hartu behar duela alde heinean herritarrei, merkatariei eta ostalariei konpentsatzeko obrek egindako eragozpenak. Hori dela eta, gure udaltaldetik proposatu nahi dugu herritarrei, merkatariei eta ostalariei murrizketa bat aplikatzea zaborraren tasan eta terrazen tasan. Beti ere, 3 hilabete baino gehiagoko iraupena duten obren eragina jasan behar badute. Obren iraupena handitu ahala bitasen murrizketa ere handituko da. Azaldutako guztiatik gure udaltaldetik honako proposamen hau aurkezten dugu. Lehenengoa, Getxoko udalak tarifa murriztuak ezarri ditzala, bide publikoko zaborraren tasan eta terrazen tasan 3 hilabete baino gehiagoko iraupena duten obrek ukitutako herritar merkatari eta ostalarientzat. Zerga kuota ateratzeko tarifa orokorrari iraupenaren arabera dagokion murrizketa portzentaje aplikatuko zaio, honako kuadro honen arabera. 3 hilabetetik 6 hilabetera bitarteko iraupena duten obrak 125, 6 hilabetetik 9 hilabetera bitarteko iraupena duten obrak 150, 9 hilabetetik 12 hilabetera bitarteko iraupena duten obrak 175 eta 12 hilabetetik gorako iraupena duten obrak 100. Bigarrena mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Nik uste dut gutxi gora bera testuan bertan ageri direla xehetasun guztiak. Idatzian adierazi bezala, obrak egiten direnean eta tamainagatik eta epeagatik esanguratsuak direnean, ezinegona sor daiteke bizilagunen, merkatarien eta ostalarien artean, molestiak tartean. Obrek besteak beste honakoak eragiten dituzte. Zailtasunak bertatik oinezkoak pasatzeko, balizko aldaketak edo zailtasun handiagoak ibilgailuak bertatik ibiltzeko, aparkalekuen galera, obren zarata, makinen atartean, eta bar. Esate baterako kale nagusiko obrak ditugu. Bertan, oinezkoek izugarrezko laberintoa pasatu behar dute kalea gurutzatzeko. Eta askotan, ibilgailuek maniobra bat baino gehiago egin behar dute kale perpendikularretatik datozenean. Bestalde, uste dugu
Hau ezinbestekoa dela ahalik eta gehiago murrizteko bizilagunei eragindako kaltea, baita merkatari eragindakoa ere. Hala, semipeatonalizazioarako obrek eraginduten oztopa murrizteko bidea dugula uste dugu. Gainera, horrek kontutan hartu behar dugu aparkaleku galera eragiten duela eta bizilagunei eragiten diela, eta ez da bestelako alternatibarik eskaini egoera horren aurrean. Obrek ekarritako arazoien aurrean udalak neurriak hartu behar dituela uste dugu. Alden neurrian behintzat, bizilagunei, merkatariei eta ostalariei konpentsatzeko. Obrak daudenean pertsona gutxiago pasatzen dira kale horietatik, oinezkoak zein ibilgailuak. Ondorioz, bezero gutxiago daude merkataritza eremuetan eta saltokietan. Horregatik uste dugu, diru sarrera gutxiago izango badituzte salmenta gutxiago izatagatik, herri administrazioetatik eta zehazkik etxoko udaletik, ahalbidetu behar dugula merkataritza eremu horiek eta saltoki horiek obrek iraun bitartean gastu gutxiago izatea. Horregatik, gure udaltaldetik proposatu dugu eremu horietan zabortasa jaistea eta terrazatasa ere jaistea. Obrek kaltea eragiten dutenean eta obra horiek 3 hilabetetik gorako iraupena dutenean. Bitasen beherapen hori gero eta handiagoa izango da obren iraupenak gora eginala. Guk egindako proposamena ondorengo hau da. Bizilagunek, merkatariek eta ostalariek zabortasan zein terrazatasan obari bat izatea, 125koa hain zuzen ere. Udal obra horiek 3 eta 6 hilabetera bitartean irauten badute, 150koa 6 eta 9 hilabete bitartean irauten badute, 175koa 9 eta 12 hilabetera bitarteko iraupena badute, eta 100 hilabetetik gorako obrak direnean. Agerikoa denez, obari horiek obrak egiten diren urteetan, baino ezingo dira aplikatu. Kale nagusiaren kasuan esate baterako, obrarik ez dagoen momentuan ezin da obaririk egon. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, amiga Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, la verdad es que egia esan, proposamen hau irakurri dudanean, zera datorkit, lehenik eta behin pena da, lenguaia inklusiboaz ari garela ikustea, baina gero proposamenetan zuek beraiek ez aplikatzea, ez ikustea hizkera inklusiboa zuen mozioan. Edukiari dagokionez. Ulertzen dugu funtsa, baina oso zaila da mugak jartzean. Kaltetuan norri izango da, nola mugatu hori. Egia da, badaudela kaltetutako pertsonak eta behar bada inguruan bizi ez direnak oso zaila da neurtzea eragin hori. Horrek zer ekar dezake, basue proposatutako neurria oso orekatuta ez dagoen tresna bilakatzea. Gainera, negozioetan uste dugu eragin ez dela berbera beti. Batzuetan salmenta jaisten dira bai, baina ekitaldi bakoitza desberdina da. Esate baterako ekitaldi batetik bestera izandako aldea har dezakegu kontutan. Bestalde tasak eta zerga jaistea sari zarete, baina besterik gabe egitean, modu globalean, eta hori ez da jarraitu beharreko bidea. Beste batzuetan azaldu izan dugun bezala ze aurrekontuen inguruko eztabaidan barne, ez zaigu ondo iruditzen horrela egitea. Onuradunen gaitasun ekonomikoa kontutan hartu gabe, eta obren iraupena irizpide bakartzat hartuta, gainera iraupena alda daiteke. Bala ere, ondo legoke neurriak hartzea, eta esan berri duzue, behar bada gaur egun kale nagusian ditugun obrak egiteko modua ez dela honena. Baina, hori bakoitzaren irizpidearen araberakoa da. Kalte ordainak eman daitezke modu proportzionalean, egoera ekonomikoa kontutan hartuta, esan bezala, edo eragina bera kontutan hartuta. Baina irtenbidea ez da tasak murriztea. Azken finean guretzat ere diru sarrera direlako eta ezinbestekoa direlako zerbitzu publikoak mantendu ahal izateko. Badaude moduak molestia horiek konpentsatzeko, baliabide publikoen kaltetan egin gabe. Hori da behintzat gure iritzia. Ulertzen dugu zergatik aurkeztu duzuen mozioa, ulertzen dugu funtsa, baina ezin dugu babestu.
Aio jauna, mesedez. Sí, gracias. Bueno, nos trae el Partido Popular una... Alderdi Popularrak ekarritako mozio honetan, nolabait konpentsatu edo indemnizatu nahi dira bizilagunak, merkatariak eta ostalariak, tasa jaitzita, obrak tartean direnean eta obrak eragindako kalteak tartean direnean, esate bategako kale nagusiaren kasuan. Elkarrekin Podemosek esan bezala, badakigu oso zaila dela, neurtzea bakoitzari zein neurritan eragiten dion obra bakoitzak, baina kontutan izan behar dugu mozioan ez dela esaten, obrak bukatu ostean, kale nagusian, onuradunak izango direla merkatariak, oinezkoentzako espazio gehiago egongo delako, espazio publiko betuko delako, eta oroar espazio hori azken finean abeikorragoa izango delako bertan ostalaritza eta merkataritza bultzatzeko. Ulertzen dugu obra hauek molestoak izatea bizilagunentzat eta merkatari zein ostalarientzat. Badakigu gainera azken urteotan pandemia izan dutela, mugapenak izan dituztela, eta itota ibili direla. Horrez gain, gero energiaren krisia etorri da, inflazioa etorri da, kontsumoan izandako eragina, eta gastuen hazkundea ere izan dute. Ulertzen dugu bera zailtasuna dela zailtasunaren gainean, baina uste dugu ostalaritzari eta merkataritzari buruzko neurriak hartu ditugunak sustapen neurria direla ja da. Eta udal gobernutik lanean aritu gara, getxo bonoa atera dugu, laguntzak eman dira ostalaritzarentzat, kanpainak ere abiatu ditugu, getxo aktibatu edo lonjak piztu esate baterako. Zentzu horretan, hain zuzen ere badaukagu proiektu bat, momentu honetan kale nagusian martxan dena. Esan bezala, inguru hori obrak bukatutakoan askoz erakargarriago izango da merkataritzarako. Kontutan izan behar dugu baita, gobernu talde honek bere garaian hartu izan dituela zentzu honetan neurria guztiontzat onuragarriak direnak. 2023 honetarako aurrekontuak onetsi ditugu, esate baterako hain zuzen ere pasaden asteko osoko bilkuran, eta bertan barne hartu ditugu hainbat neurri. Inflazioa dela kontutan hartu, eta lehen gaiak presioan igo direla kontutan hartu, honek azken finean udal obrei eragin die eta kale nagusiko obrei tartean. Beraz, gure ustez, ekonomi sustapenaren ikuspegitik epe luzera badaudela proiektu handi batzuk, espazioak birgaitzeko eta erakargarriago egiteko, eta horrek azken finean eragin positiboa izango du hainbat arlotan. Ingurumenaren, gizartearen zein ekonomiaren aldetik, eta uste dugu hori zedela azken finean kale nagusiko obren zedea. Horregaitik kontrako bota emango diogu mozioari. Eskerrik asko, Rodri jauna. Guri ustez, mozionetan dena nahazten da, herritarrak eta merkatariak, zaramak eta terrazak, eta azken finean, nolabait ere, antzematen da pizkat hauteskundeak hurbil dauzela, eta kezka batzuk gunetzen dira nolabait izateko kale batzuetan, ez ordea beste batzuetan. Baina, guazen gauzak eta ezberdintzera, adibidez, herritarrei dagokionez, ulertzen dugu obra publikoek enbarazu egin dezaketela edo aspergarriak eta gogekarriak izan daitezkela, baina teoriaz, eta beti teoriaz, ingurua konpontzeko eta hobetzeko egiten dira. Eta zentzu horretan herritarrak hilabete batzuetan ez dira eroso egongo, baina gerora irabazle aterako dira. Kasu honetan Alderdi Popularra proposatzen digu lanak 3 hilabete baino gehiago luzatzen direnean herritarrei zaramatasa eta terrazatasa kobratzea. Begi biztan da ez ditugula kontuan hartuko terrazatasa ez kobratzea herritarrei, ez ezkilako kobratzen, baina horren inguruan badauzkagu beste galdera batzuk. Zergaitik 3 hilabete, zer egin gabe, jakin gabe. Eta beste galdera garrantzitsu batzu daude, lanek irauten duten bitartean herritarroiek zarama gutxi egingo dute. Eta ezetz bada erantzuna zergaitik itxi behar diegu zaramatasa. Edo obra bukatuta eta euren pisua merkatu balioak gora egiten duenean edo euren bizikalitatea abetzen denean, dirua itzuliko diete gainotzeko herritarrei, orduan zaramatasa egoko dizkiegu, nola gauzatuko da hori. Y un argumento similar podemos utilizar en el caso de los comercios.
La realización de una Antzeko argudioa erabili dezakegu saltokien kasuan. Obra batzuk egiteak ez du esan nahi hondakin gutxiago sortuko dituztenik, beraz, zergatik jaitsi zaborraren tasa hori. OHZ jaitsi daiteke, edo uraren kostua, baina ez zaborren tasa. Eta terraza tasaren kasuan desberdina da. Pandemian ikusi genuen unaietan saltokiarekin edo merkataritzarekin berarekin zerikusirik ez zuten arrazoiengatik, baina udalari egoz zizkioken arrazoiengatik ezin bazen aurrera eraman negozio bat edo ostalaritza bat, kasu horretan lagundu egin behar zela, eta tasaren murrizketa aplikatu behar zela modu proportzionalean. Nola nahi ere, ez dugu esan nahi horren kontra gaudenik, oztopoen aurrean neurriak hartzaren aurka gaudenik. Izan ere gu oso kezkatuta gaude, eta Alderdi Popularra ere oso kezkatuta dago kale nagusiarekin, baina udalerri honetan 10 urtez baino gehiagoz antzoki famatuagatik obretan egon diren kaleak daude. 10 urtetan gainera txisteak atera ziren eta txistoie jarri zituzten erakusleioetan saltokiek, denbora gehiagiz eramatelako egoera horretan. Beraz, gure ustez egia da obra bakoitzerako neurri egokiak hartzea, neurri konpentsatorioak, baina gauza da obra bakoitzaren arabera egin behar dela eta eragin negatiboaren arabera. Hala ere, irtenbidea ezin da izan beti zergak jaistea. Alderdi Popularrari gustatzen zaio eskatzea tasak eta zerga jaisteko, baina gero gobernuan direnan ez dute hori egiten. Beraz, esan bezala, irtenbidea ezin da izan tasak jaistea. Eta badakigu zergak jaistearen eztabaida hori oso perbertituta dagoela eta balio duela, baina hauteskundeak hurbil ditugu eta hauteskundeak datozenean uste dugu seriotasun eta zorroztasun handiagoz jokatu behar dugula kontu batzuetan, eta beraz ezezko boto emango dugu. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Akat, Andrea, eskerrik asko. Argi dago obrak traba direla eta obrak gertatzen diren inguruenari eragiten diotela. Denok bat gatoz horrekin, edo bintzat horrela uste dugu. Hala ere, zergen arloan eragozpen hori objezitibatu egin behar da, eta zer araudian ezarritako parametroen arabera egin behar da. Gure kasuan, une bakoitzean indarrean dagoen foru arauaren arabera. PPek zaborren tasa mundu osoari murriztea eskatu da eta ostalaritzara terrazena. En cuanto a terrazas, para que se pueda o deba reducir la tasa de terrazas, únicamente están contemplados... Terrazen kasuan, zerga hori jaisteko bi aukera edo bi baldintza baino ezin dira bete. Alde batetik, obrek terrazarako azalera murriztu ahal izatea, eta kasu horretan ez da gertatu, eta gainera ordenantzan beren bereki jasota dago kasu hori. Ez da mozio hori behar, ordenantzan jasota dago. Hau da, obren arira azalera murriztu behar bada terrazetan, tasa ere murriztuko da, terrazen tasa hain zuzen ere, modu proportzionalean. Gainera, 2022an egin daiteke modu retroaktiboan. Baldin eta foru araue baldintzatzen badu, edo baliozkotzen badu, eta arrazoitzen bada murrizketa hori pandemiaren ondorio diren mugapenengatik gertatu dela. Zorionez ez daukago mugapenik mugikortasunerako, ez behintzat pandemiaren arira. Beraz, murrizketa hau gertatzen bada, azalera murrizten bada, ordenantzan jada jasota dago aukera hau, eta guk gure kasuan adibidez ez daukagu pandemiari lotutako arrazoirik horretarako. Ez daukagulako mugapenik. Bestalde, zabortasari dagokionez zerbitzu publiko batez ari gara, eta beraz tasa bat kobratu behar da. Eta zerbitzu hori eman denean, tasa hori osorik ordaindu behar da. Ezin da tasa murriztu. Eta, azken finean kosunetan, zabor bilketarako zerbitzua eman denez, kobratu behar da. Hori aldatzeko batzar nagusietara jo beharko genuke, baina udalak foru araua errespetatu behar du eta foru arauen argi eta garbi esaten den zerbait da. Zerbitzu ematen bada, kobratu behar da tasa. Bestela, ez litzate bidegabekeria izango litzateke hain zuzen ere gainerako pertsonekiko. Oro har,
dado que el único criterio posible es el de la capacidad económica de la persona contribuyente. Zergadunaren gaitasun ekonomikoa edo almen ekonomiko hartu behar da kontutan beti, ordenantzetan jasota dagoen zerbait da, eta zabor bilketaren inguruko araudiak dio, zergadun batzuen kasuan, gutxieneko soldata 1,3 aldiz murriztagoa bada, tarifa 0 eurokoa izango da. Jarduera komertzialo enpresarial berrien kasuan, getxolanek ala esan bezala, 1,75 murrizten da lehen urtean eta 1,50 bigarrean. Eta gero errenta familiar estandarizatuaren arabera, ekidari ugariko familien kasuan, 1,10tik 1,80 bitarteko murrizketa bat jasotzen daia da. Beraz, Alderdi Popularrak eskatzen duen honek, ez dauka aplikatzeko biderik zergaraudian, eta gainera kontutan izan behar dugu obrek herritarrengan eta negozietan duten eraginen neurtzea oso zaila dela. Kasu bakoitza desberdina delako, eta horren ondorioz, kontutan hartuta obrak bukatzen direnean dauden zailtasunak baita ere, onura kuantifikatzeko, izan ere, izaten ditu onurak obrek bukatzen direnean, eta beraz, hori guztian neurtzea oso zaila da. Berriro diogu, zer garloa ezin dugu landu kasu honetan horrek ez duelako herritarrei eragindako molestia konponduko. Esan bezala, ez gatoz zer garloan obariak aplikatzarekin, eta Alderdi Popularrak eskatutakoa egitarekin. Araututa dauden tasa dira, eta esan bezala, murrizketa batzuk edo bari batzuk aplika daitezke tarifa berezien kasuan, baina jasota dauden kasuetarako hoiak ordenantzan ageri dira, eta hartzen dira kontutan. Eskerrik asko. Bai. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Elkarrekin Podemosek esaten du obari hauek eragingo luketela bilketa murriztea. Bai, hala da, baina oso txikia izango litzateke batez ere kontuan hartuta 100 milioi euro baino gehiagoko dirusarrak dituela udalak. Obra hauek ez dira etengabeko obrak. Orain, obra bat dago kale nagusian, areetan, lehen Algortako etorbidean eta gune zehatz batzuetan egiten dira obrak, aldi zehatzetan eta ez da etengabekoa. Beraz, bilketa murriztuko da, baina oso eskasa izango litzateke, murrizketa hori beti ere obariak aplikatuta. Alderdi sozialistari dagokionez, oinezkoentzako guneak egiteko obrak oso positiboak direla esaten du eta etorkizunean ikusiko dela. Beno, ez dakit positiboak diren, baina dakigun gauza bakarra da, udalak geldiarazi dituela 2 proiektu oinezkoentzako bihurtzeko gune batzuk. Ikusi beharko dugu zergatik, ezta? Denok dakigu Amestin eta Euskal Herrian gertatutakoa, proiektu bat zegoen bertan eta erabat geldituta dago. Eta Santa Eugenian oinezkoentzako egingo zen erdizka, baina ez da egin geldiarazita dago. Beraz, positiboa bada ez dakigu zergatik ez duen egiten udalak. Bilduk esaten du, zergatik ez OHZ, udaletik OHZ ezin dugu aplikatu edo aldatu lehenik eta behin, aldundiak edo batzar nagusiek ezarri beharko lituzkete aldaketak. Eta horik desiragarriak izango lirateke, baina guk gaur egun ezin dugu zehaztu hemendik zer nolako bariak egin behar diren. Eta Bilduk ez dakit hauteskunde kontuengatik egin duen edo zergatik egin duen, baina apur bat pasatu da, ezta? Nolabait esan digu, kale nagusia denez eta areetan denez, kezkatutak gaudelako edo kezkatuago gaudelako eta beste obra batzuekin ez garela inbeste kezkatu. Bueno. 2009ko azaroan mozio bat aurkeztu genuen tasak murrizteko Getxo Antzokiako obrak eragiten zituen eragozpenak murrizteko. Orain musika barri deitzen da. Baina ematen du, guez gaudela kezkatuta, soilik kezkatzen garela areetarekin. Baina hemen daukagu horren froga. Zure taldeko pertsona batek parte hartu zuen.
de un miembro de Alternativa. Alternatibako kide batek alde bozkatu zuen eta Alternatiba zuen koalizioan dago, beraz. Esatea soilik eskatzen garela, aretarekin ez da egokia. Algortarekin ere kezkatzen gara eta hemerotekak asko esaten digu. Adituak izaten zarete mozioa kopiatzen dituzuelako eta beste akta batzuk berrikusten dituzuelako. Nik eskatuko nizueke begiratzeko 2009ko azaroaren 27ko akta. Horrez gain, EAJari honakoa erantzun nahi diogu. No, simplemente la última frase. Azkeneko esaldia, modu bat dago laguntzeko. Laguntza zuzenen bidez. Guk uste dugu hemen bidezkoagoa dela eta egingarriagoa dela hobariak ematea. Gure ustez posible dira eta eremu komunean askok egiten dute. Eta nik uste dut, tasetan egin daitekela eta hemendik egin litekeela. Ez dago hainbeste tarterik edo hain tarte txikirik zergetan bezala, mila esker. Bai, Amiba Andrea. Bai, eskerrik asko alkatea. Bueno, de forma breve. Labur. Para tomar decisiones sobre el comercio en este Saltokiaren inguruko erabakiak hartzeko, nire ustez ondo legoke sektorearekin hitz egitea, ostalariekin, saltzaileekin, merkataritza mahai bat dago eta ondo legoke bertan kontrastatzea eragozpen horiek hain larriak diren. Jakiteko haien ustez konpentsatu beharko liratekeen. Agian tasen murrizketa eskatu beharrean beste zerbait eskatzen dute haiek eta herritarrei dagokienez murrizketa hori ez litzateke hain onuragarria izango. Bilketa txikia bada, murrizten dena oso txikia da tasei dagokienez. Eta nik uste dut oso txikia izango litzatekeela planteatzen denari dagokionez. Gainera, zerbitzuak ematen dira eta ordaindu behar dira. Beste kontu bat izango litzateke normaltasunez ezin ematea, baina nik uste dut hori ez dela kasua eta horregatik ez da egokia hori hemen txertatzea, mila esker. Eskerrik asko. Norbait gehiago? Rodríguez jauna? Sí, no tengo ningún problema. Ez dut arazorik aitortzeko mozio bera aurkeztu zutela Getxo Antzokiaren inguruan. Okertu naiz esandakoarekin, edonola ere, mantentzen dut gure teoria. Mozio honek hauteskunde tinteak ditu, ez dakit zergatik ez zuten beste batzuetan aurkeztu. Horregatik uste dut hauteskundetara begira aurkeztu dutela. Guk ez dugu esan OHZ-arekin egiteko. Baina egin liteke eragozpenak berberak direla. Alderdi nazionalistako kideak esan du beste tasetan gauza berak gertatzen dela. Esan duguna da, obrak garrantzitsuak direnean, edo arrazoi desberdinengatik gehiago luzatzen direnean, agian bai kasu horretan eta beren beregi aztertu beharko genukeela, zeintzuk diren sortutako eragozpenak, eta zeintzuk diren sortutako kalte ekonomikoak eta neurriak ezarri zentzu horretan. Hori esan dugu. Planteatzea tasen murrizketa panasea dela elektorala da. Hauteskundetara begira esandako zerbait da. Zenbatean murriztuko da obra batzuengatik, zenbatean murriztuko da zaborra tasa 10 euro, 15 euro zenbat izango da, 5 euro zenbat izango da, zenbatekoa izango da murrizketa eta zerbitzuak ematen dira, ez dira eteten. Beraz guk eskatzen dugu zergen inguruan hitz egiten denean eta tasen inguruan hitz egiten denean eta hitz egiten dugunean aberastasunaren banaketaren inguruan eta zerbitzuen emakidaren inguruan hori seriotasunez egiteko, hori eskatzen dugu eta ez egiteko hauteskundetara begira eta demagogian oinarrituta. Hori eskatzen dugu, bai, Getxo Antzokiarena oso eskandalosoa izan zen eta horregatik zuek aurkeztu zenuten mozioa eta kopiatzen ditugula mozioak, zorionez, ez ideologikoki ez dugulako zerikusirik Alderdi Popularrarekin argi dagoen bezala eta hori esan da besterik gabe aurka bozkatuko dugu. Demagun, edo imaginatzen dugu beste mozio bat aurkeztuko duela Alderdi Popularrak eta proposatuko dutela beste tasaren bat murriztea edo beste zerbait murriztea, besterik gabe. Hori egiten dute ondo geratzen delako, baina hori ez da gure modua gauzak egiteko, mila esker. Bai, Uriarte jauna? Bai, bukatzeko Alderdi Popularrari eskatu nahiko nioke gauza bat.
zenbait osoko bilkura egin dituzte proposamen hauekin. Egiten duzuenetik, badakizue ez direla egingarriak proposamenak, ez datozelako bat aroarekin, ez direlako lurreratzen eta egiten duzuek gero eta gehiago. Horregatik, gogorarazi nahiko nizueku irudi gatazkak egiten dituzuela. Zuen helburua da gatazka horiek irabaztea proposamen horiekin eta horiek nahasmendua sort dezakete herritarren artean. Gainera, pentsa dezakete herritarrek gauza batzuk egin daitezkela eta ez da egia. Esan dut nire hitzaldian lehen. Eta zuek badakizue, eremu komunean beste batzuek agian egingo dute, ez dakit, ez dudalako benetan sakonki ezagutzen zerga araudia gure lurraldean, baina foru araua bai ezagutzen dut, ez dakit sakonki baina nahikoa ezagutzen dut, esan alizateko esandakoa, eta hala da, hori esan digute behin baino gehiagotan, eta behin baino gehiagotan esan dugu, eta zerga aldaketak egin ditugu, eta gaitasun ekonomikora egokitu behar dugu. Hori islatu da dago gure ordenantzetan, horrela kudeatzen dugu, eta hori esaten du foru arauak. Eta Bizkaian besterik gabe ez da egingarria, ez da bideragarria. Beraz, hori jakinda, ez dugu ulertzen zergatik proposatzen diren horrelako gauzak etengabe, ematen du nahasmendua sortu nahi duzuela besterik gabe. Eta nik uste dut alderdi popularrak seriotasunez jardun behar duela proposamenei dagokienez badago eremu bat, hori egiteko ez dugu horretan aurrera egin behar, eta besterik gabe hori esan nahi nuen. Eskerrik asko, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Izquierra eta EAJ PNV. Eta honekin 181. puntura pasatuko ginateke, Getxo EH Bildu eta Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Getxoko kaleetan euskarazko artea eta kultura sustatzea. Gijarrubi Andrea. Egunon berriz ere, 2022ko maiatzetik urrira Kalefest jaialdia antolatu zen Getxon. Euskarazko artea eta kultura kalera ateratzeko helburuarekin. Jaialdian disiplina anitzeko 30 ekintza inguru burutu ziren udalerriko auzo ezberdinetan. Ekimen hau herritarrek aurrekontu parte hartzailetan egindako proposamenen ondorioz eratorri zen. Getxon kalean antolatzen den ekintza gabezia dela eta. Getxok horrelako ekimenak behar ditu. Askotan esaten dugun bezala, hitzetatik adierazpen instituzionaletik eta airean geratzen diren konpromisoetatik ekintzetara pasatzeko. Euskarari 365 egunetan ateak irekitzeko. Euskara kalera ateratzeko eta euskara kulturaren transmisore izateko. Getxon euskalgintza mugimenduan pertsona ugari dago antolatuta eta oso ekimen aberasgarriak burutzen dira jende horren ekimenez. Euskalgintza gure herriko sektore batean kezka eta motivazioa da. Getxoko egoera soziolinguistikoa kontuan hartuta, euskaltzaletasun handia mugitzen duen arloa da. Hala ere, ezagutzen dugu gure herriko egoera soziolinguistikoa eta euskarak gure herrian bultzada behar du. Eman diezaiogun. Kulturari dagokionez ere, kulturazaletasun handia duen udalerria dugu. Arrakasta duten hainbat eta hainbat artista guretik atera dira, dantzaria, musikariak, aktoreak, baina ez dugu zertan goi mailara jo, izan ere egunerokoan kultura bultzatzen eta bizitzen duen pertsona eta elkarte ugari ere badago. Dantzataldeak, sortzaileak, jai batzordeak, musika taldeak, irakurle taldeak, antzerki eskolak. Zaletasun hori ikusi egiten da antolatzen diren kulturrekintzetan egon ohi den parte hartzaile kopuruan. Hala eta guztiz ere, kulturak euskarak bezala airea behar duela sinisten dugu. Eta aretoetan antolatzen den egitarauaz gain, kultura kalera ateratzea positiboa dela iruditzen zaigu. Kalean egiten diren ekimenek herria berazten dute, herria pizten dute, kulturzaletasuna handitzen dute. Aukera bikaina izan daiteke Kalefest jaialdiaren formatua errepikatzea, baina oraingo honetan pausu bat gehiago eman eta herriko kultur eragile, zein norbanako artista kontuan hartzea gitarauaren parte izan daitezen. Modu honetan, udalaren eta kultur sustatzaileen arteko beste zubi bat eraikiko litzateke eta herriko elkarte zein norbanako artista edo taldeei askotan lortzea zaila egiten zaien plaza bat eskainiko genieke, euren lana erakusteko. Baditugu baldintzak, badugu nondik abiatu, badugu zer egin dezagun. Horren bestez, hurrengo akordio puntuak proposatzen dizkiogu udalbatza honi. Lehenengoa 2023 urtean, Getxoko kaletan euskarazko arte eta kultura egitaragoa antolatzea. Bigarrena, egitarau honetan kontuan hartzea herriko kultur eragile zein norbanakoak.
Bueno, aurreko kulturretzeko batzordean honen inguruko informazioa eskatu genuen eta esan zen iguten aurrekontu parte-hartzaileetatik datorren ekimena zela, hau da herriak proposatutako eskaria eta behin bakarrik egingo zela. Zehazki esan zen iguten prozesu parte-hartzaileetatik datozenak behin bakarrik egiten direla. Badaude 2022ko aurrekontu parte-hartzaileetatik ateratako zenbait ekimen behin bakarrik egiteak logika dutena. Esate baterako parke baten estaltzea edo itsasartzeko ibilaldiak hobetzea, udalerriko bide publikoen inventarioa, bestelako gauza zehatzak. Uste dugu Kalefest jaialdi honek beste zentzua daukala eta beste ezaugarritze batzuk dituela. Aipatutako ekimen hauek benegitakoa du zentzua, baina bine eginda ondorengo mantenua besterik ez du behar, baina suspertze soziokulturalerako aparteko programa ondoren Kalefest bihurtu dena honek badauka ibilbidea eta ibilbide oparoa gainera uste dugu. Ondo ateratako ekimena izan zen Kalefest eta urteroko egitarauan kokatzeko moduko ekimena dela uste dugu. Lehen ere aipatu ditugu, mozioaren gorputzan aipatu dugun bezala, euskara eta euskal kulturaren normalkuntza prozesuari bultzada da laguntza ematen jarraituko genuke, bestelako kultur eskaintza formato bati ateak irekita. Eta SP zehatz baterako soilik, baizik eta iraunkortasuna emanez. Beraz, oso beharrezkoa deritzogu horrelako ekimenak egiten jarraitzea. Gainera kontuan hartu behar dugu, azken prozesu parte-hartzailean ere honen aldeko eskariak egon izan direla. Beraz, ondo funtzionatu baldin badu eta aberasgarria izan bada, zergaitik ez jarraitu ideia honekin. Euskarari eta euskal kulturari airea ematen jarraitzen. Eskerrik asko. Bai, Amiga Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, estamos de acuerdo con... Ados gaude, beharrezkoa dela, EH Bilduk dioen bezala, jarduerak mantentzea, kultura jarduerak mantentzea euskaraz kalean. Kalefest ekimenetik harago. Kalefest ekimena oso arrakastatua izan da, eta uste dut ados egongo garela arrakastatua izan dela. Besterik gabe, azkenengo arteskaritza batzordean, kultur etxekoan esan zen, kultura jarduerak egingo zirela getxon kalean, baina ez dakigu programaren batean oinarrituko den, edo Kalefesten antzekoa izango den, ematen zuen oso irekia zela ideia hori. Horretarako aukera zegoen txoke plan bat egiteko, zeharkakoa izango zena, guk hori askotan proposatu dugu eta beste talde batzuek ere bai. Horrela aurre egingo genioke krisialdi ekonomikoari eta zertatu halko genituzke kultura jarduerak, beti ere kontuan hartuta sektorearen egoera, krisialdiak eragiten diolako, nola ez, sektore horri. Horrela, jarraituko genuke akordio zabalen politikarekin, eta horrela aukera genuke taldeok proposamenak egiteko eta komunean jartzeko adituekin, elkartekin eta partikularrekin, getxoekin ezekin jarraitzeko. Oraindik ere asko daukagulako egiteke egoera honetatik ateratzeko, eta egoera oso zaila delako. Ez dugun asmorik ikusi ezer planteatzeko, eta sektore arteko mahaia eskatu dugun arren ez da ezer egin hori abian jartzeko. Hori askotan eskatu dugu horrelako gauzak egiteko eta proposamen antzekoak egiteko, eta horregatik mozioaren alde bozkatuko dugu. Momentuz hori delako bide bakarra proposamenak egiteko eta euskararen eta kulturaren aldeko apustua bultzatzen jarraitzeko. Eta espero dugu ateratzea batez ere pentsatuz gehien behar duten horiengan. Mila esker. Mila Andrea. Mila esker, Andrea. Bueno, siguiendo los criterios que establece el área que gestiona el servicio de euskera. Euskara zerbitzuaren irizpidei jarraiki eta ados gaudelako, euskara egunero entzun daiteke jarduera askotan, bai udalak antolatzen dituen jardueretan, bai elkarteek antolatzen dituzten jardueretan. Entzun daiteke euskara, jarduera asko daude, proiektua daude eta programa asko daude eta banatzen dira udalerri osoan, bai kalean, bai gainerako espazioetan. Eta lan egiten jarraitu behar dugu, hala izaten jarrait dadin. Kalefest proposamen zehatza izan zen eta aurrekontu parte hartzaileetako proposamen batean oinarrituta egin genuen. Horren helburua zen egoera pospandemiko bati erantzutea. Beharrezkoa zelako nolabait berreskuratzea kaleko egoera eta berreskuratu behar zelako bizitza soziokulturala. Eta hori egin behar zen ondasun kulturalak sozializatuz. Euskarazko jarduerak eginez. Izan ere, hori zen ardatzetako bat, kalean sustatzea eta barnean sustatzea, euskara eta euskal kultura, batez ere tokiko artistak balioan jarriz, eta batez ere helburua zen
parte hartze soziokulturalerako espazioak sortzea gazteentzat ados gaude, sustatu behar da eta bultzatu behar da euskara, eta babestu behar da. Ez dugu uste ez dagoenik jarduerarik kalean, urte osoan zehar udalak gauza asko antolatzen ditugulako, eta elkarteek eta eragile sozialek gauza asko antolatzen dituztelako gure babesarekin, euskara sailaren babesarekin, eta horregatik nabarmendu nahiko genuke udalak egiten duen lana, entitateekin eta elkarteekin, horiek antolatzen dituztelako euskararen aldeko jarduerak. Horrela, aukera daukagu bere ezagutzan eta erabileran aurrera egiteko, eta azkenik, uste dugu euskararen aldeko apustua zeharkakoa izan behar dela, eta bere erabileraren bultzada eman behar dela agertoki sozial guztietan. Ez soilik jaialdi batean adok sortutakoa, hori proposamen zehatza izan da, une zehatz baterako, eta gure ustez oso ondo atera da, baina uste dugu funtzean sail kudeatzaileak ezarri behar duela programazioa, baita programazioak eta beharrezko jarduerak ere euskara sustatzeko eta kultura sustatzeko, eta horregatik hain zuzen ere ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Bai, Belarza jauna. Gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin, sarrera bezala, aipatu da orain aurrekontu parte hartzaileen kontua eta zeharkakotasunaren gaia. Lehenik eta behin, ondo gogoratzen badut, aurrekontu parte hartzaileetan jarduera hau pertsona batek eskatu zuen eta trinketeak ere bai pertsona batek eskatu zituen. Beraz, esatea lehentasuna dela norbaitek eskatzen duena, beno, nire ustez ez da egokiena. Askok zeharka eskatu zuten, eta orain modan dagoen bezala zeharkakotasun hori aipatuko dut, aparkalekuak eskatu zituzten, eta hala ere ez dugu parkinik. Baina moziora itzuliz, kaleko kultura sustatzea helburu bat da, eta guk partekatzen dugu. Badakigu kultura kezka dagoela gure udalerrian. Gure musika eskolak, antzerki eskolak eta dantza akademiak beteta daude, bizirik daude eta eskaria handia dute. Jarduerak proposatzen direnean, herritarrek asko parte hartzen dute, ahalik eta modurik onenean. Eta horraino ados gaude, bultzatu behar dela kultura jarduera bere adierazpenik nabarmenetan eta ugarietan, eta artean ere bai. Zuek pentsatzen duzue hori egin behar dela soilik euskarazko jarduerei dagokienez. Artea eta kultura hori dira, artea eta kultura besterik gabe, eta egileek eta sormenen ikusleek identifikatuta sentitu behar dute. Beraz, kultura eta artea identifikatu behar dira eta enfokatu behar dira sormen bezala. Hizkuntzak gora behera. Soilik euskaraz bultzatzea jarduerak ez da egokia eta diskriminatzea da, beste hizkuntzak diskriminatzea eta laburbilduz mespresatzea beste jarduera batzuk, hau da, hizkuntza hori erabiltzen ez dutenak mespresatzea. Artea eta kultura oso garrantzitsuak dira, hau da, sormen artistikoak eta kulturak ezin dira mugatu hizkuntza zehatz batzuetara edo egiteko modu zehatz batzuetara. Artea eta kultura adierazpen askeak dira, bere egileenak, eta horregatik eurek erabaki behar dute zein hizkuntzan egingo dituzten bere sormenak eta sormen lanak. Guk ezin dugu erabaki nola sortuko den artea eta nola egingo diren sormen horiek. Hala izango balitz, askatasun hori urratuko genuke artearen eta kulturaren eremuan, laburbilduz. Ados gaude artea eta kultura sustatzearekin gure udalerrian, kaleko jarduerak barne. Alde gaude, bai, egileek nahi duten hizkuntzan egitearen alde gaude, eta ez dugu uste egokia denik euskarazko jarduerak soilik babestea edo lehentasunez babestea. Era berean, uste dugu programazioan eta kultura bizitzan garrantzitsua dela kontuan hartzea eragile kultural guztiak. Horregatik, abstenitu egingo gara mozio honetan. Azkenik eta epilogo bezala gustatuko litzaidake zerbait gogoraraztea. Inposizioa ez da modurik onena hizkuntza baten erabilera erabiltzeko. Eta horrek esan nahi du ez dela ulertzen zer den hizkuntza baten funtzioa, baina hori beste eztabaida bat da, eta ez da gaur egokia horren inguruan eztabaidatzea, ez da leku egokia ere horren inguruan eztabaidatzeko. Bai, egun ondan hori, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, gaurkoan EH Bilduk dakargun mozioan baten atorren baieztapena egiten da. Getxoan kalean antolatzen den ekintza gabezia. Egia da, sasoi latza bizi izan duguna, pandemia bat jasan dugu.
Momentu zehatz jakin baten sozializazioa, kultura zein kirolaren bidez aizia bera debekatuta edo araututa egonda, osasun larrialdi batetik urten alizateko. Dinamizazioa, kultur zein kirol ekimenak hau da esparri soziokultural osoa berpisteko behar izana egoan, eta behar izan horrek aurrekontu partartzailetan euren isla eukieben, hortik Kalefest, momentuko behar izan zehatz bati aurre egiteko ekimena. Behin egoera hori gaindituta, ohikotasun baterako bidean edo pandemia aurretik Getxoko kaletan ez dela ekintzarik egon esatea iraingarria da. Kulturetxeak berak zuzenean kudeatuta, Kalefest alde batera itzita, gure herriko kaleetan zehar 50 ekitalditik gora egin dauz, udabarri udazken partean. Herriko jaietako sasoi alde batera itziz, jai batzorden egitarauekaz talka edo kontraprogramazioa ekiditzeko asmotan. Ekimen honek batzuk euskeraz, beste batzuk atzerriko hizkuntzetan edo hizkuntz bako aizi kultura ekimenak izan dira. Aquí un ejemplo pequeño. Hemen adibide txiki bat eman nahi dizuet, agenda birpasatu dudalako, eta kontatuko dizkizue zeintzuk diren kaleko jarduerak. Batzuk kudeatzen dira udaletik zuzenean edo beste zerbitzu batzuetatik zuzenean. Udal zerbitzuetatik kudeatzen dira eta beste batzuk elkarteen bidez kudeatzen dira. Ereaga hondartzako kontzertu handiak, erakusketak ezoiko esparrutan, Salón del Cómic, conciertos del folk en la calle, las callejiras del folk, las danzaplazas a lo largo de todo el curso, kontu kontalariak, getxo dantzan, jazz kontzertuak, nazioarteko dantzaren eguna, artekale jardunaldiak, Ramiro Pinilla literatura ibilbideak, getxo zirko, kale antzerke bultzatuz programa, getxo arte udako kale festivala, ondarearen identifikazio sesioa, kulturanistasun jaia, berbodromak, berbalagunto programa bizitak, toponimia ibilbida, bapiruke, surf ikastara, balkoiti balkoira, bertzuz jairi jai, itzaren dantza, Getxoko Andres musikali alkartearen kalejirak, herriko dantza alkartek egindako kalejirak, abez batzak egiten dabezan kalejirak, txistolari edota tradizioko musikalita aldek egiten dabezan kalejirak, fanfarriak, buru handiak. Bestalde, luze eta maitu barik. Bestalde, Getxon euskalgintza mugimenduan persona ugari dago antolatuta eta oso ekimen aberasgarriak burutzen dira. Jende horren ekimen ez dinozue. Bai, ezagunak doguz, oso ezagunean. Egunero gagoz alkarlanean eurekaz. Izatez 5 hitzarmen diru laguntza izendunak daukaguz eurekaz, euren lan hori hain ondo egiten dabena esaten dozuena egin dagien. Eta doz gagoz, horregaitik diru laguntzen doguz. Egizu hitzarmena, 52.000 euro. Bizarra Lepoan hitzarmena, 82.800 euro. Albe hitzarmena, 52.000 euro. Iruka, beste 64.600 euro. Eta Bizarra Lepoaneri beste 38.000 euro, 2 urterik behin euskaraldia prestatzeko. Es decir, 241.400 euros para el tejido asociativo del euskera. Este año, para el 2023, con un incremento del 5%, 253.000 euros, 471, más 38.000 euros extra cada 2 años para el euskera al día. Más todas las líneas de subvenciones y concurrencia competitiva que se sacan bien desde el servicio de euskera, bien desde cultura, incluso de otras muchas áreas para hacer actividad en calle. Hortaz, normalizaziorako bidean eta ohikotasun baten barruan egitarau berezirik ez, baina eguneko lanean normalizazio irizpin moduan bai, orain arte aitatutako ekintzetan adibideak eta laginak. Hitzetatik eta adierazpen instituzionalak ekintza bihurtuta, eginda eta egiten jarraitzen horbe. Pandemia sasoian sortutako programa deialdi barruan espazio barri bat sortu dugu deialdi horretan. Eta zein da espazio barri hori? Kalea, deialdian dago. Boletinan publikatuta, espazio barreak lantzen eta zeintzuk kaleak, deialdien barruan. Paula, mesedez, un poco de rigor, cuando se dice que Zorroztasuna mesedez esaten denean txoke plan egin behar dela kulturan. Getxokinez egin eta sinatu genuen, bere garaian. Eta bai, sorpresa, ematen du ez duzuela entzuten nik zer esaten dudan aurrekontuen inguruan hitz egiten dudanean. Iaz, iragarri genuen, ia Getxoekin ez osoa alderdi soziokulturalean egiten dela. Eta zurgatzen dela modu korrontean iaztik ona, 2022tik eta jarraituko duela 2023rako. Txoke plana zurgatuta dago nola baita esatearren gure aurrekontuan. Besterik ez. Eskerrik asko, Uriarte Andrea. Bai, Gijarrubia Andrea. Bai,
Bueno, eskerrik asko erantzunengatik, egia zan, zur eta lur geratu naz. Erantzunen tonuagatik eta esandakoengatik. Ez dut ulertzen jarrera ularkorra, ez da iraintzat hartzea proposamen hau. Izan ere, aipatutako hainbat gauzekin ados gaudela ulertu izan dut, edo behintzat hori ulertu nahi izan dut. Bai, aipatu ekintza asko eta ekimen asko elkartek beraiek antolatutako ekintzak dira, udal gobernu honek, udalak ematen dien aurrekontuaren partida batekin. Orain arte, ordura arte, ulertzen dut aurrekontuak irakurtzen badakizkigu eta badakigu zenbat partida ematen zaizkien elkarte hoiei guztiei. Eta zalantzari gabe gure proposamena beste bide batetik. Da, bide horretatik doa, baina gehikuntza bezala ulertu dezakeguna. Uste dugu eta lehen ere argumentazioan argi esan dut, Kalefest ekimen honek ondo funtzionatu izan duela, harrera ona izan duela, eta izan daiteke zerrenda luze horri gehitzeko beste proposamen bat. Hortik doa gure proposamena. Ez duguna ulertzen da, bestaldetik jaso dugun jarrera hori behintzat kultura zinegotziaren aldetik jaso dugun erantzuna, nahiko larkorra iruditu zaiguna esan dudan bezala. Uste dut proposamena hau gehitzera doala, inondik inora kentzera. Beraz, besterik gabe. Zuek onartzen ez baduzu, oso zilegia da, noski, baina uste dugu bide polita izan zitekela honekin aurrera jarraitzea eta kultura eskaintza zabal horri bestelako ekimen bat gehitzea. Alderdi popularrari esatea, te podría dar muchos ejemplos de imposición lingüística y desde luego que uno de ellos no es crear un festival en euskera. Pero bueno, esto, como dices tú... Zuk diosun bezala, hori utziko dugu beste eztabaida baterako. Uste dugu gure hizkuntza gutxituak espazio gehiago beharko lituzkela eta hau honek erakutsi digu, ekimen honek erakutsi digu bide hori interesgarri izan zitekela, bestelako formatu bati indarra ematen diolako, bestelako eskaintza bat eta gainera proposamenaren aritik ere elkartekin eta herriko eragileekin sortu daiteken beste espazio badelako eta gure euskaren normalkuntzan urratsak eman ditzakegulako. Beraz, zilegia da esesko ezatea, baina bai batzuetan zilegia dela edo ez da zilegia ez, nolabaiteko erasotzat hartzea horrelako proposamen eraikitzailea. Eskerrik. Eskerrik asko. Ami Banderea. Eskerrik asko alkatea. Yo lo que he comentado humildemente es que... Nik esan dut besterik gabe, arrakastatua izan bada, ondo legokeela, egiturazkoa bihurtzea, besterik gabe. Prozesu parte hartzaile batetik atera dela, oso ondo bai. Aurre egiten genion une hartan pandemiari, baina krisialdian gaude eta COVID kasu asko daude, virus asko daude, urtero bezala, eta ez legoke gaizki besterik gabe planteatu halko genuke, baina beno. Eta txoke plana aipatu dut, bai? Baina ez nuen esan nahi txoke plana zehatza izan behar zenik, baizik eta globala. Nik uste du lehenengo aldia dela hori esaten dugula. Baina beno, hobekuntzak egin litezke kulturarako eta beste kontu batzuetarako, eta bai, noski, jarduera batzuk ondo egin dira, eta egiten dira, eta arrakastatsuak dira, baina beti dago aukera hobetzeko, eta nik uste dut horretan ados egon gaitezkela. Eta hori da gure helburua besterik gabe, getxoekin ez horretatik 2 urte pasa dira, eta ondo legoke hori berrik ustea, eta ikuste aukeraren bat dagoen hori hobetzeko. Ez dut uste nire aldetik esandakoa berria denik. Eta serioa izan ez denik, ez dut uste. Hemen esan da, kulturaren aurka egin dudala, edo organismoaren aurka egin dudala, eta ez da ala izan. Ez dakit edukiagatik edo tonuagatik hori interpretatu den, baina eman du eraso bat bezala hartu duzuela. Nik ez dut erasorik eragin, besterik gabe proposamenak egin ditut, eta EH Bilduren mozioari erantzun diot besterik gabe. Beraz, gobernu taldetik nahi duten iritzia izan dezakete, baina uste dut ez dela hitzaldirik egin erasotzeko. Behintzat nire aldetik, mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, hitza, ez, beste, beraz, bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioak, PP.
Eta honekin 182. puntura pasatuko gineateke, Getxo Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxoko aporen onarpenaren inguruan auzokideen parte hartzea bermatu. Orain arte egin ditugun adierazpen zein proposamenetan esan dugun bezala ez dugu bat egiten inondik inora APO berriaren onarpen prozesuarekin ez da edukiarekin ere ez. APO bere izenak esaten duen bezala hirigintza antolamendurako plangintza orokorra da, eta herri baten eraikuntza prozesuan bere biziko garrantzia dauka. Horrekin batera, Getxo eta Gatxostarron etorkizuna erabat baldintzatzen duen plana da. Beraz, ezin da arinkeriaz jokatu gai honetan, eta ezinbestean Getxostar guztiok parte hartu behar dugu honen eztabaidan, egikaritze prozesuan eta erabakietan ere. Badira horrelako prozesuak bestera batera bideratzeko moduak. Auzokideen ahotsa entzuteko bideak. Jorratzea funtsezkoa da gure iritziz. Beraien kezkak jasoz eta bereiekin batera proposamenak landuz. Horretarako borondatea besterik ez da behar. Aporen onarpen prozesua hasi zenetik, askotan errepikatu dugun bezala, alegazioak egiteko epea laburregia da, eta ez da onargarria. Horrek ez baitigu herritarroi aukerarik ematen patxadaz plan honen inguruan benetako eragina aztertu ekarpenak egin eta alegazioa prestatzeko. Udalak herritarron parte hartze prozesua hasi zenetik, hainbat kezka sortzen ari dira herritarren aldetik. Egindako aurkezpenetan herritarron haserrean nabarmena izan da. Horrez gain, hainbat auzokidek jakinarazi digute legiteak aurrez aurre egitera joan direnean, aurretiazko itzordua beharrezkoa zela izan dietela, eta gutxienez astebeteko epea zegoela itzordu horiek lortzeko. Horrek elegite kopuruan eragina izango duelakoan gaude, herritar asko ez baitira internet bidez egiteko gai, eta horrek asko mugatzen du elegiteak egin ahal izatea. Herri kontsultak antolatzea parte hartze ariketarik gorena da. Herritarrek hauteskundeen erabakitzen dute zein alderdi eta zein programa buskatu, baina plan honetan agertuko diren alde gehienak ez dira alderdi politikoen programetan agertzen. Herritarrek ez dute honen inguruan euren iritzia emateko aukerarik izan. Udal gobernuak nahi izan ez gero eta plan honek duen garrantzia kontuan hartuta, herri kontsulta bat antolatu ahal izango litzateke. Ez diezaiogun beldurrik izan, herriaren hitzari, ahaldun ditzagun Getxostarrak eta udal politika gintzan parte aktibo bihurtu. Aporen behinbetiko onarpena egin baino lehen, herri galdeketa bat egitea herritarron iritzia jasotzeko biderik demokratikoena da. Horren bestez, honako proposamena egiten diogu udal batzari onar dezan. Getxoko udalak herri kontsulta antolatuko du, Getxoko hirigintza antolamendurako plangintza orokorra onartzeko, eta galdeketa horretan jasotako emaitza errespetatuko du. Bueno, honetan tematik gara ez da lehenengo aldiak hartzen dugun olako proposamen bat ona, eta zoritzarrez uste dugu ez dela azkena izango. Baina oso beharrezkoa dela herri partaiatzea kasu berezi honetan esan beharko genuke, eta esaten dugu. Badakigu Aporen inguruan zuek lantalde famatuek aipatzen dituzuela, lantalde famatu horiek 2014 urtean bukatu zuten euren lana, hau da, duela 8 urte bukatu zuten lana, 8 urte erabat aldatu da gizarte hau, okerrez bagaude, 8 urtetan pandemia eta gerra ikusi ditugu hurbilean, beraz, nahiko aldaketa pairatu ditugu. Baina hortaz aparte ere, gero Apoaren hasiera batean, Apo honek eta zuek esan duzue baita ere behin baino gehiagotan alegazio prozesua izango dela herritarren parte hartzea eta herritarrekin hitz egiteko aukera dagoen une horretan, hasiera batean alegazio epe hori 6 hilabeteko izango zen, gero 3 murriztu zenuten, eta 3 murriztu zenuten hori batez be izan zen zuen epeak atzeratu egin zenituztelako. Hau da, zuek ez duzue denbora nahikorik izan Apoa ondo egiteko eta herritarrei 3 hilabete besterik ez dizkizue ematen. 20 urte pasatu duzue Apoa berrizteko, barkatu hori ez, 13 urte pasatu duzue eta herritarrei 3 hilabete ematen dizkiozue. Pero es que lo cierto es que este plan general es como la ceremonia. Baina, hau azken finean nahasgarria da oso. Pasaden egunean,
Alkate Andreak Radio Euskadin zera esan zuen. Zubietazeko bizilagunek plana nahi ez batzuten etzela egingo. Hori gainera jasota dago, duela hilabete. Euskal Irratiako albistegian zen, goizeko 8:30, Radio Euskadin barkatu. Baina aurreko egunean Apoko arduradunak zinegotzi horrek esan zuen Zubietazeko bizilagun guztietaz etzela ari. Hau da, gehiengoak esaten batzuen etzuela leku aldatu nahi. Uholda jasoteko arriskua duen leku baten biziarren batzela Apoa egikarituko. Baina orokortu egintzen erabakia zen, hori ondo egon daiteke, lonjak eta barne hartzea, eta baina zergaitik aitortzen zaie eskubideoi Zubietazeko eremu jakin batzuetako pertsonei eta tozukoei Peña Santa Marinakoei eta ez. Hoien kasuan poligono bat egingo da, ekonomi sustapenerako zinegotziak esan bezalaxe. Eta bertan edo zer jar daiteke nanoteknologia industria espaziala dena delakoa, baina Apoak bertako pertsonak desalojatuko ditu bitartean. Baina hori ez da kasu bakarra, Apoaren dokumentu alarazi zigutenean ikusi genuen, dokumentu hori etzela zabaldu behar, konfidentziala zelako, hurrengo egunean jaben erkidego batek zeukan eskuetan, gero etzen horren konfidentziala, bakoitzak nahi bezala erabil dezakeen, gero beste batzu bilerak egin zituzten, Zubietako bizilagunekin, elkarte honekin baita ere. Hau nazgarria da oso nazgarria. Ez dira eskubide berberak bermatzen herritar guztiei. Interesak daude. Beraz, galdera erraza da. Zuzenketak aurkezteko epea luzatzea, hain zuzen ere ez dakigu zenbatekoa den, hain zuzen ere Apoaren arduradunak, zinegotzi horrek esan zuen, urtarrilaren 15 arte zegoela emendakinak aurkezteko epea, talde idazleak erantzun alizateko data bat emon behar zelako, baina legearen arabera, prozeduretan, alegazioak aurkezten jarraituz gero ezin direla kanpo utzi. Beraz, ez dakigu, urtarrilaren 30 aurkezten bada alegazio bat ez dakigu onartuko den edo ez. Argi daukaguna zera da, gobernu taldeak plan hau onetsi nahi du, hauteskundeen aurretik. Guk eskatzen duguna da epea luzatzeko, eta alegazio guztioi erantzutean bukatzean, esan zer egingo den eta zer ez. Jada ez dakigulako Zubietazeko egingo den ala ez, partzialki egingo den ala ez, martiturri pribatua izango den edo publiko izango den, jada ez dakigu. Eta hori dakigunean herritarrei galdetu. Badaukagu gauza bat ziurtzat. Gaur egun daukagun Apoak baldintzatzen du herriaren etorkizuna 20 urtetarako, gutxienez. Gure agintaldia 4 hilabete barru bukatzen da. Gutako batzuk behar bada hemen eskara egongo hurrengo legegintzaldian. Zein zilegitasun daukagu 21. mendean herriaren etorkizuna 20 urtez baldintzatzeko jendeari galdetu gabe? Horixe galdera. Bai, Amieba Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, en mayo ya se debatió una moción de EH Bildu. Maiatzean jada EH Bilduren mozio bat eztabaidatu genuen, ildo beretik zijoana, Para la aprobación del PGU. eta hain zuzen ere herri kontsulta bat eskatzen zuten Apoaren tramitaziorako. Babestuko dugu mozio hau eta aurrekontuetarako emendakinean ere eskatzen genuen herri kontsultak egiteko aukera Apoaren inguruan tartean. Bere garaian esan bezala kontsulta hau aukera bat da Apo bat elkarlanean sortzeko. Gainera uste dugu guztiz beharrezkoa dela. Eta argi ikusi dugu plana jendartean erakutsi dugunean. Ikusi dugulako jendea ez dagoela pozik proposatu denarekin. Eta gainera eztabaidatzeko prest gaudela. Hau bezalako neurri garrantzitsu bat adostasunean oinarritu behar da. Talde politikoekin zein bizilagunekin adostasunean. Esaten duzu parte hartze prozesua egon dela, legea errepesatu dela, prozesu batzuk eta egon direla, eta nolabait indarrean dauden gauzak daudela denbora prestatu arren. Baina kontutan esan herria kontsultatzea beharrezkoa izateaz gain, momentu egokian etorri behar dela eta prozesu guztian mantendu behar dela. Gainerako guztia lepoa emanda, bizkarra emanda lan egitea da. Beraz oso positiboa da,
Ohiko praktika gisa hause hartzea. Plan orokorrak onetsiko direnan herritarrak kontuan hartzea. Garapen prozesua gardenagoa izango litzateke eta parte hartzean oinarritua. Maiatzean esan bezala, emendakin baten bitartez, parte hartze hori benetako izateko, bizilagunek informazio guztia izan behar dute. Eta informazio hori argia eta irisgarria izan behar da. Badakigu herritar gehienentzat zaila dela dokumentu hauek ulertzea. Baina aldi berean ezinbestekoa da kontsulta batean erabaki ahal izateko eta alegazio fasean ere parte hartu ahal izateko. Ez gara zehetasun tekniko ezari, badakigulako hiek zaila direlak, baina askotan ez dugu ezer jakiten lehenengo pausuen arabera. Hiri antolamenduaren inguruko gauzarik ez da jakiten, ez dira araudiak ezagutzen edo zein baliabide dauden ekarpenak egiteko. Horregatik diogu herri kontsulta orotarako komunikazio prozesu bat abiarazi behar dela informazio guztia emanez. Ezinbestekoa baita informazio hori ahalik eta moduriko benean ematen dela bermatzea. Eta EH Bildutik esan digute nahasgarria dela oso, bai berresten dugu hala da, izan ere gaur abenduak 29 oraindik ere zer ikusten dugu. 20 egun baino gutxiago falta dira alegazio epea bukatzeko eta oraindik badaude kolektiboak eta pertsonak uste dutenak hitzordua erabili hartu behar dela alegazioak erregistratzeko. Eta hori ezin da gertatzen ibili, baina bai hala da. Horregatik aldeko boto emango diogu mozio honi eta espero dugu kontutan hartzea gobernu taldearen partetik eta hobekuntza bat ikustea indarrean den prozesuari buruzko informazioa emateko orduan. Eskerrik asko. Bai, Aio jauna. Sí, gracias. El camino hacia el nuevo Plan General de Ordenación Urbana que se aprobó APO berria desde septiembre hasiera batean onetsi zen pasaden irailean eta bide horretan hainbat momentutatik pasa gara eta hainbat momentutan parte hartu du herritarrak. Plana itxuratzen joan ala. Hasieratik hasteko, 2013-2015 bitartean lantaldeak egin ziren, aukera desberdinak aztertzeko, irizpide teknikoa ere kontutan hartuta, eta horrela sortu zen APOaren hasierako txostena. Gero, jendartean ezagutzera eman zen zirriborroa, parte hartzeko aukera egon zen, informazio saioak organizatu ziren, 5 aldez aurrekoak, gero gazteak eta aurrak ere bildu genituen, talde politikoak, 44 bilera egin genituen bakarka, herritarrekin, eskatu zutenekin, laginketa bat egin zen herritarren artean 254 pertsonarekin landu ginen, gero plangintzarako udaltaldeekin ere hortxe batu ginen, langilekin, eta bar. Aldi berean, 3 aldiz jendartean erakustera eman zen zirriborroa, Getxo Berrin argitaratu zen, eta hasierako dokumentuaren informazio guztia webgunean eskegi genuen. 1600 bizitatik gora izan zituen webguneak tarte horretan. 2019an parte hartzea errespetatzen jarraitu genuen, genero ikuspegia txertatzeko APO berrian. Eta momentu honetan, alegazioak aurkezteko epearen baitan gara, 4 informazio saio egin ditugu, herritarreko beto ezagutzeko dokumentua. Azaroaren 11an, lurralde batzorden esan zigutenez, 128 hitzordu eskatu ziren PGUren idazle taldearekin, eta 102 jada eginak ziren banakako kontsulta fasean. Horrez gain, udaletik une oro jendartan ezagutzera manda informazioa Faduran, Andramarin, Romo Kulturetxean. Alegazio plazoari dagokionez, esan duzu laburregia dela epe hori. Eta aurreko mozioan, maiatzekoan, esan genuen. Baina berrio diogu. Legeriaren arabera, gutxienez 45 egunekoa izan behar da alegazio epea. Eta guk 3 hilabetera luzatu dugu, 82 egun. Eta 61 egun balio du okerrez banago. Bilbon modu berean jokatu zuten, 2019ko txaien hasierazko anespen eman ziotenean APOri, eta kontutan izan Bilbo asko handiagoa dela. Gainera,
Gaiendu nahi dugu, hainbatetan esan izan den moduan, aurkeztutako alegazio guztiei erantzungo zaiela. Eta beraz, uste dugu parte hartze prozesu hau beti egon dela espazio irekietan oinarrituta herritarrekin egoteko, ekarpena jasotzeko, eta uste dugu prozesu hoietarako ez dela beti herri kontsultarik egin behar, eta beste bide batzuk badaudela. Esate baterako, aukera bati baiezkoa edo ezezkoa ematea zaratago doazen aukerak ere kontutan hartu behar dira. Kontutan hartuta iritzi desberdinak daudela tartean, sektore desberdinak, esan bezala prozesu araututa dago gainera, bizilagunek parte har dezakete €1, eta horregatik guztiagatik diogu ezezko boto emango dugula. Eskerrik asko. Bai, Andrea jauna. Bueno, saiatuko naiz proposamenean zentratzen, herri kontsultak bai ala ez. Nik uste dut, guztiok uste dugula, gure udalerrian parte hartze maila altua dela, eta elkarte asko daudela bizilagunen partetik. Gure udalerria da elkarte gehien dituenetariko bat, esate baterako. Haiek izan behar dute hitza APO honen kasuan. 2018an bertan, bere garaian udalbatza osatzen genuen zinegotziok ikusi genuen herritarren erantzuna zein zen Andramariko etxebizitza aukeraren inguruan. Imanol Landa, hautagai berritzat, proposatu ostean hauteskundetatik esan zuen, jada etxetorrela bat 8.000 etxebizitza egiteko proiektuarekin. Eta esan zuen hauteskundetarako etzuela onartuko plan hori. Eta proiektu egiten bazen, etzela hauteskundera aurkeztuko, baina gero aurkeztu zen, EAJaren urrengo hautagaiak zer egiten duen. Herri kontsulta egin zen, maiatzean, eta EAJak izugarrizko derrota izan zuen zentzu horretan, eta Alderdi Sozialista azken orduan gobernu akordio horretatik desbingulatu zen, errore historikoak egon ziren, baina zer da honen muina? Egoera errepikatzen ari dela. Hauteskundeak datoz, maiatzean, eta aurrekoan esan bezala, maiatzean bi aukera ditugu. Gobernu taldeak PGO hau osoko bilkurara eraman nahi badu hauteskunde aurretik, ikusi beharko dugu zein plan daukan. Ibonek esan bezala, sobre la marcha egiten ari den plan bat da, ikusten badugu plana osoko bilkura honetatik nola ateratzen den, eta maiatzean ikusiko dugu gero hauteskunden emaitzen arabera jendeak babesten duen edo ez APO hori. Hauteskundak izango dira herri kontsulta moduko azkenean, eta gero luzatuta guzten badute honesteko aukerarik egon estelako, herritarrek, esan bezala, udal hauteskunden bitartez emango dute APOren aldeko botoa edo kontrakoa, babestuko duten alderdiaren arabera. Momenturen batean, guk ere erabaki horren arabera jardun beharko dugu. 2008an gertatu bezala, denbora gutxi daukagu eta herri kontsulta momentu honetan ezin da egin. Hala ere saiatu beharko ginateke Bilduk esan bezala, hobetzen gu dena den abstenituko gara. Baina udal hauteskundeak izango dira herri kontsultarik handiena, eta hortxe ikusiko dugu getxostarrek APOa babesten duten edo ez. Eskerrik asko. González jauna. Bai, egunon. Bueno, la participación ciudadana en la elaboración de la revisión del plan. Herritarrek planaren berrikuspenan izandako parte hartzea bermatuta dago, araudiaren bitartez. Eta gainera gure gobernu taldeak zein aurrekoek halase bete izan dugu beti. Herritarrek parte hartzeko programa bat onetsita daukagu, orain zein bere garaian. Badakit pelma naizela, baina berriro ekarriko dut gogora akordio edo programa hori. Programa horre pauso batzuk bernartzen dituta guztiak betetzen dira. Hasiko naiz azalpenarekin. Aldez aurreko azterketa fasean lantaldeak egin dira, konferentzia informatiboak, azterlanak egin dira eta aholkularitza batzordea ere kontsultatu izan da. Aholkularitza batzorde hori herritarrek osatzen dute.
Preaurrerapenaren fasean berriro ere batzordea kontsultatzen da, jendartean erakusten dira dokumentuak, lantaldeak lanera deitzen dira, eta lehenengo datuak argitaratzen dira. Hirugarren fasean, aurrerapen fasean, lantaldeak lan egiten dute, aholku batzordea kontsultatzen da, jendartean ezagutzera ematen da, inguruko udalerrietan zer egin den ikusten da, eta gero horren guztiaren emaitzen berri ematen zaio aholkularitza batzordeari. Irizpide objektiboen arabera, konferentziak herritarrei ezagutzera emateko, informazio saioak, eta bar. Laugarren fasea, hasierako nespena. Plangintzaren aholku batzordearen 4 saio antolatzen dira, 4 azalpen saio ere egiten dira, eta Gonzalok emandako eguneratzeko 200 bilera egin dira jada, apoa idatzi duen taldarekin, beste 60 geratzen dira. Hori pasaden ostegunean behintzat. Hezkuntza zentroeri bere aurkezpena egin, alegazioak aurkezteko epearen azalpena, ez da aurrez aurreko hitzordu eskatu behar izan, ez dakin nondik atera duzuen hori, berrikusi egin dudalako prentzan zer esan den, eta ez dut inon aurkitu. Norbaitek badaki, esan dezala. Behar bada gu prentsaurra ateratzekoan okertu garelako. Herritarren parte hartza bermatu izan dugu eta apoaren inguruko ezagutza dutela bermatu izan dugu. Behar bada zuentzako ez da nahikoa izango. Baina nik badakit asko egin dela. Baina noski, zuentzat nahikoa ez izan arren, eta niretzat nahikoa izan arren, mozioaren funtsa da herri kontsulta bat egitea apoa honetzi aurretik. Lehenik eta behin osoko bilkura honetan proposamen hau honetzi beharko litzateke, proposamen bat izan, baina gaurko momentuan proposamenaren berri ez daukagu. Zen beste proposamen dago. Azken fina modu generikoan izan dugu ekarpenen berri, ez da, emendakinak eta alegazioak aurketu dituzue, baina ez dago beste zer zehatzagoa denik. Bukatzeko, herri kontsulta hau parte hartzerako tresna bat da, baina nik uste parte hartzerako tresnarik inguru handiena, hauteskundak direla Eduardo Andradek esan bezala. Herritarrek orduan erabakitzen dute, Ibonek esan bezala, zer egin nahi duten eta nork egitea nahi duten. Hori ere garrantzitsua da. 5 hilabete falta dira hauteskundetarako, eta mozioan aporen inguruan esandakoa benetan esaten baduzue, herritarrentzat oso garrantzitsua dela, ba izango dute aukera herritarrek zer uste duten ikusteko, apoa berrikusteko proposamenak aurkezten direnean, momentuz gobernu talde honek baino ez du proposatu zerbait eta. Eskerrik asko. Voy a tratar de responder por partes. Bueno, saiatuko naiz erantzuten. Alderdi sozialistaren ordezkariak zein EAJaren ordezkariak eta oroar gobernu taldea jakingo dute plan nagusi honek ez dela erantzuten bere garaian parte hartze prozesutik ateratako 7 aukeretako bakar bati ere. Zatika hartzen dira, baina ez zaie erantzun. Jakingo duzue baita ere, apo hau ez dela bere garaian 2018an aurkeztu zena eta ezagutzera eman zena. Beraz, bere garaian egin zen hori gaurkoa ez dena ez da baliozkoa. Behin eta berriro aipatzen dugu araudia eta nik zera eskatu nahi diot alderdi sozialistaren eta EAJaren ordezkariei. Esan egia, gauza ez da alternatibak ez daudela, gustatzen ez zaizkizuela baizik, ezagutzen dituzue aurkeztu izan direlako. Ez da iragon horren garatuta, baina esan duzue esate baterako hezkuntza zentroetan aurkeztu zela proposamena, baina eske horrelako kasuetan askotan ez da egia osoa esaten. Izan ere, obligatoritate tekniko gisa aurkeztu da erabaki tekniko bat hartzeko ahalmena, esate baterako zenbat etxebizitza egin behar diren. Izan ere beste interpretazio batzuen arabera etxebizitza kopuru osoa getzon ez da 3.000 gorakoa. Baina hemen 4.000 eta 300 edo 4.000 agertzen dira. Beraz, parte hartza sari zaretenean ezarete egia esaten ari. Nola nahi ere, az gaitezke, botoaren motivazioen inguruan hitz egiten, hauteskunde batzuetan zergatik botatzen den, gai bat bakarrik lantzen den, norberaren ideologiaren arabera ematen da botoa, baina beste kontu batzuen arabera baita ere.
Baina alderdi politiko bat egoten da gobernuan, beste batzuk oposizioan 4 urtez, eta desadostasunak egon daitezko hien artean. Nik benetan Euskal Herria Bilduri botoa ematen duten pertsona guztiak badakit ez daudela ados batzutan egiten denarekin, baina ni benetan espero dut guztien babesa jasotzea, bozkatzen gaituztenen babesa, horrek esango nahi duelako haiena errespetatzen ari garela. Beraz, esan dugu demokraziaren adierazpiderik gorena dela herri kontsulta. Baina kasu honetan zuen ikuspegia murriztaia da oso. Hoberena da, kontsulta bat egiteko beldurrik ez izatea gauza garrantzitsua direnean. 5 hilabete barru zer gertatuko da? Osoko bilkura berria aukeratuko dela beste 4 urtetarako. Eta horrek baldintzatuko du gazteen bizitza udalerri honetan. Hurrengo urtetarako, baina kontutan izan, apoarekin 125 urtetarako baldintzatuko dela gazteen bizitza. Gainera, aurreko taldeari ez zitzaion gustatzen indarrian zegoen apoa, eta horrek atzerapenak eragin zituen lizentzia batzuk emateko orduan, eta oraingo honetan zer gerta daiteke apo honekin, galera ekonomikoak ere egon daitezkela. Horregatik uste dugu, oso ondo dagoela, toki batzuetako herritarrek edo bizilagunek etorkizuna erabaki ahal izatea, baina zergaitik ezin dute gauza bera egin martiturrikoek, edo batzokiko patioaren erabiltzaileek, izan ere zergatik ez dakigu bosketa egingo den momentuan, edo noiz egingo den bosketa bat, ez dakigu zer errespetatuko den, epea urriaren, hobeto esan da urtarriaren 15 izango den edo ez dakigu gainera martiturrin proiektu publiko edo pribatu egingo den, ez dakigu. Eskerrik asko. Ami Banderea. Bai, eskerrik asko. Bueno, aparte de que nos esperábamos que la intervención del equipo de gobierno... Espero genuen gobernu taldeak hori esatea, baina logikoa da. Esatea ekarpen zehatzik ez dugula egiten, gogorra iruditzen zait. Pleno monografiko bat egin genuen apoaren inguruan, eta hori baliagarria izan zen proposamen guztiak azaltzeko, eta guk denok gure proposamenak azaldu genituen, eta gobernu taldeak proposatzen zuena zen idazketa taldearen idazketa, ez gobernu taldearena. Zein da desberdintasuna? Planaren ikuspegia dela PSE-rena eta EAJ-rena, baina besterik gabe emendakinak ukatu dituztelako, baina ezagutzen zituzten, eta berriro ere eskaintzen dizkizuegu, berriro ere pasatu ahal dizkizuegu. Orain arte parte hartzeari dagokionez egindakoa ondo egon daiteke, noski, baina uste dugu aurrera pausoak eman behar direla herritarren erantzuna kontuan hartzeko, parte hartzeko espazio desberdinetan, eta aldaketa asko egon direlako, EH Bildutik esan den bezala. Uste dugu kontsultaren proposamena osagarria dela, eta egindako guztiaren osagarria izan daitekela, itxiera bat ikusteko ondo islatu diren edo ez egindako proposamenak. Herritarrek egin dituzte proposamenak eta kolektiboek ere bai, eta ikusi behar dugu ondo islatu den azkenengo apoan. Horrela, kalitate demokratikoa hobetu daiteke eta guk alde bozkatuko dugu, mila esker. Eskerrik asko. González jauna. Gauza batzuk zehaztearren, gobernu honek bere garaian apoa berrikusteko proposamen bat aurkeztu zuen interes orokorrean oinarrituta. Gardentasunez, aurkeztu ditugu gure proposamenik garrantzitsuenak, garapen sozialerako, ingurumen garapenerako eta garapen ekonomikorako, eta beti ere kontuan hartuta interes publikoak gure ustez, noski. Hala, badaude espazio batzuk estrategikoak gure ustez, eta hori egin dugu. Guk badakigu, konponbide guztiak ez direla bikainak, eta gure jarrera iraikia da etorkizunean akordiotara heltzeko. Irailetik ona, herritarrek eskatu dituzte 200 kontsulta baino gehiago, 200 itxi dituzte, eta badaude alegazio asko aurkeztuta da. Eta gardentasun osoarekin, herritarrek aukera daukate aurkezteko eta bere interes partikularrak defendatzeko, eta guk horiek aztertu behar ditugu eta ikusi behar dugu interes orokorrarekin bateragarriak diren, eta gobernu taldeak horiek aztertuko ditu honesteko edo ezestatzeko eta bere azalpena emango du horren inguruan. Planteatzen diren gai zehatzei dagokienez, batzordean azaldu genuen zergatik egingo diren gauza batzuk, eta berriro ere esango dut. Adibidez, Salziduko etxe bizitzen kontuari dagokionez, jabari publiko hidraulikoan daude etxe bizitza horiek, eta konponbide bat behar da. Idazketa taldearen eta gobernu taldearen proposamena horren aurrean zein da?
Eskaintza bat egitea, konponbide bat behar dute. Konponbide bat eskaini behar digu eta errepikatuko dut batzordean esandakoa. Eta zergatik gune batzuetan bai eta beste batzuetan ez, hori jabari publiko hidraulikoa delako, ez da soilik udal eskumenekoa. Eta beste lurzoru guztiak udal eskumenekoak badira eta hor har ditzakegu erabaki zehatzak eta eskuar dezakegu alegazioetan, baina jabari publiko hidraulikoan ezin dugu erabakirik hartu ez delako gure eskumeneko lurzorua. Besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak, abstentzioak, Partido Popularra. Eta honekin 93. puntura pasatuko ginateke. Getxo EH Bildu Alderdiko Udal Taldeak aurkeztutako mozioa, etxe bizitza arazo larriari konponbidea emateko neurriak jartzea, indarrean jartzea. Kejarrobi Andrea. Agerikoa da, Getzon etxe bizitza arazo larria daukagula. Gure herrian oso zaila edo zinezko bihurtu da, etxe bizitza duina eskuratzea. Etxe bizitzaren presioa neurriz kanpokoa da, eta azken urteotan eskubide izan beharko lukeena, azken hamarkadetan esango nuke, privilegio bihurtu da. Ondorioz, gure herriko gaztek beste herri batzuetara alde egin behar izan dute. Zein da Getzoren etorkizuna gazte eta belaunaldi berriez usten baldin bada. Nola egingo diogu aurre egoera honi. Gure ustez gaztek herritik alde egin behar baldin badute, etorkizuna alatza da. Daukagun arazoari irtenbidea ematea ezinbestekoa da. Eta horretarako zenbait neurri indarrean jarri behar dira berandu baino lehen. Denontzat eskuragarri egongo den alokairu sistema berri bat eraikitze aldera, Getzon alokairua sustatzeko urratsak egin behar dira. Eta bide horretan ezinbesteko iruditzen zaigu bitartekaritza zerbitzua ematea. Izan ere, etxebizitzen jabei, zen alokairuan bizi direnei babesa eta aholkuak emateak asko erraztuko du alokairuaren prozesua. Nola ere egin alokairuaren presioan, gure proposamena da presioan eragiteko tresna sortzea, da jakin badakigu udalak ezin duela presioa ezarri, baina horretan eragin dezake alokairuaren indizearen bidez. Indize hori orientagarri izango litzateke eta presioa finkatzen lagunduko luke. Horrekin batera, beste toki batzuetan egin den bezala, herri eragileekin, etxe jabeekin eta eraikuntza enpresakoekin prozesu partartzailea abiatzea oso beharrezkoa deritzogu. Eta hau bideragarri egiteko ordenantzak eta oinarriak aztertzea egin beharreko lanen artean egongo litzateke. Horretarako etxebizitza udal erakundea sortzea proposatzen dugu. Etxebizitzaren arazoa bere osotasunean landu eta behar duen garrantzia emateko. Bertan udal etxebizitzak kudeatuko lirateke eta etxebizitza arazoari aurre egiteko neurriak ezarriko lirateke. Etxebizitza udal erakundaren araudia eta oinarriak diseinatzeko ezinbestekoa da herritarren ahotsa entzutea, herri galdeketen edo asambledin bidez. Horretaz gain, alokairuzko etxebizitza udal parkea sortzea oso ideia interesgarria iruditzen zaigu eta horretarako udalak etxebizitzak erosi beharko lituzke urtero eta etxebizitza udal erakundaren bitartez hauen kudeaketa egin beharko luke. Hau da, lizitazio edo eta erosketa modua zehaztea. Beraz, etxebizitza eskubideren aldeko neurri zehatz eta eraginkorrak martxan jartzeko unea da eta honako proposamena egiten diogu udal gobernuari. Udal etxebizitzak kudeatuko dituen eta etxebizitza arazoari aurre egiteko neurriak ezarriko dituen etxebizitza udal erakundea sortzea. Bigarrena, alokairuan jartzeko etxebizitzak erostea. Alokairuako etxebizitzen parke publikoa handitzeko eta alokairuaren merkatuaren presioan eragiteko. Beste behin ere, etxebizitzaren arazoa ekarri dugu, eztabaidatzera eta noski horrekin batera, etxebizitza arazoari irtenbidea emateko proposamena ere dakarkigu. Puntu hau, aurreko puntuarekin oso lotuta dagoela ez da esan behar. Urteak igaro dira, Getxoko EH Bildutik etxebizitzaren arazoari irtenbideak ematen hasi ginenetik. Arazoa ez delako atzokoa, zehazki 7 urte igaro dira Getxoko EH Bilduk Getxostarrei etxebizitza plana aurkeztu zienetik. Getxoko EH Bildurena noski, bertan 11 neurri jaso genituen, horietako asko udalbatza ekarri izan ditugu, baina ez hori bakarrik, horietako batzuk ere akordioen bitartez egikaritzea lortu dugu. Aurrekontu akordioaren bitartez, esaterako 2017an, besteak beste gaztentzako emantzipazioen diru laguntza martxan jartzea erdietzi genuen. Orain urte batzuk igarota berrikusi eta berformulatu beharko genukeen diru laguntza gure ustez. Horrekin batera etxebizitza hautzak mobilizatzeko asmoz azterketa egitea ere lortu genuen, lehen urratsa etxebizitza orok funtzio sozial bete dezan. Tamalez, etxe hautzak mobilizatzeko gainerako neurri oro ezertan geratu da.
Zoritzarrez dena ez dago gure esku, baina hemendikoa da ere etxebizitzaren arazoari irtenbide integrala bilatzen ahaleginduko gara beti. Honako mozio hau horretara dakarkigu, bi neurri hauek etxebizitza plan horretan, hau da EH Bilduren etxebizitza plan horretan kokatzen baititugu. Zalantzari gabe etxebizitza arazoa egiturazkoa da, eta horregatik egiturazko konponbideak behar ditugu. Argi daukagu udalak ez daukala dana egiteko, baina bai zati handi bat. Azken urteetan konprobatu dugun bezala egun dauden administrazio egiturak ez dira nahikoak etxebizitza problematikari konponbidea emateko. Horren adierazgarriak izan dira besteak beste emantzipazio dirulaguntza kudeatzeko administrazionek izandako etengabeko ezintasunak. Giza baliabide eta bestelako baliabide nahikoa ez, eta urterik urte dirulaguntzak atzerapenez josiak atera dira. Ez dugu zalantzarik etxebizitza plan integrala kudeatzeko getzok etxebizitzaren aferari bete-betean helduko dion egitura propioa behar du. Horrek erakusten digu esperientziak, horrek erakusten digu egunero aztertzen dugun errealitateak. Eta horregatik ezinbestekoa iruditzen zaigu albait arinen etxebizitza udal erakundea sortzea. Eta hura baliabide hornitzea etxebizitza plan integrala beti helburu. Izan ere, etxebizitza plan integrala ez dugu topatzen apo berriak eraikitzea aurre ikusten duen etxebizitza kopuruan. Etxebizitza plana 11 neurriz osatutako bide horria izan beharko luke, ikuspegi poliedrikoa duena, ertz ezberdinetatik eragingo duena. Gure herriko bilakaerak eta etxebizitzaren problematikak agerian utzi digu eraikuntzak ez diola gure herriko gaztek bizi duten problematikari erantzuten. Merkatuaren espekulazioari eta interes pribatuei, sozialen gainetik, besoak zabalik ongitorri esan diegu hamarkadetan zehar hoiei guztiei. Izan ere, aurreko datu batzuk ematearren, 2000-2012 bitartean 1262 etxebizitza libre eraiki zenituzten. Oraingo apoan aldiz, 1512 etxebizitza libre eraikitza aurrikusten duzue, beste horren beste. Horrelako ere etxebizitza eraikuntzaren bidez daukagun arazoari aurre egingo bagenio bezala, baina gertakariek adierazten diguten bezala etxebizitza libreek etxebizitza arazoa txarragotu, baino ez dute egiten. Zer konpondu dute etxebizitza libre horiek guztiek? Zer? Ez bada merkatuaren logikan sakondu eta gazteen etxebizitza arazoa larriagotu baino. Zarri aipatu dugu gure aburuz erabat kafkianoa dela arazo bat onartzea eta hura sorrarazi duten politika berberak egiten jarraitzea. Errezeta zarrak erabiltzen jarraitzea, hizkera soziala darabiltzuen bitartean. Horregaitik proposatzen dugu dagoeneko eraikita dauden etxebizitzen erosketa egitea, ondoren horiek alokairuan jartzeko. Bestelako bide batzuk jasangarriagoak direnak, getzuk dituen berdegun eskazak hipotekatu gabe, haiek desagertzera kondenatu gabe. Neurri honi urtero diru partida batekin suskitu ahalko litzaioke, urtetako erosketa plan baten baitan. Beste neurri batzuk, beste aukera batzuk betiko arazoei irtenbidea emateko. Hori da behar duguna, behar ditugu irtenbide berriak, ez betiko errezetak. Gure ustez bestelako egitura eta politika behar ditugu eta mendikoa da ere politika horietan sakontzeko alegina egiten jarraituko dugu. Horregatik, mozio hau ekartzea erabaki dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Amiga Andrea. Eskerrik asko alkatea. Bueno, Ados gaude diagnostikoarekin eta arazoarekin. Izan ere, beharrezkoa da proposamenak egitea. Gure aldetik, azkenengo aurrekontu osoko bilkuran emendakinak aurkeztu genituen arazoa arintzeko aurrekontuen bidez. Besteak beste, proposatu genuen etxebizitzaren behatokia sortzea etxebizitzaren inguruko udal politikak aztertzeko eta tresna gardena izan zedin administrazioentzat erabakiak hartzeko. Horrez gain, proposatu genuen etxebizitza bulegoa sortzea udal mailan aholkularitza emateko eta hiri antolamenduan aholkularitza emateko eta bestelako zerbitzu batzuk emateko. Proposatu genuen aplikatzea hutsik dauden etxebizitzen legeria. Horretarako, baliabide guztiak abian jartzea proposatzen genuen hutsik dauden etxebizitzak mugiarazteko eta esan den bezala hori ez da egiten ari eta arazoa oso larria da.
Proposatu genuen hiri integrazioko estrategia bat egitea APOaren baitan. Aukera izan dezaten elkarteko horrelako proiektuak egiteko Getxon horrelako kolektiboekin eta interesdunekin. Horrez gain, bestelako lizitazio mekanismo batzuk abian jartzea proposatu genuen udal lurzoruan cohousing sustatzeko eta bestelako figura juridiko batzuk aztertzea proposatu genuen lurzoru publikoa lagatzeko bestelako esperientzia kooperatibo batzuk edo cohousing sustatzeko arduratsua den eredu batenpean. Hala, etxebizitzarako sarbideak gaur egun gizartearen arazorik larrienetako bat da eta prezioak oso kezkagarriak dira pertsona askorentzat Getxon. Hala, Bizkaiko udalerririk garestiena da Getxo eta estatuko garestienetako bat. Gazteek asko pairatzen dute, baina ez horiek bakarrik. Gazteen kasuan emantzipazioa berandutzen da eta ezin dute bizitza proiekturik abian jarri. Euskadin defizita dago alokairuaren merkatuan. Eustaten ekaineko datuen arabera, 120.000 pertsona Euskadin premia zuten etxebizitza bat eskuratzeko. Eta Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako azkenengo datuari erreparatuz esaten du ondorioen artean emantzipazioaren kostua 2021 batean hori zela, hau da, soldata hilean batez beste eskasa da eta helburua zen 2010ko mailetara itzultzea soldatak. Batez beste hipoteka batean sartzea nominaren 50%koa da eta alokairua ordaintzea 50%koa da gastuari dagokionez eta 100 horiek eskas geratuko lirateke batez besteko soldatak eguneratuko bagenitu eta Eusko Jaurlaritzatik esan dute beharrezkoa dela politika eraginkorretan sakontzea. Batez ere 25 eta 29 urtetik urte bitarteko gazteentzat. 30 urterekin emantzipatzen dira gazteak, batez beste. Eta Europa baino 4 urte beranduago da adin hori. Etxe gehienak mugan bizi dira eta gain esfortzu bat egiten dute ordaintzeko eta honako egoerarekin larriagotuko da egoera hori. Txostenaren panorama gora bera dokumentuak ez ditu kontuan hartzen inflazio tentsioak. Horrez gain, argi geratzen da, arrakala dagoela, genero arrakala dagoela eta emakumeek zailtasun gehiago dituztela bakarrik emantzipatzeko. Eta egoera horren barruan, Getxo ez da oasi bat horren guztiaren barruan eta larrialdi bada edo premiazkoa da neurriak hartzea biztanle gazte batzuk mantentzeko Getxon. Izan ere, jakin badakigu erritmo honetan gazte asko kalde egin beharko dutela eta ez garela gai izango gazteak mantentzeko. Eta oraindik ere ez dakigu etxebizitza plana nola doan, ematen du prestatzen ari direla. Horregatik mozioaren alde bozkatuko dugu, helburua partekatzen dugulako eta espero dugu behingoz neurriak hartzea. Eta behin betiko izatea gure proposamenak etorkizuneko etxebizitza plan horretarako. Mila esker. Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea, bueno, creemos que la difícil realidad de acceso a la vivienda a nivel general. Etxebizitzarako sarbidearen egoera zaila da eta batez ere gure udalerrian oso garestia delako lurzorua diagnostiko hori denok partekatzen dugu. Halaber, premiazkoa da erantzun publikoa ematea eskuartzeko etxebizitzaren merkatuan eta bermatzeko bere eginkizun soziala betetzen duela eta espekulazioa murrizteko eta eteteko pertsonentzat hain garrantzitsua den kontu batean eta eskuartu behar dugu bi arrazoi nagusi hauengatik. Batetik, derrigorrezkoa delako lege mailan administrazio bezala ekintza publikoa egitea etxebizitzarako eskubide subjektiboa bermatzeko pertsona guztientzat eta bestetik etxebizitzan garestiak direlako eta gure gaztek migratzen dutelako. Baita beste kolektibo batzuek ere beste udalerri batzuetarik joaten dira prezioak merkeagoak direlako eta horrek eragin zuzena dauka belaunaldi orekan gure udalerrian. Zorionez, badaukagu lege tresnak garrantzitsu bat eta hori da etxebizitza legea. Lege hori Alderdi Sozialistak sustatu zuen Eusko Legebiltzarrean eta legeak EH Bilduren babesa izan du. Eta hori inflexio puntu bat da bere printzipioetan eta politiketan. Badaude kontu batzu arau horretan guretzat funtsezkoenak direnak jarduteko. Lankidetza eta koordinazio premia botere publiko guztien artean, garrantzia diskriminaziorik eza bermatzeko, etxebizitzarako eskubideari dagokionez eta hau oso garrantzitsua da. Kontuan hartu behar da funts guztiak bideratu behar direla alokairu programetara. Izan ere, babeseko etxebizitza horretara bideratu behar da.
pues para la adjudicación de vivienda debe Eta etxebizitzaren esleipena autofinantzatu behar da. Eta gainera oso garrantzitsua da koordinazioa esartzea APOaren eta udalaz gaindiko planaren artean etxebizitzaren eremuan. Gure taldeak hauteskunde programan 2019an antzeko neurriak aurkeztu zituen, EH Bilduren antzeko neurriak aurkeztu genituen gure programan. Eta uste dugu udal entitate bat beste udal herri batzuetan bezalase lagungarria izan zitekeela kudeaketan laguntzeko eta neurriak hartzeko arazoari aurre egiteko etxebizitzaren eremuan. Eta gainera garrantzitsua da etxebizitzak erostea parke publikoa handitzeko alokairurako. Baldin eta horrela sarbidea erraztu alba diegu kolektiborik zaurgarrienei. Eta gainera horrela gai izango gara merkatuan eragiteko eta etxebizitzaren presioan eragiteko. Horretarako nabarmen handitu beharko genuke lehenengo kapituluko inbertsioa. 2019ko ekainean gobernu akordio bat sinatu genuen eta erabaki genuen lehen estea lankidetza eta koordinazioa Eusko Jaurlaritzarekin etxebizitza publikoa egikaritzeko eta ez hainbeste esfortzuak bideratzeko gure udal entitatea sortzeko eta erabaki genuen hala idatzita dagoelako gobernu itunean sozialistok erabakita bermatu behar dela etxebizitzarako eskubidea aukera guztiak aztertuta eta hirigintza aukerak handituz. Beti ere eskubide sozialak bermatuz eta 2025erako etxebizitza plan bat idazteko konpromisoa hartu genuen, kontuan hartuta premia, kontuan hartuta ondare publiko eraikia handitu behar dela. Bide hori eraikitzeko bidean dago eta legealdi hau oso zaila izan da eta hasi eta berehala pandemia sortu zen eta horrek asko zaildu zuen ekitaldia eta €1 saiatu gara eskudo bat sortzen 2020an eta horretarako pandemia kudeatu genuen. Horretarako neurri desberdinak abiarazi genituen getxoekin ezen jaso zen bezala 2021 baterako eta horietako asko helarazi dira edo pasatu dira 2022ra, orain bukatuko dena. Hala, gure ibilbide horria egiteko tartea txikiagoa izan da eta horrekin batera kontuan hartu behar dugu etxebizitza sailean langile gutxi egon direla. Bajak egon dira eta horrek lana zaildu du eta uste dugu tartea daukagula hobetzeko. Horrez gain, prozesu batean gaude APOa berritzeko eta horregatik guztiagatik oraindik ez dugu plangintza zehatzik etxebizitzaren eremuan, naiz eta horretan lan egiten ari garen eta espero dugu arlo kudeatzaileak hori aurkeztu ahal izatea legealdia amaitu aurretik. Horrela gure legegintzaldi plana bete ahal izateko eta gobernu taldearen akordioa betearazteko. Nabarmendu behar da, garatu egin direla ekintza garrantzitsuak ekitaldi honetan edo legealdi honetan Eusko Jaurlaritzarekin batera. Hori guztiei esker 81 etxebizitza berri lortu ditugu alokairu sozialerako iturri barrin, eta hori hala izan da 2017an sinatutako hitzarmenari esker bizesarekin, eta horrez gain, horri esker 180 etxebizitza publiko izango ditugu alokairuan. Kasu honetan bizesarekin ere bai iturri barrin, 4. lusatian, eta Eusko Jaurlaritzarekin Benantzio zen eta Sarriko Bason. 260 etxebizitza publiko baino gehiago dira alokairuan eta alokairu sozialean, eta horiek inflexio puntu bat sortzen dute etxebizitza politikan Getxon. Hala eta guztiz ere hori ez da nahikoa eta jarraitu behar dugu bide horretatik. Jarraitu behar dugu sustapen publikoa egiten eta zentzu horretan APO berriak, aukera berriak emango dizkigu lurzoruak kudeatzeko. Bai, bukatzera noa, baina ez gara soilik mugatu behar eraikuntzara eta hurrengo txandan sakonduko dut horretan. Mila esker. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Osoko bilkura honetan komentatu genuen bezala, gure ustez, APOak proiektatzen duena etxebizitza sozialari dagokionez, alokairuari dagokionez, epe luzerako salmentari dagokionez, zuzkidura apartamentuei dagokionez, farsa bat zela. Hori izan genuen. Farsa bat zela esan nuen eta adibide argiak eman dituen horren inguruan eta farsa bat zela erakusteko farsa bat izan zen plan zaharrean, indarreko planean onartutakoa eta hau ere farsa bat da. VPO asko proposatzen ziren, babes ofizialeko etxebizitza asko proposatzen ziren APO zaharrean eta ez da ezer bete. Eta adibide argia eman nuen, badago adibide argia gure udalerrian, Gruyer efektuat dago, etxebizitza libreak egiten dira egikaritzapen unitateetan eta utzik geratzen dira etxebizitza sozialak egon beharko lirateken luzaiak eta esen ezer bete etxebizitza planari dagokionez. Hori alderdi sozialistak eta EAJak onartu zuten eta abonboi platillo iragarri zuten, baina ez dute bete hori guztia zegoen etxebizitza planean, baina ez da ezer egin horren inguruan. Itzematen dena, APO honetan, farsa bat da, ez da egingo, ez du inork egingo, nork eraikiko du etxebizitza sozialak Getxon. Kontsultatu nuen
aholkularitza batzordean, kontseiluan, eta idazketa taldeko kideek esaten zuten enpresa pribatuak egingo zuela. Nork egingo ditu etxebizitza horiek? Inork ez. Eta udalak ez du egingo, enpresa pribatuak ez du egingo, eta udalak egiten ez badu, ez duelako sortzen instituturik edo planik ez duelako, ez du inork egingo, besterik gabe. Alderdi sozialistatik esan den bezala, 4 urtetan 91 etxebizitza Iturribarrin, eta akordio hori sinatu zen 2017an. 4 urteko legegintzaldia eta soilik 91. 2017an sinatu ziren eta beste batzuk iragarri dira, eta bai, iragarki batzuk ekarri nituen, iragarki asko egiten dira egunkarietan eta brasko iragartzen dira, baina ez dira inoiz egiten eta plan berria farsa bat da. Eta ez da egingo. Getxoko herritarrek jakin behar dute nola kudeatuko diren etxebizitzak. Jakin behar dute nola kudeatuko den planean esaten den guztia. Milaka etxebizitza sozial egingo direla esaten da, baina soilik egingo dira libreak eta jakin behar dute plana onartu aurretik. Guk alegazio bat aurkeztuko diogu plan horri, institutu bat sor dadin. Ezin dugu itxaron, plan horretan jaso behar da, baliabide batzuk esleituko direla eta erabiliko direla obra batzuetarako. Herritar guztiek jakin dezaten nola egingo diren obra horiek. Bien bitartean hauze farsa bat da, eta askotan esan dugu osoko bilkura honetan, eta kasu honetan abstenitu egingo gara, mila esker. Eskerrik asko, Gonzalo jauna. Egunon berriro. Etxebizitzarako sarbidearen arazoa herritarrentzat eta gazteentzat bereziki ez da arazo berria. Lehen azaldu duten bezala, eta beste guztiak esan duten bezala, arazo hori ez da esklusiboak Getxon. Egia da hemen bereziki garrantzitsua dela prezioak oso garestiak direlako, salmentan eta alokairuan, denok dakigun bezala. Hala, mozioaren gai zehatzetara jota, badaukagu etxebizitza arlo bat, eskuduna dena, erabat, eta administrazio esparru eraginkorra dena. Horretarako beste administrazio batzuetako saiekin elkarlanean lan egiten du. Bestelako etxebizitza tipologia batzuk sustatzeko. Etxebizitza eskatzaileen premiak hobeto asetzeko. Batzuek alokairu etxebizitza eskatzen dute eta horretarako sustatzen dira etxebizitza publikoak alokairuan edo alokairu berezian. Eta zuzkidura ostatuak ere bermatzen dira. Getxoren tamaina berezia da, eta horregatik eraginkorrak izan behar dugu baliabide publikoetan, eta baliagarri dauden bestelako baliabide batzuk erabili behar ditugu. Administrazio desberdinek badakitelako zer egin behar den etxebizitzaren eremuan. Eta adibide bezala, tamaianen adibide bezala, badago udalerri bat Gipuzkoan, Ordizia, bere etxebizitza udal institutua sortu zuena, eta une honetan, bilatzen ari da hori nola desegin daitekeen. Izan ere, ematen du desastre bat dela eta jasan ezina dela hori mantentzea. Eta berriro ere esango dut udalerriaren tamaina antzekoa dela. Izan daiteke tresna erabilgarria, baina tamainaren arabera beti ere. Eta bai, uler dezaket, naiz eta ados ez nagoen, desira izan dezakezuela udal bulegoa sortzeko, baina harrigarria da alokairurako etxebizitzak erostea proposatzea. Printzipioz, ondo dagoela ematen du, baina erakusten du ez duzuela ondo ezagutzen egile zinen merkatuak Getxon. Gustatuko litzaidake argitzea administrazioarentzat balio soziala duena dela etxebizitza. Premia subjektiboa asetzen duelako garapen pertsonalerako, eta zuek proposatzen duzue alokairua eta lurzoru pribatua alokatzea. Kostuan dituko litzateke horrela lurzorua erosi ostean, eta horrek ez du onura sozialik sortzen. Besterik gabe, udal baliabideak bidatuko lirateke eta ondarean dituko litzateke, baina horrela ez genuke erantzun egokirik emango arazo horren aurrean. Arazoa da etxebizitzarik ez dagoela eta etxebizitzaren prezioa garestia dela. Labur bilduz. Getxoko salmentaren prezioagatik, 3 eraikiko ditugu udal lurzoruetan, edo Bizesak 18 eraikiko zituen eta 6 araubide berezian. Labur bilduz, nik uste dut islat ekonomikoa dela etxebizitzak erostea. Baliabide publikoak erabili behar baitugu horretarako. Hori zalantzagarria da jatorrian eta sedean, baldin eta hori bada esku hartzea alokairuaren prezioetan, mila esker. Eskerrik asko. Javier Rubio Andrea. Bai, saiatuko naiz guzti erantzuten, azkar batean. Niri erantzun guztiak entzun da eta etortzen zaidana burura da, edo argi geratzen zaidana da, etxebizitza arazoaz dela benetan gobernu udal honen lehentasuna. Un plan de vivienda debería pilotar... Etxebizitza plan oinarritu beharko litzateke apoan eta ez alderantziz.
etxebizitza plana. Oraindik ere esaten duzu eraikuntza bidean dagoela, baina daramatzagu urte askoan, esanez arazo larri bat daukagula herri honetan. Eta oraindik ez dut ulertzen nola etxebizitza plan integral bat ez daukan udalerri honek. Uste dut que en muchas ocasiones Askotan, zinegotzi arduradunak ezin dena defendatzen du. Arlo bat eskuduna dela, benetan, arloa eskuduna dela. Kontuan hartu behar dugu emantzipaziorako laguntzak asko atzeratu direla eta urtero ateratzen direla. Beraz, egitatek erakusten digute arloa ez dela esaten den bezain eskuduna. Baina, eta adibidea eman duzu, ordiziaren adibidea, baina honek ez dauka zer ikusirik ordiziarekin, oso desberdinak direlako gure udalerriak. Bigarren neurri hori ez dela benetan egingarria, baina orain dela hilabete eskas atera duzue udalak daukan lursail bat, etxebizitza pribatuak edo etxebizitza libreak eraikitzeko. Beraz, hor ere kontraesan nabarmenak ikusten ditugu. Lehen ere aipatu dut, ez dugu ukatuko etxebizitza honek, plan honek etxebizitza babestuak eraikitza jasotzen duenik, baina ez diozue referentzia egiten eskokapenari ez zeren baldintzapean eraikiko diren etxebizitza babestu horiek. Guk uste dugu zarantzari gabe itzukeria politikoan jarraitzen duzuela, diruzalekeria da lehentasuna eta ez benetan etxebizitza arazo bati erantzutea, arazoa eragin duten neurriekin jarraitzea, arazoa betikotzea da, errepikatu dugu 10.000 aldiz, bestelako formula batzuk behar ditugu, bestelako formula jasangarriagoak, eraginkorragoak eta berritzaileak, eta egiturazko arazoni erantzun bat emango diotenak. Askotariko neurriak etxebizitza plan bat bide horri bat da, arlo askotan eragin behar duena, baita apoan ere, eta ez alderantziz, eta hori da gertatzen ari dana. Baina apoan aurre ikusten diren etxebizitzen eraikuntza, etxebizitza plan bihurtzea, akatz larria dela uste dugu. Etxebizitza plana eraginkorra izatea nahi baldin badugu, etxebizitzak eraikitzea baino proposamen askoz konplexuagoa behar du herri honek, behar dute batez ere herri honetako gazteek. Sarri esan dugu eta errepikatzen jarraituko dugu, eraikuntza hutzean oinarritutako planean ez da inoiz izango etxebizitza plan bat, hori berau beste modu batera deitzen dugu, plan espekulatibo bat da, baina ez da etxebizitza plan bat, hori ez da inoiz izango etxebizitza plan bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amiba Andrea. Bai, eskerrik asko. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, etxebizitzaren arazoa argi dago, baina ematen du soilik erantzun daitekeela gobernu taldeak dioen bezala. Eta hori kezkagarria da, erabat gainera. Espero dugu etxebizitza plan hori egitea eta noizbait argitaratzea eta kontuan hartzea taldeen proposamenak. Gaur aurkeztu direnak eta herritarrak entzutea. Izan ere, plana berandu dator eta apoarekin onartu beharko litzateke. Arazoari merezi duen garrantzia emateko, naiz eta ez den hori egin, mi esker. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mi esker, Alkate Andrea. Decíamos en la anterior intervención... Aurrekoan esan bezala, 260 etxebizitza baino gehiago egingo dira eta horiek badaude aurre ikusita Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean eta esan bezala ez da nahikoa etxebizitza plana. Etxebizitza plana kudeatu behar ditu beste alderdi asko, ez da mugatu behar soilik eraikuntzara. Hori hala da. Horrekin ados gaude, baina aldi berean ekintzak gehiago landu behar dira, gizarteratzeko ekintzak bezala. Gizarteratu behar dira kolektiborik zaurgarrienak etxebizitzaren eremuan. Horretarako prestazio ekonomikoak eman behar zaizkie etxebizitza normalizaturako sarbidea bermatzeko eta bere mantentzea bermatzeko. Hala, tresna batzuk eraginkorrak dira. AES eta AMNP laguntzak ematen dira eta ia horien erdia ematen da gastu horiek ordaintzeko eta urteko inbertsioa 1.000.000 eurokoa da gutxi gora bera. Apustua egiten jarraitu behar dugu emantzipaziorako laguntzak emateko, diru laguntza horiek emateko gure gaztei egin den bezala. Eta berrikusi behar dugu nola hobe daitezkeen laguntza horiek bere eragin handiagoa izan dadin. Eta gainera lan egin behar da mugiarazteko utzik dauden etxebizitzak eta getxon kontu hori oso garrantzitsua da, batez ere ezagutzen ditugun kopurua kontuan hartuta. Urratsak ematen ari dira eta datuak biltzen ari dira datuen kontsumoari dagokionez.
edo etxebizitzen kontsumoari dagokionez, baina gure ustez harago joan behar dugu. Horretarako pizgarri positiboak ezarri behar ditugu Eusko Jaurlaritzak egiten duen bezala eta politika fiskal ausartak egin behar ditugu penalizatzeko hutsik dauden etxebizitzak mantentzea. Esan bezala, mozioan aurkeztutako neurriak badaude jasotak gure hauteskunde programan eta gure ustez tresna horiek erabilgarriak dira, nahiz eta nabarmendu nahi dugun Eusko Jaurlaritzaren ekintza etxebizitzen arloan nabarmena dela. Eta jarraitu behar dugu lankidetzan aritzen horiekin. Sortzen ari dira politika asko, eragina sortzeko eta etxe bizitzarako sarbidea bermatzeko, eta esan bezala, interesgarria eta garrantzitsua da elkarlanean jarraitzea. Horrez gain, gobernu akordioan ezarritakoa mantentze aldera eta etxe bizitza plan bat onartuko denez, gure boska momentuz abstentzioa izango da. Eskerrik asko. ¿Ves? González jauna. Bueno, este ayuntamiento ya tiene un plan de vivienda, el que se está ejecutando. Udalone ja badauka etxebizitza plan bat azken bi legegintzaldietan egikaritu izan duguna eta helburua da alokairuzko etxebizitza sustatzea modalitate guztietan. Baliabide publiko zen pribatuak baliatuz eta kudeaketa publiko ardatz hartuta. Egia da alokairuaren merkatuan jardu nahi dugula modu eraginkorrean eta apoaren berrikuspena da horretarako lehenengo tresna. Apo berri honetan lurzorua gorde da etxebizitza publikoa egiteko. Eta ehuneko handi batean alokairurako izango da. Ehuneko hori handiagoa izango da etxebizitza plana berrikusten dugunean apoa bera kontutan hartuta. Nereak esan bezala, planaren inguruko dokumentazioan ez da ikusten non lan daiteken hori. Sektore bakoitzerako definizio zehekatu agertzen da. Lurzoru guztiekin, planoak, lurzatiak, bakoitza zertarako den. Bueno, berdin dio, nik ulertu dudana. Bueno, berriro diot, jasota gera dadin. Definizio zehekatua egin da hiru sektore nagusietan eta hoietan adierazten da zer nolako etxebizitza egingo den. Etxebizitza babestuaren eta alokairuzko etxebizitza publikoaren alde egonez gero, apoaren berrikuspenean aldeko botoa emango zenuketen. Hain zuzen ere mengeratzeko aukera ematen diogu belaunaldi gaztiei, apo berriari esker. Eta kontutan izan behar dugu orain indarrean dugun plana 80ko hamarkadako irizpiden arabera idatzita dagoela. Bertan ingurumen baldintzak beste batzu ziren, onarpen maila beste bat, eta oso errotuta zeuden ingurumen baldintza jaso dira bertan. Gogorarazi nahi dut 2019 urtean, abenduan hain zuzen ere, EH Bilduk mozio bat aurkeztu zuela etxebizitza mailaren inguruan. Gobernu taldeak zeharkako aurkeztu zion eta horietako puntu bat epearen ingurukoa zen. Etxebizitza plana idazteko epeari buruzkoa. Zeharkako puntua irakurtzen ari da, mozio horretarako eta irakurrizko testua denez, ezin dugu kalitatezko interpretazioa bermatu. Inicial del plan general. 3 años después nos mantenemos en ese plazo. Guk epe hori mantendu egin dugu. Hasierako onespen horren bitartez, lurzoruaren ehuneko handi bat etxebizitza babestura bideratzen da, etxebizitza plan batean jasotzeko geroago. Eskerrik asko, bozketara pasatuko gara beraz, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, EAJ PNV, abstentzioak, Partido Popularra eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta honekin, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioetara pasatuko gara, udaltaldeak aurkeztutako mozioak, 3. laukia ezartzea genero identifikazioan. Ami Banderea. Bai, eskerrik asko elkatea.
Genero ez bitarrarekin identifikatzen diren pertsonek eta beraz sexu genero sistematik kanpo daudenek herrialde eta administrazio gehienetan ez dute gizonezkoa, emakumezkoa edo gizona emakumea kategorikoa ez den aukeraren bat markatzeko aukerarik eta hortaz, bi aukera horietako bat ez deitzen zaie. Sistema edo eredu horrek kategoria horiekin identifikatzen ez diren pertsonak baztertzen ditu, esate baterako trans edo intersex pertsonak. Nazio Batuetan sexu orientazio edo genero identitatearen arrazoiengatiko indarkeriatik eta diskriminaziotik besteko arloan adituak diren pertsonek gomendatu dute identitate ez bitarrak onartu eta aitortzea. Hau da, gizon edo emakume ez diren genero identitateak aintzatestea eta hortaz genero identitatea aitortzeko lege prozesuetan genero markatzaien hainbat aukera eskaintzea. Esan dutenez, estatuek gehiago egin behar dute genero identitatea modu legalean aitortzeko. Bat etorriz diskriminaziorik ez jasateko eskubidarekin, legearen babes berbera jasotzeko eskubidearen pribatutasun naiz identitate eskubidekin eta adierazpen askatasunarekin. Administrazio publikoetan LGTBIQ+ kolektiboaren aldarrikapena aintzat hartzeko beharra eta erantzukizuna ditugu. Bai eta pertsona guzti horien berdintasuna aitorpena eta diskriminazio eza bermatzeko politikak sustatzekoa ere. Horrez gain, azken urteotan hainbat herrialdek eta erakundek 3. laukitxoa deritzona txertatu dute dokumentazio ofizialean. Zeinetan genero identitatea adierazi behar baita. Esate baterako UPVHU 2017 urtetik egiten du hori. Elkarrekin Getxo taldeko kideok uste dugu markatzaile berri hori txertatzeak ahalbidetuko duela sistema bitarrarekin identifikatzen ez diren pertsonek beren identitatea adieraztea 3. laukitxo horretan. Oraingoz, bi aukera baino ez baitaude dokumento ofizial gehienetan. 3. laukitxo hori txertatuz LGTBIQ+ kolektiboa ikusarazten lagunduko dugu, bai eta gizon emakume kategoria bitarrez araindi dauden beste identitate batzuk normalizatzen ere. Gauzak horrela, Nazio Batuen gomendiei jarraiki sustatuko da gure gizartearen aniztasuna onartzea, sustatzea eta babesta, izan ere identitate eredua geroz eta ugariagoa dira. Horregatik guztiagatik Elkarrekin Podemos udaltaldeak gauza proposatu nahi dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Getxoko udalbatzak dauden esparru juridikoak aintzat hartuta genero identifikazio egin behar den udal dokumentazio ofizial guztian 3. laukitxoa txertatuko du, beste aukera batzuk edo ez bitarra epigrafarekin. Hala, gizonezkoa emakumezkoa, gizona emakume aukerekin identifikatzen ez diren pertsona guztiak ikusarazteko eta aintzatestetzeko. El derecho de visibilizarse y sentirse reconocidas. Zerkako emendakin bat dago. Irakurriko duzu, mesedez. Bai, mi esker. Enmienda transaccional de los grupos EAJ-PNV y PSE Euskadiko Eskerra. EAJ-PNV eta PSE Euskadiko Eskerra udal taldeek aurkeztutako zeharkako emendakina 194. puntuari. Getxoko udalak bere ahalmenen baitan aldituen neurri guztiak hartuko ditu, sexu orientazioaren inguruko aniztasuna eta identitate sexuala aintzatesteko bidean. Horrela, kasilla honen ezarpena landuko dugu genero identitateare lantzeko. Agradecemos la presentación de esta enmienda y la aceptamos. Eskerrik asko emendakina aurkezteagatik onartzen dugu. Sí. Diputatuen Kongresuko bilkurak abenduan onatzi du gai hau lantzen duen legea. Hilabete batzuk lehenago, pasaden ekainean Eusko Legebiltzarrean lege proposamen bat, onetsi zen, Elkarrekin Podemos EAJ eta PSEek sustatuta, pertsona transexualak gaixotzat ez hartzeko, eta haien nortasun sexuala esan da bakarrik aitortzeko. Helburua despatologizatzea da transexualitate hori. Eta horrela, txosten medikurik eskatu behar ez izatea transexualitatea aitortzeko eta genero ez bitarra ikusarazteko. Diskriminazio eza ere bultzatzen da, generoaren arabera behintzat, beste gauza batzuen artean. Hala, identitate sexualaren autodeterminazio askea babesten da lege proposamen honetan.
Legebiltzarreko alderdi guztiek aldeko boto eman zuten alderdi popularrak izan ezik, gainera, adituen arabera, horrela legal eta sozialki gorputz sexual eta reproduktiboa ez da nortasunari lotuko eta ez dira estigmatizatuko. Aurreko guztiagatik, gure udaltaldetik proposamen hau aurkeztu dugu, aitorpen eta berme hoiek zabaltzeko eta udalaren dokumentu guztietan ere kontutan hartzeko. Uste dugu LGTBIQ+ kolektiboarekiko konpromisoagatik guztion babesa jaso behar duela identitate eta aniztasun sexualaren defentsan. Zentzu horretatik, eskerrak eman nahi dizkiogu udal gobernuari emendakinagatik. Guk aurrekari batzuk aipatu ditugu mozioan, baina jardun bidegoki gehiago daude. Ala, Genero Avanza izeneko elkartea osatzen duten erakundeka hainbat herrialdetan aurrera pauso asko eman dituzte. EHUk tartean 2017 urtetik aurrera dokumentu ofizialetan aplikatzen du irizpide hau. Horrela bidea egiten hasi zen beste erakunde eta organismo batzuek ere zentzu berean lan egiteko eta horrela berdintasun baldintzak betetzeko genero arloan ere. Betire aniztasuna respetatuz. Udal honek hori egin aldu eta egin behar du. EHUtik esan zuten hirugarren kasilla hori jartzeak onarpena erakusten duelako, aniztasunarekiko onarpena eta babesa. Kontutan hartuta, gaur gizartean gero eta eredu gehiago ditugula, anitzagoak. Horixe da gure helburua. Proposamena ez da gatza, simplea da. Maskulino-femenino binomioa aspaldi gainditu genuen eta benetan diogu, konpromiso serioa baldin baduzu erakunde honetatik, sexu identitate generiko guztiak ikusarazi behar dira eta hau dokumentuetara eraman behar da. Horregatik diogu honetzi beharra dela datozen dokumentuak egiteko. Guretzat ezinbestekoa da gai hau lantzen jarraitzea. Aniztasun sexuala ikusarazteko. Genero identitateak pertsonaren beraren genero islatzen du eta hori gogorra da pertsona generoa aldatu ezin duenean. Baina zer aldatu behar da benetan gizartearen jarrera. Eta ez dira pertsona hauek estigmatizatu behar, horrek indarkeria eta diskriminazioa dakartzalako. Egia da bide luzea daukagula aurretik, pedagogia egin behar dela, baina kasilla hau inprimakietan txertatzea, pertsonak emakume edo gizon sentitzen ez direnerako edo genero ezbitarra zutenerako aurrera pausoa da zentzu horretan. Badakigu legeriaren aldaketak egon direla eta kasilla honen neurri ez dela nahikoa gizarte aldatzen ez bada, baina pausu txiki honek lagunduko digu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Mi esker, alkate Andrea. Bueno, el proyecto de la ley para la igualdad real y efectiva de las personas trans y para la... Aipatu duzun lege proiektu honen kasuan, artikuluetan esaten da derrigorra dela herri administrazioak berdiren neurri guztiak hartzea aniztasunaren mesedetan. Orientazio sexualaz ari garenean, genero adierazpenaz eta identitatez ari gareneaz, ezaugarri sexualez, eta bestelako arloez ari garenean. Hoiek betez gero ikusaraziko dugu gauza hau eta gainera pertsone gehiago parte hartuko dute esparru guztietan, batez ere LGTBI kolektibaren parte diren pertsonek. Guk badakigu aurrera egin behar dugula aitortze lan honetan, aniztasun aitortze lan honetan, eta zentzu horretan uste dugu beste aukera batzuk txertatzea, kasilla txertatzea inklusiboagoa dela. Eta lagungarria da sexoa eta generoa adierazteko orduan. Gehituz elkartetik esan diguten bezala, beste kolektibo batzuk ere esan digute, badaude neurri hobeak transpertsonentzat edo variazio intersexuala dutenentzat, estigma bizi dutelako. Egia da, kontutan hartu beharra dagoela baita ere, pertsona transexual gehienen kasuan eta intersex pertsona gehien kasuan, gizon edo emakume gizal hartzen dute haien burua, eta horregatik uste dugu, kasilla honetan beste aukera batzuk eskaini izatea, genero edo identitate ezbitarra duten pertsona guztientzako izan behar dela, eta ez bakarrik trans edo intersex pertsonentzat. Mozioan pertsona mota hoie baino ez dira aipatzen, trans eta intersex. Horregaitik guk emendakin bat aurkeztu dugu eta eskertzen dugu benetan onartu izana, kontu hoiek lantzen direlako eta kontutan hartu behar direlako. Lehenik eta behin egin dezakeguna egingo dugula gure eskumenen baitan. Egin dezakegunaren baitan.
Guk datu batzu jaso behar ditugu, erroldarako esate baterako, eta hori araututa dago bestelako araudi handiagoetan, eta guk horretan ez dugu eskumenik. Kasilla hau txertatzeko esate baterako. Bestalde, inklusioagoa litzateke beste aukera batzuk esatea kasilla horretan, eta ez esatea genero ezbitarra edo definitu gabea. Eta hirugarrenik edo nor identifika daiteke beste aukera batzuetarako kasilla horrekin, bizitzaren edozein momentutan, ez du zertan trans edo intersex pertsona bat izan behar. Alderdi sozialistaren partetik beti saiatuko gara aniztasun aldeko neurriak hartzen, administrazio gisa pedagogia handia egin behar dugu zentzu horretan, egunen batean askotariko gorputzak benetan onartzeko, espero dugu baita ere, hirugarren kasilla hau gehituta, estigmatizazio handiagorik ez egotea inorentzat, izan ere arrisku hori badaukagu, eta horrek erakusten digu baita ere, prestakuntza eskaini beharko dugula zentzu horretan. Esan bezala ze eskerrak eman nahi dizkiogu berriro ere talde proposatzaileari, gure egindako azalpen, emandako azalpenagatik eta gure emendakin onartzagatik eta zalantzari gabe zentzu honetan lanean jarraituko dugu. Bai, Gijarrubia Andrea. Bai, aurrera pausutzat hartzen dugu elkarrekin getzotik dakarkizuen proposamena, genero eta sexuanistazuna ikustarazteko, asmoz baita bal gobernuak egikaritzeko hartutako konpromisoa ere. Ezin dugu ukatu eszenatoki ideal batean, markatzeko laukitzoi guztiak ezabatuko genituela. Baina kontuan izanik ere gurean orain ez dagoela berdintasun errealik, eta bertan jasotzen diren datu ugari baliagarriak direla gizarte moduan berdintasuna lantzen jarraitzeko, ezin dugu aurreikusi oraindik ere aipatu eszenatoki ideal hori. Ez bitarren aukera hori sistema bitar baten oinarritzen da, eta aukera horren barruan ez dugu topatzen kasu bakarra ez da monolitikoa dena. Laukikasila horren barruan hainbat egoera, errealitate izan daitekeela ulertu behar dugu. Horregatik gure buruz interesgarriagoa litzateke, egokiagoa litzateke beste administrazio batzuetan erabiltzen den formula bera erabiltza, azkenan erabiliko dena besteak izendapena. Horrelakoak zalantzari gabe, horrelako urrats txikiak eta azkenean ez dutenak eskatzen lan handia, ezinbestekoak dira kolektibo guztien, pertsona guztien eskubideak errespetatzeko eta gizarte bezala, jendarte bezala, generorik gabeko jendartea eraikitzen jarraitzeko, diskriminaziorik gabeko jendartea eraikitzeko. Eta bide horretan beti izango gaituzue bide lagun. Eskerrik asko. Bai, Lortza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Zera entzun dut, ez dela mozio komplikatua, ez dela proposamen konplexua, nik uste dut simplezia maksimoa dela, eta ez dit harritzen zeharkako bat egon izanak, izan ere, gai transexualen inguruko legea honesteko kontu honetan batera egon bazarete, orain ere nola zarete batera egongo. Podemosetik, genero eta identitate arloaz ari dira, baina uste dut ez dakizuela oso ondo nora soaten edo nondi datorren hau guztia, beste lege batzuekin bezalaze. Baina aitortu behar dut baduzuela meritoa. Disparate honekin lortu duzue nire alderdi edo pentsamentu politikotik urrun dauden alderdi asko zuengana hurbiltzea. Ni pentsatzen nuen serioak zirela planteamenduei dagokienez. Baina gero zuekin batera trans legea babestute PSOE, Bildu, PNV, oie guztiek. Azken finean arrakasta handia lortu du eta zoriondu nahi zaituztet horregatik. Baina zergatik tematzen zarete etiketetan? Zergatik behartzen duzue pertsona oro dena da aitortzen edo nola sentitzen den esaten. Femenino edo maskulino ez den hori ere identifikatzeko eskatzen duzue beste aukera batzuen baitan. Zuek esaten duzuelako. Konsiente alzarete urteak igaro ala LGT baino ez ziren zifrak luzatzen joan direla eta oin LGTBIAQ+ dela? Ez daki letrarik utzi dudan. Galdetu diezue maskulino edo femenino moduan identifikatzen ez direnei ados badaude
kajoi desastre horretan sartzarekin, beste batzuk izeneko kajoi horretan sartzarekin. Baina, bueno, jada horretan hasten bagaren norberak nahi duen kasilla reklama dezala, logikoa litzateken bezala. Baina logikoa eta normala zer litzateke garai hauetan. Aniztasunarekiko errespetua sustatzea eta horretarako genero identitatearen inguruko kasillarik ez egotea. Nik uste dut ulertu dudala zerbait bilduren diskurtsoan eta harrituta nago kasu horretan bat gatozelako. Bakoitza senti daitela nahi duen moduan eta administrazio honi etzaile inporta behar pertsona bakoitza bere gorputzarekin nola sentitzen den. Zertarako nahi duzu guztia enkasillatu? Kendu kasilla hori inprimaki guztietatik, udal dokumentuetan behintzat. Izan ere zuei esker eta gainerako taldei esker, gutako bakoitza identifika gaitezke prozesuan zehar nahi dugun bezala eta nahi dugunean. Eta eskaera bakarra edo rekisito bakarra gure gorputza borondatea izango da. Begira ze gertatu den ziesi legearekin baita ere. Beraz, ez dugu kasillarik bete beharko genero horren beste relatibizatu denean. Duela gutxi esan du Alderdi Sozialistaren ordezkariak eskudo sozial bat egon behar dela emakumentzat, baina bueno, zuen guztion artean hori ere deserestu duzue. Orain, berdin dionok eskatu behar duen laguntza bat, mutila zein neska izan, eskatzeko baldintzak betetzen baditu. Erregistroan berdin dio zer dioen, gizona edo emakumea, baina emakumea dela badio erregistroan, ba emakumea izango da. Eta gero igual ez diozu diru laguntzarik ematen ez dara malako emakume itxura. Baina horrelako aurreiritziak badaude. Amaitzeko, Alderdi Popularra kontrako botoa emango du, desberdina den hori ez delako errespetatzen. Ez dio mesederik egiten gizarte justuago baten eraikuntza bideari. Diskriminatzen duzue, desberdina den horrek seinalatu beharko duelako. Hemen mundu guztia biluztu behar da eta gustatzen zaiona eta gustatzen ez zaiona esan behar du. Bakoitza da den modukoa dauka eskubidea nahi duena egiteko eta genero ez da kontutan hartu behar. Hori bai, zera eskatzen dizuet guzti-guztioi. Kontsultatu kolektibo feministekin ados dauden edo ez. Zalantza nagoelako. Zuek sarri diozue emakumearen eskubideak bermatu nahi duzuela, baina emakumearen eskubideak hil dituzue. Eta emakume eta gizon ez diren hoiei ere ez zarete favore handia egiten ari. Obligatzen ari zaiete pertsona hoiek zer diren esatera eta ez dago inongo behar izanik. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Eskerrik asko, alkate. Pues iba a ser muy breve mi intervención, pero... Ba bueno, azkar hitz egin nahi duen, baina entzun dudanaren ostean ezin naiz horren azkarra izan, ezin dut horren laburre hitz egin. Lehenik eta behin esan behar dut, zeharkako emendakin honen ostean, guk aurkeztugun honen ostean, eta bide batez eskerrik asko elkarrekin getxo hori onartu izanagatik, esan beharra dugu zeharkako horren bitartez egokiago geratzen zela mozioa, inklusiboago. Hobeto iruditzen zaigu kasilla hortan beste aukera batzuk esatea eta alase adostu dugu kolektiboekin. Argi dagoen bezala, kasilla hori dokumentazio horretan txertatu beharko dugu, baina gure almenen baitan badagoelako udalaz gaindiko araudi bat, eta aurreko ordenantzan gertatu zaigun bezalase, ez garelez eskudunak ezin izango dugu dokumentu batzuetan txertatu. Hori agerikoa da, baina argi utzi nahi dudana da EAJ PNV-tik beti jarraituko dugula benetako berdintasunen aldeko politikak egiten eta sustatzen. Pertsonak ez diskriminatzeko sexuaren edo generoaren arabera, orientazio sexualaren arabera edo identitate sexualaren arabera. Horrez gain lan egingo dugu errealitate desberdinak ikusarazteko. LGTBIQ+ kolektiboak eskatzen digun guztietan. Era berean, zera aipatu behar dut. Alderdi Popularraren bozeramaileak ideia batzuk bota ditu errespetu faltarekin, ni behintzat horrela ulertu dut, errespetu falta izan da. Eta irakurri berri dudan akronimo horrek erreferentzia egiten die pertsona batzuei, hor txertatutako pertsona batzuei, eta akronimo modura erabiltzen dute laburragoa delako horrela erabiltzea.
baina letraz letra ere badakigu zer esan nahi duen. a las personas Lesbianak, geiak, transexualak, bisexualak, intersexualak eta plus direnak. Plusak berez, a cualquier otro colectivo que por expresión kolektibo guztiak bande hartzen ditu, kolektibo gehiago hori egiten die referentzia. Generoagatik edo beste baldintza batuegatik akronimoietan sartu nahi duten kolektibo guztiei egiten die referentzia. Zuk seriotasuna eskatu duzu eta nik gauza bera eskatzen dizut, batez ere respetu eskatzen dizut. Horrez gain, entrar porque usted ha entrado irreal en usted porque otros zuk, eta bueno, zuri egiten dizute referentzia beste bozeramaile batzuek ere gauzak esaten dituztelako, baina zuk errespetuz ez duzu jokatu behintzat gainerako alderdi politikoekiko. Serioak ez garela esan duzu. Serioa ez dena zuk esandakoa da. Eta errespetu falta izugarria iruditu zait. Pertsona hoiekiko errespetu falta. Berriro diot, EAJ PNV-tik beti jarraituko dugu encaminadas a apoyar benetako estas personas que se berdintasuna lortzeko politikak sustatzen eta kolektibo horren mesedetan lan egiten. Bukatzeko, entiendo asimismo que todas estas medidas ulertzen dut esta medida que hemos hablado de esa tercera casilla neurri hauek guztiak eta hirugarren kasilla honen kontua planteatu behar direla deben de desarrollarse eta garatu behar direla gero, baina gure eskumenen baitan, guk udal gisa dugun eskumenaren baitan. Era berean, gure berdintasun planean txertatu behar dugu, hori bai da gure ibilbide horria legegintzaldi honetan. dekoa izango da. Eskerrik asko. Amio Andrea. Eskerrik asko alkatea. Pues me voy a unir a las palabras de la... Ba, ni ere bat nator esan denarekin, izugarrizko modu despotarekin hitz egin duzue LGTBI kolektiboaren inguruan. La casilla de sexo... Esan duzue, sexuaren edo generoaren kasilla kendu behar dela, baina badakizu horrek zer esan nahi duen, funtzean azken finean beste ideia bat duzuelako. Que esto es unirse a la reivindicación contra el sistema... Aldarrikapen bati erantzutea da, mugimendu feministaren aldarrikapena da. Eta bueno, alderdi popularrak proposamen honera batu nahi badu, ongietorri izan dadila. Baina, guk izugarrizko errespetuz tratatzen dugu hau, zuek ez. Horregatik proposatu dugu hirugarren kasilla hau txertatzea. Beste gauza asko ere proposatu behar ditugu, egingo dugu, baina hau pausoa da. Gaur egungoarekin identifikatu nahi ez duten pertsonak ere barne hartu nahi ditugu. Bakoitzak egin dezala nahi duena esan duzu, ezta? Ba, ala sebera diogu hemen, kasillekin egin dezala bakoitzak nahi duena. Eta gero bakoitza sentidadila nahi duen moduan, obligatzen ari garela, definitzera, hori izan duzue, eta guztiz kontrakoa. Translegeak zer dio? Aitortu egingo dela pertsonek eskatzen duten hori. Ez badakizue, ez duzu lega irakurri, edo legetik kanpo jarri behar zineten eta aurka egin besterik gabe. Feminismoaren arloan emandako aurrera pausoak eta kalteberak diren kolektiba babesteko bidean egindako bidean, alderdi popularrak ez du ekarpen handirik egin eta gaur gainera ikusitakoak ikusita argi utzi duzu ez duzuela ezer babestuko edo ekarpenik egingo. Kasko, Díaz Andrea. Bueno, sí, yo responderle también porque no me puedo quedar así. Bueno, nik ere ezin isilik geratu eta erantzun behar diot alderdi popularrari errealitatetiko zurrun dagoen zerbait esan dutelako. Eta gainera bakarrik geratuko direlako osoko bilkura honetan. Generoa eraikuntza kulturala da, oprimitzen gaituena, estereotipa sortzen dituena. Eta zuek esan duzue feminismoak hori suntzitzen duela. EH Bilduk esan duen bezala asko geratzen zaigu, datuak generoaren arabera ez batzeko, datuak horrela bereiztu behar ditugulako oraindik ere, berdintasun politikak egin ahal izateko gero. Alderdi popularrari gonbita luzatzen diot bere txandan azaltzeko, zergatik deserestu ditugun emakumen eskubideak, kasilla honen ideiarekin behintzat, eta zera esan nahi diot, feminismoak askotarikoak dira. Nabardura daude feminismoen baitan, desberdina dira bai, baina gero ikuspegi globalarekin dihar dugu guztiok, generoa indargabetzea. Zera esan nahi diot aurrekoaz gain, LGTBI kolektiboaren baitan, esan bezala 6 sigla ditugu akronimo horretan, baina orientazioaren ingurukoa dira, sigla batzuk eta beste batzuk jarrerari buruzkoak. Ez dakit baldin badakizue, baina biztanleriaren 1% intersexualare bada, genotipo desberdina dute. Horrek zer esan nahi du, haien kromosomak eta ugaltze organoak ez datozela bat. Hori kontu biologikoa da, ez da kulturala.
También decirle que... Esan behar dizut, baita, errespetuz jardun beharra dagoela gainerako taldek esan bezalase. Herrialde honetan eta beste batzuetan, oraindik ere, pertsona intersexualekiko jarrera abusiboarekin jarraitzen dugu, osasunaren mundu erakundeak salatu bezalase, besteak beste, eta aurrekoaz gain esan behar dizut, zorionez ados gaudela talde guztiok. LGTBIQ+ kolektiboaren eskubidak lantzen jarraituko dugu, zuek esandakoa gorabera. Eskerrik asko, Ijarrubi Andrea. Bai, bueno, dena esan da dago, baina gustatuko litzaidake beste, egia zen kezkatzen nau Alderdi Popularreko bozeramailearen diskurtzoak asko kezkatzen nau. Me preocupa por un lado la falta de... Kezkatuta nago prestakuntzarik ez duelako Alderdi Popularreko kideak. Azkenean arazoa hori da. Arazoaren oinarria da ez duela prestakuntzarik. Horregatik gonbidatu nahiko nuke kidea ikastaroren bat egitera. Genero prestakuntzan, identitate sexualean, zerbait gehiago jakin desan interesgarria da. Nik aukera izan dut baten bat egiteko, doan ere bai badaude batzuk eskuragarri. Adibidez, emakumeak alduntzeko etxeak badu eskaintzaren bat gizonentzat horrelako prestakuntza jasotzeko. EH1 unirren badaude ikastaroak. Azkenean, arazoaren erroa hori da, prestakuntzarik ez duela horren inguruan. Eta oso arriskutsua da prestakuntzarik gabe gai hauen inguruan hitz egitea. Mezu oso nahasgarriak bidaltzen dira eta alderantzikatuak. Gizartea egitura binarioa da eta hori aldatu behar dugu, bideak behar ditugu, trantsizioa egiteko edo aldaketa bat egiteko eta egitura aldatzeko. Zalantzarik gabe eta horietako bat da Elkarrekin Podemosek aurkeztutako neurria. Argi dago gure agertoki ideala oraindik ere urrun dagoela eta oraindik ere lan handia dagoela egiteke prestakuntzan ere bai. Gizartea, generorik gabeko gizartea izan dadin. Zeinean pertsona guztiok eskubide berberak ditugun eta ez dugun inolako diskriminazioa pairatzen gure generoagatik, gure sexu jarrengatik edo gure gorputzengatik. Esan bezala oso garrantzitsua da ordezkari politikok oinarrizko ezagutzak izatea horrelako gaiei buruz eta niretzat oso kezkagarria da horrelako hitzaldiak entzun behar izatea eta Alderdi Popularreko bozeramaileak esandakoa niretzat oso kezkagarria da, mila esker. Eskerrik asko. Elorza jauna. Primero de todo. Lehenik eta behin. Javier Elorza naiz. 1983an, 84an jaio nintzen, 83an LGTB kolektibo desberdinen elkartean egon nintzen eta ikastaro batzuk egin nituen. Lehenbiziko ikastaroak nik eman nituen Bilbon. Peligrosidad sozial izeneko legea existitzen zenean eta zuek ez didazue azalduko zer den LGTBIQ+. Badakidalako idazten hasi zenetik. Ziurazki zuek baino gehiago dakit horren inguruan eta prestakuntza horretatik esan behar dizuet enkasillatzea eta behartzea esatera norbera zer den ez dela egokia. Diskriminazioa da eta diskriminatzea da hori egitea. Identifikatzen delako desberdina dena eta oso ondo ulertzen dut zuek esatea ez dudala errespeturik eta errespetua faltatzen dudala. Errespetua faltatzen dut koloreak atera dizkizue dalako eta Diaz Andereari esango nioke kontultatzeko Carmen Calvorekin eta kolektibo askorekin. Pertsona asko ez daude ados legearekin, berriro ere esango dut eta labur hitz egingo dut. Gaur egun gutako edo nor badoa erregistroa eta beste genero batekin erregistratu nahi badugu egin dezakegu eta hortik aurrera genero berria balia dezakegu eta hori bai bada errespeturik ez edukitzea. Errespeturik ez edukitzea da esatea ez dudala errespeturik ez dudalako ezagutzen LGTBIQ+ arazoa. Nik oso ondo ezagutzen dut aur bat nintzenetik eta horrekin dana esan dut. Zuek ez didazue lekziorik esango eta ez didazue esango zer den LGTBIQ+ edo zer nolako eskubideak dituzten eta oso ondo ezagutzen ditut eta 15 urte ditudanetik borrokatu dut horren alde. Mila esker. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara beraz, mozioaren aldeko bozkak.
EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Kontrakoak, Partido Popularra. Eta honekin batera, azken mozioara pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa Getxoko barruti edo auzoka partaidetza kontseiluak sortzea. Amiga Andrea. Bueno, todas y todos sabemos que en Getxo cada barrio tiene su propia identidad. Denok dakigu Getxon auzo bakoitzak bere identitatea daukala eta hortaz bere ingurua bar arazo eta behar zehatzak dituela, zeinak dagokien ikuspuntutik jorratu behar baitira. Esate baterako ez da gauza bera irisgarritasunari edo mugikortasunari buruzko arazo bat aretan eta Andramarin jorratzea eta horrelakoak jorratzen direnean aleketa modurik egokienean egin behar da, tokian tokiko herritarren iritzia kontuan hartuta. Horrez gain gure taldeak askotan aipatu ditu auzo bihotzak deritzenak, apon ere, eta adierazi dugu horiek aintzatetsi behar direla auzo bakoitzari dagozkion ezaugarri zehatzekin suspertu daitezen auzoak. Izan ere, neurri berberek ez dute eragin berbera auzo batean eta bestean, hori dela eta mozio honetan hain zuzen ere batzordeak eratzea proposatu nahi dugu. Udalak auzo bakoitzeko kolektibo eta herritarrekin aldian hurbileko bilerak egin ditzan. Hala, herritarren parte hartze jarraitua sustatuko da. Baita gardentasuna bermatu ere kontuak emateko ekitalien bidez. Hori ez da inolako berrikuntzarik, zenbait udalerritan, hala nola Bilbon, urteak daramatzate hori egiten. Horre guztiari gehitu behar zaio hainbat euskal udalerritako alkatek bilera irekiak egiten dituztela dagozkien udalerrietan, auzoka bereiziz, hango eskariei erantzuna ahal izateko. Aintzat hartuta Getxo ez dela mota horretako ekimenekin bat egiten duten udalerrietako bat, uste dugu gune bakoitzean modu iraunkor eta eraginkorrean aldian arreta emateko eta zuzeneko entzute aktiboa egiteko espazio bat sortu behar dela. Horregatik guztiagatik, Elkarrekin Podemos udal taldeak hauze proposatu nahi dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak batzordea jarriko ditu abian barrutika edo auzoka. Gune bakoitzeko beharri izan bereziei erantzuteko eta besteak beste, alkatetzak aldian kontuak emateko ekitaldiak egingo dira. Bi, Getxoko udalak batzorde horien funtzionamendua ordenantza baten bidez arautuko du eta hura egiteko parte hartze izaerako prozesu bat jarriko du martxan aurretik, herritarren eta auzoen iritzia entzuteko, aldez aurreko jarrera hon erakusteko baita udalderdi politikoekin lantalde bat eratu ere. Jarraituko dut defentsarekin. Denok dakigun bezala, herritarren parte hartzea beharrezkoa da demokrazia eraikitzeko eta politika publikoen kalitatea hobetzeko. Gainera, herritarren aldarrikapen bat da. Getxoko herritarrek informazio osoa eta egokia behar dute eta horretarako ahots gehiago esan nahi dute gai municipaletan eta hori helarazi dute apoaren erakustaldietan eta sare sozialen bidez besteak beste. Funtsezkoa da baliabideak inbertitzea parte hartze mailak hobetzeko, hurbilketa bultzatzeko herritarren eta udalaren artean. Etengabeko harremana sortuz hauteskundetatik harago. Beharrezkoa da proposatutako neurriak ezartzea, helburu hori betetzeko eta gardentasun mailak sustatzeko alkatetzaren kudeaketari dagokionez, kontuak emateko ekitaliak eginez aldizka. Zentzu horretan proposatzen ditugu zenbait neurri parte hartzea indartzeko eta horietako batzuk jada garatu egin dira arrakastaz beste udalerri batzuetan, adibidez Bilbon. Hori guztia egin behar da araudi egokiarekin. Araudi horrek erraztu behar du eta ezin du oztopatu parte hartzerako sarbidea eta herritarren parte hartzea erraztu behar da gai guztietan bere udalarekiko harremana indartuz. Horregatik uste dugu beharrezkoa dela ordenantza bat arautzeko eta beharrezko aldaketak egiteko romean. Orain bere betekizunak jinkana bat direlako oztopo bat dena azken finean herritarrek parte hartzeko. Entzute aktiboa etengabea izan behar da. Eta gainera, espazio parte hartzaile hauetan sustatuko litzateke hurbiltasuna eta aukera zuzenean erantzuteko plantea daitezkeen arazoei. Horri gehitu behar zaizkio une zail batzuk. Ziurgabetasun une batean gaude eta egiturazko parte hartze horrekin aukera izango genuke improvisatzeko beharra murrizteko. Batzuetan horrelako neurriak improvisatu behar direlako herritarren premiei erantzuteko. Horregatik guztiagatik espero dugu alde bozkatzea. Mila esker. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate Andrea. Elkarrekin Podemosek mozio bat ekartzen digu.
Mozio honetan proposatzen da parte hartzeko kontseiluak sortzea auzoka edo barrutika Getxon eta adibide gisa jartzen du Bilboko parte hartze eredua. Izan ere barrutiko kontseiluak daude Bilbon eta horregatik ematen du adibide hori. Horren inguruan Bilboko biztanleria 350.000 biztanlekoa da eta barruti batzuetan Getxo osoan dagoen biztanleria berbera daukate, barruti bakar batzuetan. Hala, barrutietako kontseiluak planteamendu egokia izan daitezke horrelako udalerrietarako, Bilbo bezalako hiriburuetarako eta bar, baina uste dugu ez dela sistemari kooperatiboena Getxo bezalako udalerri batentzat. Gure tamaina kontuan hartuta, noski. Hala, mozioak berak esaten du, alkate batzuek bilera irekiak egiten dituztela herritarrekin bere udalerrietan auzoka edo barrutika eta bereizten dituztela horrela auzoak eta barrutiak eta horrela aukera daukatela bertan eskatzen dena hobeto aztertzeko. Getxon zer daukagu? Getxo sistema bat daukagu eta horrek parte hartzea ahalbidetzen du auzoka Getxo txukun deitzen da proiektua eta aurten hori egikaritzen ari da Negurin. Gainera, gure udalerrian parte hartzeko foro hauek antolatuta daude modu desberdinean, modu sektorialean hain zuzen ere. Materia desberdina jorratzen dira, adibidez, ingurumena, enpresak, berdintasuna, gazteria, elkarrizketa sozialerako mahaia 3. sektorearekin, Getxo lagunkoia, thinking fadura prozesua, kirol eremuan, eta uste dugu horrelako prozesu parte hartzaile sektorialak Getxo txukunekin bidez nahikoa direla. Getxo txukunek auzo ikuspegia dauka, gero aurrekontu parte hartzaileak ditugu, eta badaude beste prozesu batzuk ad hoc sortzen direnak proiektu zehatzetarako edo egiturazko proiektuak egiteko. Horiek ere, badira udalerri edo auzo proiektuak eta gaur aipatu den adibidea da Areetako geltoki plaza. Hori guztiak tresna egokiak dira administrazioari helarazteko zein den herritarren iritzia eta asmoa. Horretarako ikuspegi desberdinak uztartu ahal ditugu. Besteak beste auzo ikuspegia eta horregatik hain zuzen ere ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Guk uste dugu Getxok zentrismoarako joera nabaria duela. Eta batzutan gobernu taldean dagoen alderditik onartuta eta etortuta baita ere. Algorta eta Areetan kokatzen dira zerbitzu guztiak. Eta horrek eragina badauka gainontzeko auzo batzuetan, baina Getxo ere bada Neguri Langilege, Zubileta, Aldapa, Oikosa, Andramari, guztiek Getxoko parte dira. Eta guztiek ez dauzkate Algorta eta Areeta dauzkaten zerbitzu berdinak. Eta horren eraginez, hainbat gauza desagertu dira auzo horietan. Esate baterako, hainbat dena desagertu dira auzo horietan. Eta horrek eragiten du auzo horietatik atera egin behar dela denda batzuetara joateko. Elkarrekin Podemosek planteatzen duen prozesua gure ustez interesgarria da. Interesgarria da, batez bet, dezentralizazio horretan lehenengo urratza izan daitekelako, edo urratz garrantzitu bat izan daitekelako, eta auzo baten etorkizunaren edo gaurkotasunaren inguruan hausnarketarako tresna izan daitekelako. Eta zalantzarik gabe, honek ez dauka zelikusirik Getxo txukun batekin. Getxo txukun parte hartzea den edo ez den eztabaidagarria izan daiteken. Baina auzo distritu bat bezalako parte hartze tresna bat dan ez dago eztabaidarik. Getxo txukun ez dago, ez da hemen planteatzen dana. Are gutxiago aipatu diren beste batzuk. Baina, Getxo txukuneko adierazgarria iruditu zaigu. Esan bezala, auzo eta distrituetako parte hartze kontseiluak dezentralizazio prozesu planifikatu baten lehen urratza baldira asko hobeto gure ustez. Eta auzo guztietan egon daitezkelako auzo komunitarioak duela gutxi baita ere hauteskunde aurrekontu prozesuetan okerrez banago Alderdi Popularrak planteatu zuen horrelako zerbait Zubieta aldean eta horrelako kontuak egon daitezke, horrelako kontuak bizitza eman diezaiekete auzoei eta horrelako kontuek dezentralizaziorako lagungarriak izan diteke. Zentzu horretan, gure ustez, oinarrizkoa litzateke Getxo bezalako udalerri batean hain luz eta hain desberdin dauzkan auzoien artean auzo eta distrituetako parte hartze kontseiluak izatea eta beraz guk babestuko dugu proposamen hau.
Eskerrik asko. Bai, Zorrilla Lekerika jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Eta egun on guztioi. Mozio hau ekarri dute eztabaidatzera eta Alderdi Popularrak antzeko mozioa aurkeztu zuen 2008ko abenduan. Mozio hori gehiengoz onartu zen, baina berriro ere EAJak ez du jaramonik egin eta ez da egikaritu azkenean. Hala, tokiko araubideen legeak esartzen du derrigorrezkoa dela herribusa abian jartzea Getxo bezalako udalerrietan. Eta gobernu talde desberdinek ez dute hori bete, baina lege berberak bere 128. artikuluan arautzen du udalek sortu beharko dituztela barrutiak lurralde banaketa propio gisa. Horretarako administrazio organoak izango dituzte, sustatzeko eta bultzatzeko herritarren parte hartzea udal kontuen kudeaketan eta horien hobekuntzan gobernu unitateak gorabera eta kudeaketak gorabera. Aldi berean, osoko bilkurari dagokio, barrutia sortzea eta horiek arautzea. Egia da, legeak aipatzen dituela biztanleria handiko udalerriak. Beraz, Getxok ez dauka bete beharra hori betetzeko, baina guk uste dugu hori ondo legokeela eta egingarria dela eta planteatu beharko litzatekeela eta hori esarri. Barrutien kontseiluaren helburua da herritarren parte hartzea sustatzea. Gainera, herritarren iritziak erakutsi behar dituzte bere lurralde eremuan eta udal zerbitzuak ematea da bere beste helburuetako bat herritarrak hurbilduz. Beste udalerri batzuetan ikusten dugu barruti kontseiluetan daudela auzokideen elkarteak, laguntza elkarteak, gizarte soziala, kultura elkarteak, kirol elkarteak, saltzaileen elkarteak eta bar. Horrez gain, alderdi politikoen ordezkariak egoten dira horietan. Uste dugu Getxoko barruti bakoitzak bereizgarriak dituela. Eta garrantzitsua da barruti bakoitzak eztabaidako eta elkarrizketarako organo bat edukitzea herritarrek parte hartzeko. Hor sartzen dira elkarte guztiak noski. Eta bertan egon beharko lirateke alderdi politikoak noski, mozioaren alde bozkatuko dugu esandako guztiagatik. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, zure esan da. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Egun on guztioi. Getxok 77.000 biztanle inguru dauzka. Aspalditik, partaidetza eta gobernu irekia dira udal batzaren ildo estrategikoak eta 11 ekimen daude martxan politika hauen esparruan. Baina honen artean ez dugu beharrezko ikusten Elkarrekin Podemosek eskatzen dituen auzo kontseiluen proposamena. Ez gure biztanle kopuruak, ez da gure egitura fisikoak, ez dute justifikatzen egitura berri hauek sortzea. Ni el número de habitantes Getxoko biztanleen kopuruak eta bere egitura geografikoak ez dute justifikatzen orain horrelako kontseilurik sortzea eta bestelako administrazio egiturarik sortzea mozioan eskatzen den bezala. Parte hartzea eta gobernu irekia hildo estrategikoak dira guretzat. Gobernu taldearen hildo estrategikoak dira eta horrela jarraituko dute. Hala, badaukagu gune bat, arlo bat, politika hori koordinatzen dituena, eta gainera, herritarrek parte hartzeko ekimen desberdinak abian jarri ditugu, adibidez, Zinkin Fadura, aurrekontu parte hartzaileak, Getxo Txukun, emakumeen etxea, Aretako geltoki plazaren birmoldaketa eta bar luze bat. Gainera, ekarpenak egiten zaizki ordenantzei eta arautegiei horra begira. Dakizuen bezala, Getxoko alkate Andereak urtean zehar etengabeko harremana dauka herritarrekin. Hori banaka egiten du edo elkarte desberdinen bidez, baina harremana esan bezala etengabekoa da. Sektore ekonomikoekin dauka harremana, kulturalekin, soziokulturalekin, kirol sektorekin eta bar. Esan bezala harremana etengabea da eta ona da. Bai bulegoetan, bai auzo desberdinetan eta espazio desberdinetan. Horrez gain, dakizuen bezala, badaude parte hartzeko foro desberdinak herritarrentzat Getxon. Eta horien artean nabarmendu behar dira parte hartzeko bideak. Hori jasota daude Romean, Euskararen aholkularitza batzordea, berdintasun kontseilua, ingurumen batzordea, 2030 agenda edo eskola agenda, hondakinen foroa, enpresen kontsulta foroa eta bar luze bat. Ez dugu uste hortaz beharrezkoa deni kontseilu horiek sortzea udalerri honetan auzo desberdinek ez dute beharrik gehiago indartzeko bere izaera.
Baina agian beharrezkoa izango litzateke udalerriaren identitatea indartzea. Zerbitzuak ematen ditugulako eta bermatzen dugulako gure herritarren bizi kalitatea. Ezezko bozka emango diogu Elkarrekin Podemosek aurkeztu duen mozio hori. Eskerrik asko. Romero Andrea. Eskerrik asko EH Bilduri eta Alderdi Popularrari alde bozkatzeagatik. Eskerrik asko benetan. Egia esan, 2008an baietz esatea eta martxan ez egotea, ez da harrigarria, baina gobernu taldearen erabakia izango zen eta orain ematen du ez diotela jaramonik egin horri. Esaten dut ez dela operatiboa tamainagatik, baina zue kapoaren bileretan edo erakustaldi publikoan egin duzue hori, auzoka egin duzue. Eta zergatik ez duzue ikusten, bilera horietan eman diren azalpenak egokitu dira gune desberdinetara. Noski, gune bakoitzak bere ezaugarriak eta premiak dituelako eta desberdinak direlako. Eta uste dugu irizpide hori jarraitu behar dela aplikatzen proposamen honi dagokionez. Hain zuzen ere, aipatu digute getxotxukun urtean behin egiten dena guneren batean eta oraindik ez daukagu oso argi nola aukeratzen diren gune horiek. Beraz, itzultzen denerako prozesu parte hartzailea gune batera, ez dakigu ja zenbat denbora pasa den, ezta? Eta bai, gure ustez zentrismora jotzen ari da, EH Bilduk esan bezala, gure helburua da deszentralizatzea eta askotan esan dugu hori. Eta gure proposamenaren helburua hori zen deszentralizatzea, aitortzea auzoak eta gainera erdigunean jartzea. Izan ere, uste dugu herritarrak erakartzeko auzo desberdinetara hurrengo urteetarako etxez gain beharrezkoa izango litzatekeela interes desberdina sustatzea auzoengan eta hori etengabe egin beharko genukeela. Eta bai, noski ez da derrigorrezkoa legearen arabera, baina derrigorrezkoa den hori gora behera, gauza batzuk egokiak izan litezke eta hor aurki gintezke. BTBarrek ez gaituzte beti behartzen egoki gaitezke ondo datorkigun horretara. Eta gobernu taldetik esaten digute aurrekoaz gain gobernu irekia eta gardentasuna ardatzak direla bai badakigu. Ondo dakigu, baina beti dago hobetzeko aukera, ezta? Eta beharrezkoa ez denean haientzat zer egiten dute, estankatuta geratzen dira. Eta gobernu irekia ez da heltzen gune guztietara. Zuek planteatzen duzuena prozesu parte hartzaile bezala, espazio bezala, non jendeak aukera duen parte hartzeko, foroak dira, kolektiboak daude horietan eta hori positiboa da, baina herritar guztiek ez dute aukerari kolektibo horietan parte hartzeko. Hortaz, jende asko geratzen da atzean eta bidean, eta hori erakutsi eginda apoaren inguruko hitzaldietan eta beste gauza askotan. Eta gainera, esan nahiko nuke, gobernu taldearekin hitz egin genuen bezala, esan zigutela, hau esela ordaindu beharko eta ez litzatekeela langile gehiagorik behar. Izan ere, askok badakite horrelako lana nola egin behar den. Beraz, ara errazagoa da, gure ustez besterik gabe, arautu beharko genuke eta funtzionamendu arautu beharko genuke, besterik gabe, mi esker. Asko, beste norbaitek? Bai. Bai, González jauna, Sí, Rodríguez jauna. Resulta evidente que Begibistakoa da parte hartzearen kontzeptua gobernu taldearena eta gurea desberdina dela. Zenbait adibide eman dira eta getxotxukun aipatu da, jendeak proposamenak egiten ditu eta ez dakigu zein irizpiderekin aukeratzen diren batzuk eta beste batzuk. Eta kitxo, hor bukatzen da herritarren parte hartzea. Aurrekontu parte hartzaileei dagokienez, titularra aldatzen da, dana sartzen dut, ondo datorkit, arauak aldatzen ditut eta horrela funtzionatzen du parte hartzeak manipulazioarekin. Eta horrela, eta barluze bat. Badaude foroak, baina zertarako erabiltzen dira. Zoritxarrez, askotan erabiltzen dira aitzakia bezala ezer ez egiteko. Eta esateko itxaron beharko dugula foroak zerbait esan arte. Baina esaten duenean, ukatzen da. Ez dago lege bete beharrik. Baina Alderdi Popularra nekatu da. Osoko bilkura honetan askotan esan dute bete beharra dela herribusa jartzea auzoetarako, baina hori ere ez da egiten. Beraz, begibistakoa da herritarren parte hartzea desberdin ulertzen dugula. Guretzat, herritarren parte hartzea zerbait desberdina da. Herritarrek aukera daukate pentsatzeko, iritzia emateko eta erabakitzeko. Ez dute pentsatzen eta iritzia ematen eta guk erabakitzen dugu. Ez, alderantziz. Eta hori nabarmena da, alde nabarmena da.
Elkarrekin Podemosek proposatzen duena, Alderdi Popularrak proposatu zuen eta guk ere proposatu dugu eta horregatik ideia ona da, guretzat ona da, positiboa da, eta oso desberdina da Andre Mariko getxo eta Romoko getxo. Getxo oso desberdina da areetan, oikosan, neguri langileen edo zubiletan. Getxo desberdina da, ez hori jendeagatik eta ohiturengatik, baizik eta ingurunak desberdinak direlako eta zerbitzu desberdinak dituztelako eskuragarri eta beste arrazoi batzuengatik. Eta auzoko kontseiluek erraztuko lituzkete parte hartzeko aukerak eta erraztuko lukete parte hartzeko prozesu horietan pentsatzea nola hobe daitezkeen auzo horiek. Naiz eta getxostarrak sentitzen diren. Baina getxostar sentitzeko erabakiak hartzeko aukera izan beharko lukete eta hori ez zaizue gustatzen, mila esker. Bai, ez. Galduroz Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea. Nire lehenengo hitzaldian esan dut, badaudela ekimen desberdinak eta proiektuak, bideak eta parte hartze foroak. Ez dugu beharrezkoa ikusten bitarteko egiturarik sortzea. Getxoko auzoak ez daude urrun eta guztie daukate arreta, horregatik ez da beharrezkoa horrelako bitarteko espazioak sortzea. Ezin da alderatu Bilbo bezalako hiri batekin. 300.000 biztanle baino gehiago daude eta auzo desberdinak daude, horregatik beharrezkoa izan daiteke horrelako kontseiluak sortzea. Hala, gure antzeko tamaina duten udalerriek ez dute horrelako eredurik ezarri. Eta ez da hori gertatzen Elkarrekin Podemos gobernuan dagoen horietan ere ez. Tresnak eta praktikak ditugu parte hartzea bermatzeko herritarren artean eta berriro ere esango dut. Hori da gure gobernuaren ildo estrategikoetako bat eta hori bermatuko dugu eta indartuko dugu etorkizunean ere bai. Baina esan bezala ez dago aurreikusita Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoa bezalako ekimenik. Mila esker. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko gara, mozioaren alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta honekin batera, mozioen atalari amaiera ematen diogu, ez dakit galdezka eraren bat dagoen, ez? Beraz, herritarrak ditugu, ez dakit parte hartu nahi duzuten herritarrak, zerbait konkretuki galderaren bat edo, 10 minutuko etenaldi bat egingo dugu, baina etenaldia egin aurretik nahiko nuke jakin zenbatek parte hartuko duzuen, talde baten ordezkari zatozen edo banaka. Bakarka gatoz, gezatozte barkatu, gai beraren inguruan bakarka. Vale. Bueno, egingo dugu 10 minutuko etenaldia eta gero egongo gara.
Bueno, hasiko gara. A ber. Zenbat pertsonak parte hartuko duzue? Bi pertsonak, vale. ¿Vas a participar? Parte hartuko duzu? Ez, vale. Bueno, bi pertsonak orduan. Bezagit, lehenengo etortzen bazara mikrofonoa daukuzu, 5 minutu dituzu, azalpenak emateko, eta gero 2 minutu replikarako. Egongo da piztuta? A ber? Ez. Orain bai. Bueno, egunon, ni Izaskun Garzia Zaldondo naz, partikular hitz egitera nator, erdera zingo dut, ze urdurin nagoenez, azkenean nahaztuko ditut hitzak, eta bueno, negarrik ez dute egingo, bueno. Tosuren partetik nator, asko hitz egin da, egun hauetan, beraz, etxe horretaz, edo baserri horretaz hobeto esan da, eta galdera, gaurko gorekin ez dute, no me va a valer con todo lo que voy a... Gaur esan behar dudan esateko astirik ez dut izango. Sentimentalismoa ari zarete. Nire baserrian edo Tosuko baserrian 1872az darama nire familiak bertan bizitzen. Urte asko dira. Nire familia guztia bertan hezi da. Eta plana ikusi ondoren, salbajada izugarria iruditzen zait. Galdera batzu ditut. Hoietako bat, ondare historikoa dela kontutan hartuta eta aldundiak aitortu duela kontuan hartuta, gure baserria ez da udalaren zerrendetan elementu babestu gisa agertzen. Beste asko, elementu asko badaude agertzen direnak, baina nirea, Tosu baserria, ez da agertzen. Eta ondasun ondare historikoa da hobeto esan da, aldundiak bermatuta. 300 urte ditu, gehiago. Zergatik, baztertu behar dugu guztiona den zerbait, familia osoarena dena, lehen zeudenena eta orain gaudenona, eta gero etorriko direnena. Izan ere, nire ostetik nire semalabak eta ilobak daude. Balioa dela esatea ez da gure kasuan aukera, ez da diruzko balioa, ezin dugu hori erosi munduko urre guztiarekin ere. Eta gure baserri hau publikoa den elementutzat erabili nahi da. Ez dago antolamendutik kanpo, eta zergatik, ez dago. Antolamendutik kanpo ez dago, baina zergatik. Azalpen bat nahi dut. Zergatik ageri da urdinez. Hau ez da azken 10 urteotako kontua, lehenagoti dator. Esan behar dizuet, baita ere, hemen eman den informazio guztia, bideo bide zuzenan jarraitu dalako, herritarrei planteatu zaiela, getxostarrei, mundu guztiari, hori guztia gezurra da. Romon, ikusi baldin banauzue galdera bat egin nuen. Niri, isunak, zergak, udalak bidaltzen dian guztia heltzen zait, baina plan hau ez zait iritzi. Getxo berri ez da ere. Ez dugu aukerarik izan ezertarako. 3 hilabetetan ez dit astirik ematen esan behar dudan lehenengo paragrafoa idazteko ere. Hau ez da jolas bat. Hau etxegabetze bat da. Alobonzo gainera. Ez dakit nola azaldu, gauza pila bat esan behar nituelako, eta ez dakit ondo esaten ari banaiz edo ez. Ez daukat hitzik. Barruan daramadan zerbait da, hor jaio naiz, hor bizi izan naiz, nire gurasoak aitaren partetik goierrikoa dira, ama berrikoa da. Ez dakit ezagutzen dituzuen ere muoiek, baina nik bai, historiak, milaka historia dakizkit jada ez dauden pertsonena.
Nire amamak beste hainbatek bezalaxe esnea banatzen zuen. Zaldiarekin eta gurdiarekin aretaraino etortzen zen esnea banatzera. Hori zen bere ogibidea, baratzeaz gain, abeltzaintzaz gain. Eta horrekin guztiarekin erosi zuten lursaila eta egin zuten tosu baserria. Hau ez da antojo bat. Ez dago tosu deskribatzeko hitzik. Bukatzeko, hau lagun batek idatzi dit, nik ez nekienako nola esan. Desjabetze batek ekarritako interes soziala errelebatu eta hobeto esan da garrantzi eman behar zaio eta justifikatu behar da ondo. Azken baliabideko neurri badugu hau. Kasu honetan ez dago justifikatuta. Ekidin daiteke. Eta horrek ez du kaltetuko eremuaren garapena. Horrekin esan nahi dut, Getzako bizilagunen artetik inok ere ez duela jaso deirik plan honen elaborazioan parte hartzeko. Edo galdetzeko zer iruditzen zaigu nola egin dezakegun. Ondo dagoen, gaizki dagoen, guri inork ez digut deitu. Plan hau aspalditik dator, ez da? Zergatik eman ziguten baimena baserri bat konpontzeko guri eta, nire bizilagunei. Gero gainera udala etortzeko eta erabilera publikoa emateko. Badakizu zer nolako mina egiten duen baserria botatzeaz gain kentzeak, desjabetzeak, hortxe ikusteak, zutik, zure oroitzapen guztiak, horti pasa diren pertsona guztiak ikustea. Horrek hil egiten nau. Hori ezin da inolaz ere baimendu. Ez nire kasuan, ez nire bizilagunen kasua. Tosu baserria sari naiz orokorrean. Baina getxostarra naizen aldetik ari naiz hitz egiten. 50 urte ditut, hemen jaio naiz, hemen bizi naiz eta zergak ordaintzen ditut beste guztiek bezalase. Berriro diot, hortxe bizi den 5. belaunaldia naiz. Nire semalabak 6. Bilobak eror daude. Zer utziko diet? Hori da daukadan gauza bakarra, nire nortasuna islatzen duena. Nire nortasuna zein nire familiarena. Zer utziko diet, ez duzu ulertzen. Ez dakit nola esan. Nire bizilagunek eta orar nire familiak borrokatuko dugu azken momentura arte. Egin beharreko guztia egingo dugu, exageratua irudituko zaizue, eta tuntunutxara izela esango diazue, baina horrela sentitzen naiz eta hori ze diot niretzat leinua delako. Utzi didaten leinua. Ez 50 urtetan utzi didatena, lehena gutxi zidatena baino. Nahi duzu euskaraz erantzungo dizut igual. Berri zait, baina igual batzuk ez dakite euskaraz eta ez daukate ipinita. Itzultzaileak dituzte, Bai, baina bueno. Bueno, nik ikusten dut zure afekzioa, sentitzen dut. Egia da momentu gogorrak dirala, apo bat ez da inoiz erresa, baina, getxok apo bat beharrezkoa dauka, eguneratua behar dugun apo bat. Eta egia da, apo horretan, norberaren interesak eta beharrak sartzea batzutan zaila dela. Hala eta guztiz ere, nik ez dakite eduki duzun denbora apoaren lantaldearekin edo ekipoarekin biltzeko. Bai, eduki dut denbora. Zure kezkak azaltzeko eta ikusteko, balin badagoen aterabide bat edo ez dagoen, ez dakit. Eta ez dakiten baduzun aukera, alegazioak ere orain aurkezteko. Nik espero dutena da alegazioak orain aurkeztea, eta behin alegazioak aurkeztuta, ez daukat inolako zalantzarik alegazioiek ondo aztertuko dirala eta banan erantzungo dirala. Egia da, egoera zaila dela eta saiatuko gerala ahalik eta modu egokienean aurrera ateratzen. Baina getxok eguneratu behar du eta apo bat behar du. Gaur egungo, ez bakarrik gaur egungo beharrei erantzuna emateko, baizik eta etorkizunean datozen pertsonei erantzuna emateko.
eta, bide horretan ari gera. Orduan, espero dut, zure alegazioak jasotak izatea, eta alegazio horiek erantzutea balen. Eta nahi balin baduzu nirekin bilera bat izan, nik eskaintzen dizut egunen batean, gabonak ostean, nirekin biltzeko, eta zure kasua lasaitasunez beste modu batera nahi balin baduzu agertzeko. Gauza bat bakarrik esango nahi nuke, alegazioak ez dute zertarako balio, hori badakit, denbora ez da oso eskasa da, gainera, lehengo plan bat zegoen, aintzinakoa, etxe bizitzak gehienek ez zuten botako, zergaitik ez da errespetatu hori. Azken batean, guk gara eraiki duguna, getxo guk eraiki dugu. Nik gure arbasoak eraiki dute eta guk ere parte hartu dugu, bere eraikuntzan. Egia da, ni ez nahi sartuko aspektu teknikoetan, ze ez da nire ezagutza momentu honetan, eta datu konkretuak izan gabe esku artean, nahiago dizut aspektu teknikorik ez erantzun, baina, nahi balin baduzu egingo dugu bilera bat, izango dugu bilera bat, eta bertan, zalantza horiek argituko dizkizut. Eta erantzuna albaduzu esan, nire, tosu, baserria, diputazioaren babesa baldin badauka, eta gainera artikulu bat daukat, non esaten duen guk mantendu behar dugula gure baserria. Artikulu bat daukat eta paper bat daukat nola diputazioak eman zigun, hori guk mantentzen gu, ez beste inork gehiago. Bai. Begiratuko dugu eta egingo dugu bilera hori eta bilera horretan erantzungo dizut guztia. Baina nahiko nuke hori, mesedez, ez dakit zer lortu nahi duzuen, zer lortu nahi duten, edo zer egin nahi duzuen, baina getxostar guztiak orain badakite, orain bai dakite zer gertatzen ari den, eta aurrera jarraituko dugu. Eta beste gauza bat, joan behar banaiz justiziara edo edonora joango naiz. Hori argi euki ez dudalako pitin bat berez utziko tosu baserria ukitzea, inork. Inork. Eskerrik asko. Egunon, soy Javier Iturregui y en primer lugar voy a leer una... Lehenik eta behin Kike Pradaren ohar bat irakurriko dut joan egin behar izan delako. Javier Iturregui. Javier Iturregui naiz. Voy a leer una nota que me ha dejado, unas notas que me ha dejado Kike Prada. Kike Pradaren ohar batzuk irakurriko ditut, Gobelako kaltetuen izenean hitz eginez. Jarraitzeko, epe bat daukagu, 5 minutu, gero 2, beti usten dizuet zertxo bait gehiago, osoko bilkura osoan hemen egon zaretelako, beraz gehiago txautziko dizuet, baina aurrera. Gobelako kaltetuen izenean ezin izan dukik ekitzegin eta eskatu dit honako hau adieraztea. Kezkatuta daude eta harrituta. Mejor dicho, no tratando. Ez delako haien arazoa inor hartatzen ari. Segurtasun arazorik handiena da hau, hainbat eta hainbat pertsona kaltetuta daude arazo honengatik, Eusko Jaurlaritzaren azterlanen arabera. Bizilagun hauek kezka adierazi nahi diote udal gobernuari, alderdi politikoi eta hedabidei. Hori bezain simplea. Eta orain zera komentatu nahi dut. Abenduaren 13an, bizilagun batekin batera, herritai arreta emateko bulegora joan ginen torreinera algortara. Zeizen gure asmoa, aporako alegazioa aurkeztea. Bertan hartu gintuenak, zergatiagatik galdetu zigun, esan genion alegazio bat aurkeztu nahi genuela apoaren arira, eta
Galdetu zigun hitzordu hartuta bageunden. Gure ustez etzen beharrezkoa. Beraz esan zigun kasu horretan ezin gintuela hartatu aldez aurreko hitzordu eskatzea ezinbestekoa zelako. Honako bidetatik, telefonoz, bide telematikotik edo makinatik. Ateko makinatik. Kalean geundela, udaleko telefono zenbakira deitu genuen eta azkenean, beranduagorako eman ziguten hitzordua. Zarra garenez libre gaudela uste dute. Goizeko 10:04 eman ziguten hitzordua. Telematikoki ikusi dut lurralde batzordearen bilera, 22an egindakoa eta harrituta nago. Gai hau landu zelako. Baina, are gehiago harritu ninduen, Álvaro González irigintzako zinegotziaren jarrerak. Berak esan du, APOa idatzi duen taldearekin batzeko eskatu behar dela hitzordua eta ez alegazioetarako, eta esan du akats hori gertatu dela herritarrok gaizki ulertu dugulako. Behar bada, telefonoz deitu genuen hitzordua eskatzeko konturatu gabe zuzenan egin zezakela norbaitek hori. Baina, guk dakigula, 3 bizilagun gehiagori pasa zaie hau. Arazoa ez da gaizki ulertu dugula, herritarrok gure partetik. Barkatu izaskunek esandakoa kunkitu nahu eta. Komunikazioko zinegotziak esandakoaren arira. Esan behar dizuet, barne komunikazioa dela porrot egin duena. Udalaren barne komunikazioa. Baina tira. Nahasmen hau ez da arrotza guretzat izan ere bileran bertan azalpen antzun genuen eta irigintzako zinegotziak zer esan zuen, toso aipatu zuen eta esan zuen jabeak ados jartzen ez badira ez dela hau egingo. Eta ituntzea zertan datza, jabe gehienak ados egotean. Hori irigintzako zinegotziak esan zuen. Zorionez, udalteknikaria bertan zen eta zuzendu zion. Bukatzeko. Pandemiaren aitzakiarekin, 2008ko udan, herritai arreta emateko bulegoa itxi zen, udal honetan bertan. Udaletxeko eraikinean. Normaltasunera buelta gara, baina oraindik bulegoak itxita daude. Badirudi, ez duzuela inongo interesik herritarrak hemen hartzeko. Molestatzen dugula edo. Behin etorri nintzen ona, eta ikusi nuen, hemen bake izugarria zegoela, ziloi politak, eta klub ingeles esklusiboa zirudian. Herritarri arreta emateko bulegoen itxuraren aldean. Aretan zein algortan. Norte Berrión. Bueno, eskerrik asko. A ver, varias cosas. Porque ha comentado Ea, hainbat gauza esan dira. No sé por dónde voy a empezar. Ez dakin nondik hasi ere. Lo que sí le puedo decir es Baina zera esango dizut. se sigue trabajando Lanean jarraitzen dugu, gogor gainera, modu eraginkor eta zorrotzean, APOaren prozesu guztian behintzat. Eta hasierako onespena eman ostean lanean jarraitzen dugu, herritarrak hartatzen jarraitzen dugu, banaka zein taldean, eta informazioa ematen jarraitzen dugu. Egia da batzuetan akatsak egon daitezkeela, baina akats hori ez da nahita egin. Akatsak guztiok egin ditzakegu. Baina, herritar guztiak hartatzen ari gara, datuak ere jaso dituzue. 200 bat bilera egin dira okerrez banago. Berriro esango dut. Egoera konplexua da, delikatua da, eta saiatzen ari gara erantzun bat ematen. Horretan ari gara lanean, ez naiz kontu zehatzetan sartuko, batzuk aipatu dituzulako. Batzuetan esaldiak aldatzen dira, egoerak aldatzen dira. Eta hori osoko bilkuran ere gertatzen dana. Nik uste dut hemen egokiena da, batzartzea, APOa idatzi duen taldearekin, haiek pertsonak informatzen ari dira. Aldez aurreko hitzorduaren kontu hori. Herritarrei arreta emateko bulegoetan,
todo lo que son las alegaciones. Alegazioetarako eta bileretarako ez dira eskatu behar. No da lugar, sino la instrucción es justamente la contraria. Guztiz kontrakoa baizik. Está dada, sigue estando dada. Instrukzioa emana dago, eta katzen bat egon bada, Yo creo que lo han solventado porque luego al final tuvo... suposatzen dut gero, konpondu dutela gero zuek itzordua izan zenutelako. La ciudadanía es importante, no, muy importante. Nik uste Me suelo reunir con todas las personas. Oso garrantzitsu dela herritarrekin egotea. Ni bilera bat eskatzen didaten guztiekin batzartzen naiz, astero. Y no se deniega una reunión a la ciudadanía. Eta ez diet herritarrei batzar bakar bat ere denegatzen. Nirekin batzartu ezin badira, zinegotziekin batzartzen dira. Horixe baino ezin dizut esan. Udaleko talde tekniko osoa, gobernu talde osoa, lanean ari da, seriotasun osoz, zorroztasunez, eta batzuetan ez gara zuzen ibiliko, baina saiatzen gara eta horretan gaude. Eskerrik asko. Eta honekin batera, amaitutzat emango diogu udal batzar honeri, urteari bebai, urte berri on guztioi, ondo pasa eta datorren urtera arte.